eta aholkulariak. Deitu eta zure eskubideetaz informatuko zaitugu. 900-840-148. Amaitu da Samameseko Aritz. Amaitu da. Samamesen golik ez. Atletik kuts, Elche kuts. Eskerrik asko Aritz, eskerrik asko Ondarru. Azken segunduak Getafen, Andoni. Bai, 40 segundu faltatzen zio, eta ni sinetxi ezinik nabil. Behin nire ez du ikusi jokaldean errepikapena, behin bakarrik esango niritza da, penalti da, hola... eta Mateo Lazoek protagonismoa. Ez du ikusi, baina ikustea jontzait, ez? Zer argutiatu dezake. Involuntaritatea, baina horrelakoak mila irazi dira. Ni berentzat renegatuta nago. Ez dakit nolatan baldintzatu dezaketenean beste epaileek futbola. Penalti izan da eta 15 segundu geratzen zaizkigu eta laburpen gisa esango dugu lehen 20-25 minutu ederrak, bikainak, Baskoniarenak, Osasunarenak barka, oso nagusi izan delako, apenas sortu du arriskua Getafek, baina gero pixkanaka gora etorri da eta erdirak eta Latasaren errebaten batean, oraintxe bukatu da partida, Mateu, Mesedez, hau esatea txartu dago, baina erretiratuko bazina, guztiak kontentako gongo gineatek, eskerrik asko zure lanagatekan. Bai, bukatu da, lehenengo zatia, eta horrela kontuak epa. Eskerrik asko, Larra, zeuri ere. Bai, beste bat arte. Hemen jarraituko dute, futbola ematen ari diren guri hiru lankideek, gu orain bagoaz, aipatu zetxe ondoren Mailota eta Kulotean Dorronzorentzat direla, hemendik aurrera, hauteskunde gaueko irratsaio berezia, hemen, Euskadi Irratian. Euskadi Irratian, hauteskunde gaua. Arratsaldeon eta ongi etorri Euskadi Irratiak eskainiko dizuen hauteskunde gaueko saio berezi honetara. Ezagunak dituzue, Maiaren bueltan eseri ditugun solaskideak Felix Arri eta Nerea Azurmendi Eneko Etxeberria eta Josune Arizondo. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Gau interesgarria zalantzari gabe, hain istua hotelegia? Nik uste iztu izango dela. Uste dut bi alderdin abertzaleak horri biliko direla, elkarrekin, eta ikusiko dugu. Salbu Bizkaian, nik uste lehioa iztu izango dela. Josune? Bueno, Bizkaiaren zerrikusitok guztietan dago, baina bai dago zerrikusirik ez da, badago bestakit, hor daude Galdakao, eta Durango, eta Gernika, eta oso leku bereziak izango direnak, eta interes polita piztuko digutena gaur, abstentzioarekin batera, abstentzioak ere, hor beste botu guztien gainetik ez dakit ez da egongo abstentzioaren portzentaia. Hor begiratuko du, foko nan joarriko duzuzuk Nerea? Hain zuzen ere, lehenik eta behin abstentzioan, ze badirudi boto emailea gorputz bezala dinamika autonomoa duen ente bat dela, ez da? Oso epikoa izan da kanpaina amaiera, eta ezinbestekoa da, eta ezin da boto bakar bat utzi geratu etxean. Baina badirudi, baieztatzen baldin baituzte azken orduko datuek, arratsaldekoak, badirudi desobedientzia puntu bat ere izan dutela boto emaileek, eta oso deigarri iruditzen zait. Felizuk? Lehia, orain arte entzun ditugun lehietan, ez da? Gipuzkoan zer pasako den, Gasteizen zer pasako den, Nafarroan, Iruñean zer pasako den, eta hiri foraletan, hau da, Gernikan eta Tolosan ere interesatzen zait bereziki, ea zer pasako den. Analizian jarraituko dugu berehala, baina utzi dazue, normalean gertatzen da hauteskunde gauak gainerako guztia irentsi egiten duela, baina gaur ez da horrela, izan ere ertzantza genero indarkeri gixarari da ikertzen Gasteizko hilketa. 32 urteko emakume bat hilda aurkitu dute gaur, apartotel baten itxuraz han bizi zen, aldamenean alaba txikia zuela aurkitu dute hilda, eta hori gutxi ez, eta ordun zegoen. Ustezko hiltzailearen bilari da ordunetan ertzantza zer dakigu Jane Perez. Itxura batean atzo gertatu zen hilketa, baina gaur arte ez da horren berri izan. Hildako emakumearen amak bizi zen aparta hotelean aurkitu duen arte. Aurdun zegoen 32 urteko emakumea hilotz eta gorpuaren alboan bere alaba txikia. Osasun egoera onean dago aurra, baina ospitalera eraman dute bada ezpada azterketa osoa egin diezaioten. Ustezko hiltzailea berriz emakumearen bikotekide ohia da. Urruntze agindua zuen indarrean gizonezkoak eta etzen Euskal Autonomia Erkidegoan bizi. Bere bila ari da polizia. Gorka Hurtaran Gasteizko alkateak gaitzespen mezua zabaldu nahi izan. Guztiz atzekabetuta gaude Gasteizen izandako hilketa matxista honengatik. Helarazi nahi diet nire elkartasun eta babes osoa biktimaren familiari eta lagunei, eta beste alde batetik nire kondena hilketa honengatik eta gaitzespen irmoa indarkeria mota guztien aurrean. Hain zuzen ere 12 egunean Euskal Autonomia Erkidegoan hilduten bigarren emakumea da gaurkoa.
Hortaz, azken orduko horren peskizan jarraituko dugu gau osean zehar, Lourdesen hilketa orain berria, eta bigarren hau, Gasteizen esan bezala, hauteskunde gauaren zurrunbiloan sartu aurretik, Ander Arzak, Euskadi Irratiko albistegi burua, Ander, arratsaldeon. Berehala eskainiko diegu entzulei Sigma eta Gizaker Prospektika etxeek EITB-rentzat egindako inkestak aurreikusten duena, Gaur klabe oso interesgarriak daude jokoan. Klabe interesgarriak daude jokoan, eta egun hauetan alderdi guztietako ordezkariak egon dira hemen Euskadi Irratian, eta elkarrizketak bukatuta pasilloetan gurekin hizketan bai EH Bilduk eta bai EAJak esaten zuten gau gazi gozoa izango zela gaurkoa, helburu batzuk lortzeko modula ikusten zuten bai batzuk eta bai bestek, baina ez helburu guztiak. Beraz, ez ustekoak egongo dira gaur gauean, gauza batzuk aldatu egingo dira, eta batez ere hor adi jarraituko dugu Gasteizen zer gertatzen den, oso emaitza estuak aurreikusi dituzte orain arteko inkesta guztiek, gaur goizean egin ditu Gizakerrek azkeneko galdeketak, beraz, 7 minutu barru ezagutuko dugu zer gertatzen den Gasteizen, baita Iruñan ere, eta noski kontuan eduki behar da, hauteskunde autonomikoak direla Espainiar estatuko toki askotan, eta Ferrazen eta Genovan ere egongo gara. Azken arduko kontu bat, Ferrazera, Sánchez ez doa, horrek zer esan nahi duen, ikusiko dugu. Ander, Euskadi Irratiko albistegien makinaria guztia martxan dago, albiste egon liteken puntuan konexioak egiteko. EAJ, EH Bildu, Alderdi Sozialista, Elkarrekin Podemos eta Alderdi Popularra EAN, UPN, Nafarroako Alderdi Sozialista, Nafarroako EH Bildu, Ferrazen, Genovan, Xabi Gallastegi eta Mikel Fonseca hor teknikan linea hauek guztiak gobernatzen, gauza asko dozkago kontatzeko aurretik. Jo dezagun ezer baino lehen Gasteizko hautesleku batera, izan dira inkesta Gasteizen zinegotzi kopuru hartuta 3 edota 4 aldirdiren berdinketa teknikoa ere aurreikusten zutenak. Erik Salazar, non zaude eta zer kontatu dezakezu ordonetan? Arratsaldeon, babeitu ni hemen nago Sagrado Corazón ikastetxean hemen Gasteiz erdialdean. Jendearen joan etorriak hemen ez du etenik, badirudi azken momentuan jendea animatu dela, eta naiz eta orain hemen Gasteizen, pixkate uri egiten ariten. Esan bezala Gasteizko erdialdeko Sagrado Corazón ikastetxean gaude, hemen 11 mahai elektoral daude, eta parte hartzeak arratsaldeko 6etan 150 gainditzen zuen. Erratutaz banago esango nuke Euskadiko bataz bestekoaren pixkat gainetik. Orain dela 4 urte hautesleku honetako mahai gehienetan Eusko Alderdi Jeltzalea izan zen bozkatuena, baina Alderdi Popularrak ere indarra izan ohi duen hauteslekua da hau. Ondo dakizuen bezala, lehia estua dago Arabako hiriburuan, beraz, boza guztiak importanteak izango dira minutu gutxi barru hasiko den zenbaketan. Konforme Erik 150 aipatzen zuen Inigo, Erikek parte hartzea, Gasteizen esaten zuen akaso bataz bestekoaren gainetik egon litekela. Euskal Autonomia Erkidegoan 148,71 izan da parte hartzea, arratsaldeko 6etan, duela 4 urte baino 4 puntu gutxiago da hori, eta hortik gora legoke gainera, hortik parte hartze txikiagoa izan da Gipuzkoan, ia 5 puntu galera legoke parte hartzean Gipuzkoan, aurten duela 4 urteko hauteskundeekin alderatuta, Bizkaian paretsu legoke Euskal Autonomia Erkidegoaren gixan, 4 puntu jeitsiko litzateke parte hartzea, eta Araban 1,3. Nafarroa da salbuespena, Nafarroan igo eginda parte hartzea, arratsaldeko 6etan duela 4 urteko parte hartze zenbakiekin alderatuta. Zentzurik badauka honek, Feliz, Gipuzko balimada erkidegoan, lehia estuena egon liteken lurralde historikoa parte hartzea Gipuzkoan beste bi lurralde tamaino txikiagoa izatea? Kanpaina osoa pasa dute alderdiek hau esaten, parte hartzea eta abstentzioarena gerta zitekela, a prioriko inkestetan ikusten zen abstentzio altu batek ematen duenez gertatuko denak, ustez EAJari egin ziezaiokela min, baino ikusten ari geran datuek behintzat eskualdeka ematen du hori banatuago egon daitekela, ez? Eta ikusiko dugu bi alderdi handiek nola pairatuko duten, bai EAJak eta bai EH Bilduk ustezko abstentzioa, ez? Honek esan nahi du, benetan alderdiek ez dutela lortu horrelako lehia batean ustez zitekeen tentsio hori transmititzea, ez? Nerea nola ikusten duzu? Ikusten dut abstentzioa badago, abstentzio tekniko bat, da, interes faltari, neurri batean utzikeriari edo erabateko desafekzioari lotutako abstentzioa hori hor dago. Baino gero zigor abstentzioa ere badago, eta badago abstentzio aktiboa, eta hain zuzen ere nik aurreneko aldiz ikusi ditut abstentzio aktiboaren aldeko kartela kaleetan, ez dakit horrek inolako eraginik izan duen. Baino
nik uste dut, konfirmatzen baldin badira datu hauek, eta aztertzen baldin bada eskualde horietako soziologia eta egoera politikoa eta aurrekariak eta giroa ikusita, ondorio oso interesgarritara iritsi gaitezkela, eta kontuan izan da, nire ustez ez, hauteskunde ziklo baten aurrean gaudela, igual hor badaude tendentziak gauzak desente aldatu ditzaketenak, edo kontuan hartu beharko liratekenak. Jarraitu beharko dugu, ertz horri tiraka, eta eskualdeka Inigo badaude datu interesgarriak. Deigarria da esate baterako zenbat jitsi den parte hartzea Gipuzkoan Goierrin, bai Beasainen 8 puntu gutxiago, Ordizian 9 puntu gutxiago, Urretxun 13 puntu gutxiago, Azpeitian ere nabarmena jaitsiera 8 puntu gutxiago. Azpeitian barkatueneko, Azpeitian GKS-eren eragina izan liteke, akaso ulertzen laguntzen duena? Ni uste baietxez, egongo dela fenomeno hori ere, nik ere ados nerak esaten duenak, inez bi abstentzio klase ditugu bat estrukturala, eta egia da hor badakigula aspalditik ez, estruktural horretan klase kontzientzia eskubia daukala, eta eskerrak ezetz. Eta bestea da, nik kartelak ikusi ditut, eta jendere mesua, abstentziora deitzen, Azpeitian konkretuki eta baita beste Gipuzkoan asko. Uste dut, hori eskaintza politiko bezala, GKS-ek, justu, aldarrikatu duela, ez? Nire ustetan ez dute abstentzio bitartez ez da gauzak aldatzen, kapitalismoa ez da elituko abstentzioarekin, demokrazian ez da sakonduko abstentzioarekin, eta hauteskundeak, frustranteak dira, aukeratu behar dezu, baina nik uste opzio politiko zela hori egon dela, eta eragina izango duela gazten artean. Josunek badakite honi buruz ere hitzei nahiko lukela, baina jo dezagun aurrena Iruñara, dagoeneko hauteskolegiak ixtear behar dutelako, eta Aldezarreko hauteslekuetako batean da Mikel Jartza. Mikel, zer diozu? Ixtear hauteskolegio hori? Bai iztear, eta oraintxe bertan nabarmen lasaitu da giroa hemen, Maite, baina arratsaldeko lehen ordutik Iruña hartu duen euria bezala, tantaka, jende dezente gerturatu da, azken unean ona, Iruñeko Aldezaharreko bihotzean dagoen San Francisco eskolara. Azken boto paperak barura, tradizionalki ezkerra bertzalea garelje ikusi izan duen, baina orain 4 urte, boxen indarraren lekuko ere izan ziren 11 botokuta hauetan, eta amaietan nekatuta presidente, bokal eta interventoreak. Egun luzea amaitzeko desiatzen sumatu ditugu, orain eurek ere botua eman ostean, zailena edo neketsuena zenbaketa abiatuko dutela jakitun izan arren, aitortu digutenez, hauteskunde egun lasaia izan da, normaltasuna nagusi, eta ez da aparteko gertakaririk erregistratu. Hauteskunde gaua, Euskal Herria Irratian. Ilunabarreko 8 dira, Ilunabar on ikus entzuleok irrintzidorretik Euskal Herria Irratitik. Alea jakta est, itxi dituzte hautetsontziak eta berehala jakinen dugu, edo pixkanaka jakinen dugu, zein emaitza ateratzen diren horietatik, aurtengo 2023ko udal eta foru hauteskundeetan zer gertatzen den Nafarroako gobernuarekin, zer gertatzen den Iruñeko udalarekin, nola amaitzen duen gaua, zatiturik aurkeztu den eskuinak edo zer gertatzen den azken gobernua sostengatu duten indarren arteko indar oreka horretan. Zer gertatzen den udaletan oroar galdera asko dauzka, galdera asko dakartza gaurko hauteskunde gau honek eta emeki horiek guziek argitzen saiatuko gara. Ikusentzuleok esan dut hasieran gaurko saioa, irratsaioa ez ezik, telebista saioa ere izanen delako. Ikusten al duzue, gure irudia, gure irratsaio ikusgarri hau gure webunean. euskalherriairratia.eus webunean. Nola nahi ere, argi euki honako hau izanen da, irratsaio ikusgarria lehentasuna irratiari emanen diogu. Izan ere, irratigintza maite dugu. Eta halako gauak, hauteskunde gauak, irratigintzaren ikuspegitik beti izaten dira ederrak. Segun ze kolore duzun politikoki, etxigarriak ala pizgarriak izan daitezke, baina irratiaren ikuspegitik beti dira interesgarriak eta biziak. Are gehiago
dago baldin eta auzolan ikaragarrian egiten badituzu. Gaur gauean lanean Euskal Herria Irratiko lantalde osoa eta hori gutxi balitz lanean hainbat eta hainbat kolaboratzaile, bat altxu eta bi eskuzabal. Pixkanaka kontatuko dizuegu zer prestatu dugun gaurko gauerako. Nola nahi ere, lehendabiziko konexioa Euskal Herria Irratiko erredakzioarekin egin nahi dugu, han daukagu lanerako prest, datuak emateko prest, Maialen Guarte anderea bera arduratuko da, emeki helarazteaz gurera, bada egunak ekartzen dituen datu horiek. Beraz, hautetsontziak behin itxita, Maialen Guarte, zein datu dauzkagu eskaintzeko gure ikusentzule? Arratsaldeko 6etakoak dira azken parte hartze datuak, eta horietan zertxobait txikiagoa da aurtengo datua 2019koarekin alderatzen baldin badugu. 1,82 txikiagoa, ez da 2 puntura iristen. Hartara, botoa ematera deituak gauden 54,34ak emana du jada botoa arratsaldeko 6etarako. Udal hauteskundei dagokienez, hemen bai hasi egin da zertxobait parte hartzea 2019koarekin alderatzen baldin badugu, hor 1,39 handiagoa da aurtengoa. 54,12koa. Iruinean parte hartzea nolakoa izan den, nahiko antzerakoa 52,25koa zen 2019an eta aurtengoa 52,87koa. Horiek dira orain eskuartean ditugun datuak, diogunez 6etakoak dira eta 8etan hemendik gutxira ezagutuko ditugu berriak. Bestelako datu batzuk ere baditugu ordu hauetan, aipatzekoa dira, adibidez, 520.000 nafarrek dutela bozkatzeko eskubidea, horietatik 30.000 atzerrian bizi direla eta handik eman dutela botoa dagoeneko duela zenbait egun korreoz. Aldiz, Nafarroan bizi diren beste 60.000 herritarrek ez dutela horretarako eskubiderik, jatorriarengatik edo egoera juridikoarengatik. Guztira 362 hautesleku izan direla zabalik, 989 mairekin, 2.300 hautestontzi ireki dituzte eta 8,2 milioi boto paper inprimatu dituzte. Eta hori oraingoz ezagutzen dugun datuetan nabarmentzekoak, bestelakoak ere bildu ditugu Juan Cruz eta aipatu nahiko nuke, izan ere azken orduetako kontua da eta Lizarra aldera begiratuko dugu, izan ere uholdeak izaten ari dira han, 40 minutuan 53 litro bota dituelako metro kuadroko eta zenbait etxape eta zenbait saltoki hori urez gainezka dabiltzalako eta suhiltzaileak lanean ari diran etengabe alik eta urik gehien kaleratzen. Eta bestelakoetan, kiroletan Osasunari dela jokatzen, orain deskantsuan daude, baina bana dago berdinketa horre ere, Tximiabilak jaurti du lehenengo gola 2. minutuan, norgehiago kasita berehala, baina gero etorri da Getaferen gola eta horrela berdinketa horrekin. Ederki, Maialen, estimatua dago, jarraian galdetuko diegu gure lehendabiziko mahaiko kideei zein eragin eduki dezaken Osasunaren emaitza horrek gaurko hauteskundeetan. Hau txantxa da, mila esker lehendabiziko datua festa honengatik. Gero arte, Maialen, segi fin lanean, segi bizkor. Eta guk esanen dizuegu, zenbakiak eta irratia batzuetan gaizki uztartzen direla, kasu. Izan ere, segitzen baduzue gure saioa internet bitartez, euskalherriairratia.eus bitartez, ikusiko dituzue datuok, infografia eta datu etengabe gaurkotuak eukiko baititugu, Codesintax enpresarekin eta Tokikon plataformarekin egin dugun akordioari esker. Esaten ari ginen, gaur eginen dugula halako auzolan handi bat, alik eta analisirik onena, alik eta daturik zehatzenak eskaintzeko zuoi guzioi. Besteak beste, gurean eukiko ditugu analisirako 2 mahai. Bigarrena politikoagoa izanen da, eta hartan eukiko ditugu Patxi Zabaleta, abokatua, Edurne Egino medikua, eta arekin batera Aingeru Epaltza idazlea. Baina horren aurretik, mai nola esan, soziologikoagoa eta historikoagoa eukiko dugu gurean, eta mai horretako kideak dagoeneko hemen dauzkagu merendutruk etorri dira gurera, beraz eskertza behar dute, bai alabai nire eskuinera, Carlos Vilches daukagu, Euskal Herria Irratiko hauteskunde gauetan, alako klasiko bat, ez da, Carlos? Bai, klasiko, haunitz urte ez nago naiz hemen, eta beti gustora. Eta gaurkoaren ikuste badu elementu asko baitare gau hon bat pasatzeko, eta
kritika ere bai egiteko. Ez dugu esan zer den Carlos Vilches, gure entzulek sekulako maila daukate eta segurasko gehienek jakinen dute, baina gaineratuko dugu Nafarroako soziologia eta politologoen elkargoko dekano oia dela besteak beste. Gauza gehiago ere bada, baina azkarasiko titulu guztiak hemen mai gaineratzen. Beste kide bat izanen dugu, beste lagun bat izanen dugu, lehendaiziko mai honetan, hain zuzen ere, Amaia Alvarez, Nafarroako Unibertsitate Publikoko zuzenbidearen historiako irakaslea, ezta? Hori da. Eta estreinaldia etzara egiten ari kolaboratzaile bezala gurean lankide ere izan zintugun, garai batean, baina hauteskunde gauetan lehendabizikoa, ezta? Aurrenekoa bai, baina gogotsu etorri naiz. Bueno, berehala ezagutuko ditugu hautetxontzietan bertan gaur egindako lehendabiziko inkesta horiek. Baina, Carlos, horren aurretik galdetu nahi dizugu, halako inkestek ze balio duten, zein enean diren sinesgarriak izan ere Mark Twainek esaten zuen, ezta? Bazirela egiak, gezur txikiak, gezur handiak eta estatistikak, ezote garen pasa beste pantalla batera, ezote den kontua, badaudela egiak, gezur txikiak, gezurrak, gezur handiak, estatistikak, eta jada gailurrean, erabateko gailurrean inkestak, ezta? Erabilpen mediatiko nahikoa ustela egiten ari baitira azken boladan mediatikoki. Bai, hor badago esaten dugun bezala denetatik, ez? Estadistika ongi aplikatzen bada eta aparte uzten badugu beste interes politikoak, komunikabideak eta bar, nik uste tresna oso ona da jakiteko momentu konkretu batean jendearen pentsamoldea. Baina badakigu baita ere bizigaren postmoderno gizarte honetan ideiak, iritsiak eta jarrerak aldatzen direla berehala eta segun nola dijoaz baita ere kanpaina, badu bere eragina. Horregatik, egia da bizigarela baita ere gizarte batean gero eta gezurra gehiago esaten dena, hori bai politiko arloan, baino bai beste arlotan ere bai. Eta nik uste interesgarria direla, ikusi behar da oso ongi nola egin diren, batzutan lagina txikia delako, edo sukaldaritza gehiegi duelako, eta sukaldari badu bere tresna eta bere ideologia, horretaz hitz egingo dugu baita ere, baina nik uste baligarria dela tresna bezala. Baina azkenean hauteskundeak ematen dute benetan zeintzuk diren jendearen ideologia eta pensamendua eta gobernatzeko nortzuk nahi dute. Ederki, kanpainari ere erreparatu nahiko genioke, Amaia, izan ere kanpaina berezi xamarra izan da. Egitarauei edo hauteskunde programei gutxi erreparatu zaie, asmentan mintzatu ginen asko edo mintzatu ziren asko EH Bilduko zenbait hautagairen aurrekari penalen inguruan eta amaieran eta batez ere erditik aurrera eta batez ere hauteskunden ondoko hitzarmen edo akordio, balizko akordio horiez. Zer iruditu zaizu eta zein heinean dira erabakigarria kanpainak? Egia esan ez dakitzen heinean diren erabakigarriak, baina bota duzun hausnarketa oso egokia da, ez? Kanpaina honek berriz ere erakutsi du nola politika egungo herritarren gandik urrun dagoen, ez? Eta gure arazoak ez dira kanpaina horretan ikusi edo programan ikusi, baizik eta beraien alderdien interesak eta etorkizunari begira egin ditzaketen akordioak, ez? Izan dituzte izpide. Carlos, galdetzen ari ginen, aztertzen ari ginen, kanpainak zein enean dira erabakigarriak izan ere, edabideok aldimaleko kasua egiten diegu, eta horrialdeak eta minutuak eskaintzen dizkiogu, baina benetan dira erabakigarri? Badire azken egin diren inkestetan, diote, 10%, 20% azken momentuan eta kanpainan eraberan badutela bere iritzia, baina zuk esan duzun bezala nik uste hori afinatu behar dela asko zeren, hor garbi ez da ikusten ala den. Dena da, beste asuntuanik aipatu nahi nuena da, kanpaina azkenean 15 egun dira, baina azken bolada honetan daramagu 4 urteia kanpaina osoan, eta bihar hasiko da berriro beste kanpaina bat hauteskunde generalekin, ez? Orduan ikuste bizi garela kanpaina oso batean eta segurazki azken momentu arte jende oso gutxi uzten du erabakia hartzeko momentua. Aipatzen ari ginen, Amaia, hauteskunden ondoko balizko akordio horiek, ezta? Eta hor, somatu duguna azken 2 legealdiotan, azken 8 urteotan da, urtetan indarrean izandako Nafarroko politika instituzionalean, nolabait esateko, izandako ardatz nagusi hori,
nola deitu, konstituzionalistak eta bertzaleak, besteren batek esanen luke, demokratak eta bortitzak, ezta? Bueno, hor zegoen ardatz hori, desegiten joan dela, eta beste berri bat altxatzen ari dela, ezta? Atzerakoiak eta aurrerakoiak gutxi gora bera, ezta? Zeinean dago sendo, zeinean da sendoa, bigarren ardatz sortu berri hori, gutxi gora bera 8 urte dituen hori. Nik uste dut sendoa dela atzean daukana gizartearen aldaketa edo gizartearen gehiengo bat delako, ez? Orduan nik uste dut sendoa dela, naiz eta gero parametro berri hauek hainbat aurpegi izan ditzaketen, ez? Ikusi dugun bezala 8 urte hauetan bi modelo edo bi eredu izan ditugu eta aurrera begira ere bazakigu nola jokatuko duten progresista hoiek edo. Hala ere nik nabarmendu nahiko nuke agian ez dela progresistak eta atzerakoiak, baizik eta UPN-PP ez den guzti hori, ez? Gehiengo sozial horren arteko akordio berriak edo. Bai, agian bi legealdiak batzen ari nintzen, Carlos, eta hor, ez da gauza bera, lehen 2015ean hasitako legealdi horretako gobernua eta 2019tik aurrera ezagutu duguna, ezta? Ezaugarri arrunt ezberdinak eduki dituzte. Bai, nik uste hori garbi ikusten dela eta zenbait gaiak begiratzen badugu ikusten da nola politika diferentea izan dela, bai. Eta, bueno, hori da beste elementu importante bat ikustea hemendik aurrera nola osatuko den gobernu berria eta jarraipenan politika izango den edo beste politika kapazitatea diferentea bat izango duten, ez? Indar oreka nola geratzen den, ezta? Ta horren araberan zenolako presioa egin dezaketen nik uste alde bateikan EH Bildu indar gehiago bali madugu segurazki politika ezkerrago eta progresista horrekin esan duzuena segurazki nabarituko zen gehiago. Ikusi beharko dugu zer gertatzen den horrelako ez mintzatuko gara luze gaurko gauean, baina aurretik beste galdera bat egin nahi nizuen, Amaia, eta da ardatza aldatzen ari da politika instituzionalean, baina Nafar gizartean ere bai, Nafar gizartea aldatzen ari alda. Aldatu da instituzioak baino lehen, ez? Nik uste dut hori atzetik datorrela edo gizartea aldatu dela orain dela hamarkada asko, ez? Eta beti egon dela gehiengo sozial bat edo gehiengo zabal bat behintzat aurrerakoia izan dena, progresista izan dena, baina ez du izan baldintzak direla medio edo ardatz politiko hori dela medio eta hainbat arrazoirengatik ez duela ordezkaritza politikorik eduki instituzioetan, ez? Eta orain aldatu dena da islada hori, ez? Gizartearen islada hori instituzioetan, baina gizarte aurretik zegoen aldatutan, ustez. Carlos, zer diozu? Bueno, nik uste dut beste gauza azken 20 urte hauetan Nafarroko gizartea kriston aldaketa izan du, kultura aldetik, kanpotik etorri diren beste persona, baina begiratzen badugu adibidez parlamento eta gobernu nik uste oraindikan ez dugula biztan ikusten aldakuntza hori, ez? Eta oraindikan segitzen diren politika ereduak betikoak nahiko konserbatzaileak izaten dira. Orduan behar da aldaketa bat nik uste desberdintasun sozial, politikoa eta baita ere ekonomiko eta klasen araberan ikusten duguna errealitatean gizartean, baita ere gobernura eta erakundeetara iristea. Hori nik aposto bat izan behar da. Eta baita ere, beste aldetik segurazki hori da izan dugun politika klasika edo pixkat krisis batean demokrazia esan nahi nuen. Aldatu behar da daukagun sistema demokratikoa eta beste ikuspegi batzuekin izan behar da. Beste naz, adibidez gazteak gaur ikusten dugu gero eta politika urrunago ikusten dutela eta horrek esan nahi du zerbait gaizki egiten ari garela edo direla gobernutan eta udaletan baita ere, noski. Izan da, plural maiestatikoa, ez da? Bai, horrelako zerbait ere. Ederki, bada aurrera segituko dugu, izan ere aipatu dugu. Datuen peskizan ibiliko dela gau osoan Euskal Herria Irratiko erredakziotik, Irrintzi Dorretik, Maialen Guarte lankidea eta okerrezpan naiz dagoeneko eskuartean ditu. Gaur, hautetxontzietan bertan egindako inkesta horien lehendabiziko emaitzak. Maialen Guarte, pres daukago, badirudi segundu bat behar dugula, berarekin bat egiteko, konexioak egitea ez da erraza, baina une batetik bestera ziur naiz pantailan eukiko dugula gure Maialen Guarte. Ea bada,
bai, ez, bestela iragarkiak zai dauzkagu, izan ere, badauzkagu iragarle asko, hori horrela, lagun handiak dauzkagunez, haien sostengua jasoko dugu jarraian, adi gomendio hauei, adi erakusleio hauei, guziz interesgarriak izanen dirata. Euskal Herria irratia. Iruñerriko Euskaldunon irratia. Iratzargailua itzali, kafea prestatu, eta euskalherriairratia.eus, Iruñerriko Euskaldunon agerkaria. Une oro gaurkotua, Iruñerria, entzun, ikusi, gozatu, euskalherriairratia.eus. Kizkurra Gastrobar, zerbait hartzeko leku original baten bila bazabiltza, ongi etorria izango zara. Razioak, etxeko frigituak, bokatak, eguneko eta asteburuko menuak eta zapore berriak daztatzeko peruko platerrak. Etxera eramateko aukera aparkatzeko oso erraz. Kizkurra Gastrobar, Artikaberrin gaude, Maria Dominguez 14. Uriarte Industrial, hidraulika, neumatika eta automatismo arloetan liderrak. Kalitate handiko tresna profesionalen banatzaile ofizialak gara. Gure bezeroei arretarik onena eskaintzeko, aholkularitza teknikoa, mantenu eta konponketa zerbitzuak ditugu. Industriarako neurrirako proiektuak eta instalazioak egiten ditugu. Industriarentzako kalitatezko zerbitzuak eta produktuak. uriarteindustrial.com. Ziburuko Euskal Liburu eta Disko Azokaren 4. edizioa, ekainaren 3an Herriko plazan. 26 argitaletxe eta Euskal Herri guziko idazleak, kantariak, musikariak eta komiki egileak. Egun osoan barna, mahai ingurua, liburu aurkezpenak, aurrentzako ikusgarria, bertso marrazki saioa, humorezko saioa eta kontzertuak. Argia edabidea eta Baltsan elkartea antolatzaile. Euskal Irratiak, Euskal Kultur Erakundea, Euskal Elkargoa eta Ziburuko Herria partaide. Ekainaren 3an larunbatarekin, Ziburuko Azoka, plaza Euskara hutsez bete. Bagoazela. 8 eta 19 minutu eta arestian iragarri bezala, Maialen Guarte lankideak Irrintzi Dorreko erredakzioan eskuartean dauzka, gaur hautetxontzietan egindako inkesta horien emaitzak. Maialen Guarte, zer diozu? Oraingoan bai, ea ba, datu hauen arabera, ETB Focusen datuen arabera, UPN izango litzateke alderdi bozkatuena, eta 12-13 eserleku emango lizkiokete, PSN gertu ibiliko luke 11 ordezkari emango lizkioketelako, eta 3. posturako lehia estua ikusten da, EH Bilduri 9 eserleku emango lizkiokete, eta gertu izango luke geroa bai, hor 8 edo 9 eserlekurekin. Gogoratuko dugu EH Bilduk orain baino 2 eserleku gehiago lituzkela 9 izan da, eta geroa bai orain 9 ditu eta mantendu egingo lituzke edo bat gutxiago izango luke inkesta hauen arabera. Beste datuen artean, PPek 5 eserleku lortuko lituzkela, Zurekin Nafarroak 3 edo 4 artean, eta Vox sartuko litzateke lehenengoz Nafarroko parlamentuan 2 eserleku ematen diotelako emaitza hauen arabera, inkesta hauen arabera. Inkesta hauek esan duzu gaur egin dituztela, baina okerrez banago, bai, maiatzaren 22-tik 27-ra egindako galdeketen emaitzak dira, guztira 1600 lagun elkarrizketatu dituzte, eta 800 Iruñean izan dira, eta beste 800 gainerako herrietan egin dituzten datu bilketen emaitzak dira hauek. Diogunez, UPN izango litzateke alderdirik bozkatuena, eta 12 eta 13 eserlekuren artean ematen dizkiote, PSNeri 10 eta 11aren artean, eta lehia estu egongo litzateke 3. alderdi bozkatuenari ez dago argi EH Bildu 9 lortuko lituzkeen, eta geroa bai 8rekin geratuko litzateken edo 9 eskuratzerik izango dituen. Eta diogunez, bestelako albisteare bai, Nafarroko parlamentura Vox sartuko litzatekela lehenengoz 2 eserlekurekin.
Ederki Maialen estimatua dago, zurekin harremanetan segituko dugu lehendabiziko galdera. Carlos, azalpen teknikoak eman dizkigute, zenbat galdeketa egin dituzten, horiei erreparatuta fidagarria inkesta? Bai, lagina importantea azkenia 1600 inkesta izan ta, eta gero ongi aukeratzen badira lekuak eta puntuak hori abentagia ikaragarria da, datua fidagarria dira. Gero, noraino jendea esan duen bezala. Gezurra esan duen, edo zer de montre esan duen. Badakigu gehienetan ezkerrera aldetik oso ongi ateatzen dira, zeren egia esaten dute, eta eskuenean badago boto izkutu asko. Bon, eman ditzagun fidagarritzat datuak, hipotesi horrekin eginen dugu lan, zilegin bekigu, eta hori horrela, Amaia, lehendabiziko titularra izanen litzateke, azken gobernua sostengatu duten indarren artean oso aldaketa gutxi daudela, eta hartara kondenaturik leudekela ados jartzera. Bai, datu hauen arabera, errepikatu daiteke gaur egun daukagun gobernua, baina, nik nabarmendurko nuke ere bai, Voxek bi izango lituzkela, eta horrek gero egunerokotasuna aldatu dezakela, baina egia da funtsean gobernua berriz ere parametro berdinetan sortu daitekela, eta gainera UPN gehi PSNek ez lukete gehiengoa lortuko, datu hauen arabera. Beste datu bat, atentzio eman didana, Carlos, hauteskunde hauetan berrikuntza nagusietakoa da, eskuina zatikaturik aurkeztu dela, Navarra Sumarenak egin duela, UPNek erabaki hori hartu dela, are gehiago, Esparzak erabaki hori hartu duela, PPren gandik aldendu zentratzeko, eta bidezka bat zabaltzeko, Nafarroko Jauregira itzultzeko, PSNren eskutik, baina datu hauen arabera, UPN gehi PSN 24 lirateke, eta hartara urrutilegoke gehiengo osotik, beraz, aritmetikoki bide hori ezinezkoa izanen litzateke. Bai, garbi dago alde horretatik. Gero, eskuina hartzen badugu dena, parean edo pixka geizten dira, ez? Vox sartzen badugu, azkenean geratzen dira hor, bai, emeretzi hogei zituzten. Nik uste Vox biekin ateratzea baita ere dinamika eta parlamentuen dinamika oso berria eta agenda finkatzeko trebezi handia daukate. Eta gero beste gauza aipatzeko hasieran baita ere UPN egindako kanpaina EH Bilduren kontra, ez du kalterik egin, ez? Bai, gero mintzatu behar genuen horretaz, uste dut Arestian aipatu dugula, EH Bilduko zenbait hautagairen aurrekari penalen inguruan polemika handia izan dela, eta ez dirudi horrek hautetxontzietan bere biziko eragina euki duenik. Saioaren asmentan hasieran esan dizuegu ikus entzuleok inoiz baino bitarteko tekniko eta giza baliabide gehiago jarriko genituela dantzan, jarraian horiek ikusiko dituzu, izan ere laulankide dauzkagu alderdien egoitzetan, eta horietako bi sartuko dira irudi eta guzti. Zeintzuk bada solaskide euskaldunak, eledun euskaldunak dituzten indarren egoitzetan daudenak, hain zuzen ere lehenik eta behin, Reyes Ilintxetarekin mintzatuko gara, Reyes Ilintxeta lankidearekin Reyes Baluarten daukagu, gero abairekin batera, harreman hori lotzerik daukagu, lankideak badugu, ez dugu, bai, hemen daukagu Reyes Ilintxeta, hori horrela arratsaldeko tenore honetan, eta Baluartetik zer kontatzeko moduan, Reyes? Bai, arratsaldeon, lankideok, arratsaldeon, ikusentzuleok, hemen gaude Baluarten, eta geroa baiko kideekin, hauteskunde gauari ekiteko asmoz eta momentuz lasaitasuna, imaginatuko duzuen bezalaxe, hemen kazetariak, lankideak ari dira dena prestatzen, kamerak eta bar, informazioa emateko. Eta hemen erronka, zein izanen den geroa bairen erronka, noski, orain 2019an lortu zituen 9 eserleku horiek parlamentuan, hoiei eustea edo aldela handitzea, noski kopuru hori, eta hurbiltzeko aliketa gehien PSN-era edo, suertatuko balitzen noski gainditzea kopuru hori aliketa indar gehiena izateko gero, hortikan sor daitekeen gobernu horrekin, ezta? Iruko, balizko gobernu horretan. Eta Iruñeko udalari dagokionez, koldo buru duen zerrendak, hor helburua du, noski gaur egun dauzkan bizi negotzi hoiei eustea edo handitzea kopuru hori ere bai. Eta leia gogorra izanen da, goratuko dugu ere bai, eta itxaropenak ere bai, beste udalerri batzuetan, esate baterako Hego Esibarren.
duela gutxi Maria Txibitik esan zuen, ez da, preste zeudela, haien buruari bozka eman beharrean, iruko, talde aurrerakoi horretako indar bati emateko, bozka asko baldin bazituen, zerrenda bozkatuena baldin bazen hiru hoien artean. Hori litzateke izan daiteke Eguesibarko kasua eta ikusiko dugu Joseba Orduñak berriz lortzen ote duen alkate postua. Izan ere, hautetsi goiztiar batzuk ikusi ditugu areto honetara hurbildu direnak, Javi Arakama, Pablo Azkona eta Joseba Orduña bera. Hirurak izan dira hemen eta orain ja erretiratu dira ondoko aretora antxe omen daudelako orain hautetsiak, hemen kazetariok eta langileok besterik ez momentuz. Reyes Ilintxeta eta bagoaz beste egoitza batera izan ere Euskal Herria Irratitik irrintzu horretik nahikoa hurbil dago 200-300 bat metrora Peio Arginarena lankidea. Non bada UPNek maitzen segimendua eginen duen hoteleko sotoan. Zer jozu, Peio? Arratsaldeon, Iruña Park hoteletik UPNek hauteskunde gauetarako hau geratzen duen egoitzan gaude, badakizue, hotelean ate nagusitik sartu, eskailera jetxi eta beko sotoan dagoen areto handien gaude. Ordu honetan ez dago inolako mugimendurik, kazetariak, kamerak, soinu teknikariak, bi oholtza begibistan ditugu moketa gorriarekin, eta erdiko parte horretan telebista kate ezberdinetako kamera hainbat, eta aretoaren paretaren kontra beste oholtza bat, hau ere moketa gorriarekin. Bertara aterako dira UPN alderdiko buruzagiak emaitzak ezagutu eta gero. Estenatokiaren erdian atrila mikrofono bakarra, Navarra UPN leloa irakurgai. Aretoa izpiluz josita ikusten dugu, beraz, ez dakit. Aretoaren beste parte batean mai borobilak ipini dituzte 10 guztira eta ondoan barra bat, ere, 3 zerbitzari deus egin gabe, lanik gabe. Oraingoan kazetariontzat catering zerbitzurik ez eta kargu politikorik ere ez dugu ikusten, agian hoteleko sala VIP batean egonen dira, eta politikari dagokionez argazki alde batera utzita lehenik eta behin inkestak ekarri nahiko genituzke gogora, Sigma 2 etxeak EITB-rentzat eginiko inkestan UPNek 13 eserleku lortuko lituzke, Gizakerretxeak Notiziaz taldearentzat eginiko inkestak 12 eserleku ematen dizkio alderdi regionalistari, Espainiako Gobernuko FIS institutuak 10 eta 12-ren artean, eta Aztikerretxeak gara taldearentzat eginiko inkestak 15 legebiltzarkide ematen dizkio. Bestelako inkestak ere ezagutu ditugu, Iruñeko udalerako, esate baterako, guztietan UPN, izanen litzateke boto gehien lortuko lituzkeen alderdia, atzetik oso puntu gutxira, nahiko boto gutxira, EH Bildu, naiz eta zenbait inkestetan zinegotzi kopuru berbera lortu, alderdi sozialistak bere buruari ematen badio botua oraingoan ere, berriz, eskuinaren eskulegokea aginte makila, PSNek jarrera horrekin segitzen badu, Kristina Ibarrola izanen litzateke alkate, eta ez Joseba Asiron Forru parlamentuari erreparatu diogu, Iruñeko udalaz ere hitz egin dugu, baina Iruñerriko udalei ere begiratu nahiko genieke, Eguesibarren esate baterako aurreko legealdian Navarra Sumak 9 zinegotzi lortu zituen, hautez-zerrenda bozkatuna izan zen, eta 2015ko aldaketaren indarrek 9 lortu zituzten, baina PSNek 3 eta beraien buruari eman zioten botoa. Horrelako zerbait gertatu zen, zer esanen dugu, beste hiri edo herri haundi batzuetan, Barañainen esate baterako, Burlatan, Eguesibarren aipatu duguna. Beste zenbait herritan eutsi zioten, Lizarran esate baterako, Antsoainen, Zizur Nagusian, Berriozarren, Atarrabian, dena den, Iruñerrian, Navarra Sumak herri haundienetan lortu zuen alkatetza, eta horixe da giroa, goizeko ordu honetan ez, arratsaldeko ordu honetan.
Estimatu apello, biztanda desorduetan ari garela lanean, goizez, oso goiz lan egitera ohituta gaudenok. Segituko dugu gure, nola esan, zaldiko maldiko honekin, edo karrusel honekin, egoitza gabiltza, eta jarraian gurekin, okerez banaiz, Zentral Kafe antzokitik EH Bilduk datuen emaitzen segimendua eginen duen lekutik, Aritz Pascual lankidea, handik zentraletik zer kontatzeko, Aritz? Arratsaldeon edo Gabon, ezakit zer esan ordu hauetan peiok bezala gu ere galduta baikabiltza ordutegi arraro honekin, eta gure atzean ikusten dezakezuen moduan, bada apurka-apurka, Zentral aretoa betetzen ari da, apurka-apurka, Euskal Herria Bilduko jarraitzaileak ari dira. Sartzen izan ere ikusmira haundia dago, gaur indar soberanistak zer egingo duen gogoratuko dugu, hauteskunde kanpaina honen lelo eta helburua dela, hain zuzen gobernu aurrerakoi horretan indarra izatea, klabe izan nahi du indar soberanistak aurrerantzean ere osatuko den gobernu horretan, eta horretarako esan bezala gaur ikusmira handia dago. 2019an 8 eserleku izatetik 7 jaitsi zen indar soberanista, inkestek diote berreskuratu dezakela indar hori, 8-9 eserlekuren artean egon daitezkela, eta horrexegatik hemendik aurrera osatuko diren edo sortuko diren negoziazio horietan indarra izan nahi du Laura Aznal buru duen indarrak. Udalak dira, batez ere Euskal Herria Bilduren indargunea, ezin ahantzi, 60 hautagaitza aurkeztu dituela Euskal Herria Bilduk, hau da, honetan lehen indarra da, indar soberanista, 60 herritan izanen bai da, eta guztietan noski, helburua noski, Iruña izanen da. 2015an Joseba Asironek lortutako alkatetza berreskuratu nahi dute, hori izanen da gau honetako beste gakoetako bat hemen Zentral aretoko egoitza honetan, eta agian argitu gabe utzi beharko duguna. Izan ere, emaitzen arabera, PSN geroa bai eta zurekin Nafarroaren babesa beharko baitu Asironek alkatetzara itzultzeko. Horrexegatik, hauteskunde kanpaina honetan behin eta berriz errepikatu duten ideia da UPNren gainetik geratu behar direla, hau da, lehendabiziko indarra izan behar direla Iruñeko bozketan, besteen babesik beharrik ez izateko, izan ere, Peio Arginarena lankideak esan duen moduan, Elma Saizek hainbatetan esan du, beren buruari emanen diotela bozka, balizko bozketa horietan. Horrexegatik gaur gakoa izanen da ere, Euskal Herria Bilduk zenolako indarra daukan Iruñeko alkatetzarako bozketa horietan. Gaur ezagutu ditugun azken orduko inkestetan, ematen du momentuz, posible litzakeela UPNrekin batera olako berdinketa tekniko bat izatea. Momentuz hemen Zentral aretoan ikusten ari garen moduan, EH Bilduren jarraitzaileak bildu dira, ez daude hemen ordezkari politikoak, ez daude hemen hautagaiak, hauek mahai politikoan bilduta bai daude, EH Bilduren egoitzan, eta behin emaitzak ezagutzen diren neurrian, onat etorriko dira, onat gerturatuko dira gau luze eta kitzigarri honetan. Ederki, gustatu zait titularra, EH Bildukoak bilduta. Bueno, segituko dugu, eta bagoa Zentraletik, Santo Domingoko aldapa horretatik, Sarasate pasealekura, baita daukagu PSNren egoitzan, Josu Ganuza lankidea, zer daukazu kontatzeko arratsaldeko edo Ilunabarreko tenore honetan? Iluntzeon, Juan Cruz, bada duela ordu bete edo iritsi da Maria Txibite Elmasaiz Iruñeko zerrenda buruak lagunduta hemen Saraseteko egoitza honetara, baina ez da lehen solairu honetan, prentsa eta militanteek hauteskunde gauaren jarraipen egingo dugun solairu honetan egongo, baizik eta bigarren solairuan, bertan ere egongo dira bilduta esekutibako kide guztiak, PSNren esekutibako kide guztiak, eta aipatzearen pixkate zein izan den PSNren leloa kanpaina honetan proposamen zehatze zaratago, alde batetik Txibitek jarraikortasuna eman nahi dio hauteskunde hauen ostean bere gobernuari, eta
zuek ere saioaren hasieran aipatu duzu ez, aldela PSNek nahi du, bazkidekiko edo gobernuan bazki izan dituen Geroa Bai eta Elkarrekin Podemos, kasunetan zurekin Nafarroa izango litzateke, baina haiekiko menpekotasun gutxiagorekin edo dependentzia gutxiagorekin. Leloak argi dio, Txibiterekin Nafarroa gehiago, Txibite presidente, eta beraz, horri heldu nahi dio Txibitek, eta gainera, botere handiagoan nahi du, eta udaletan ere erabakigarri izan nahi du, horregatik bira aldaketa egin zuen bere diskurtsoan udaletako hauteskundei begira Maria Txibitek eta PSNek berak ere, eta gobernua 2019-2023ko Nafarroako gobernuaren formula hori errepikatu nahi dute udaletan ere bai, beti ere indar bozkatuena horietako hiruetako bat baldin bada, PSNek Geroa Bai edo zurekin Nafarroa gobernua Elkarrekin osatzearena. Ederki Ganuza, estimatua dago, gustua ematen du alako lankide onak eukitzea. Laukote, oso onak zarete, gauza bakarra esanen dizuet, mesedez laburrago izan ere elementu piloa daukago, auzolan ikaragarrian ari gara laguntzaile, kolaboratzaile askoregin, eta bestela larri ibiliko gara, DNI hitza emate aldera konparaziora, gure entzulei ere hitza eman nahi diegu. Are gehiago, entzuleok, jakizue zuen mezuak, zuen iritziak, zuen analisiak, helarazten alditu zuela, eta guk aireratu ditugula, honako WhatsApp zenbaki honetara eta honetara. 608-9-8-9-6. Finak zarete bero, izan ere dagoeneko bi mezu jaso ditugu. Hauetako lehendaizikoak honako audio. Kezkatzeko modukoa partaidetza eskuinarentzat onak diren zonaldetan berdin edo gora, eta Geroa Bai eta Bildu indartsu diren tokitan behera edo ezkerra orokorrean indartsu den lekuetan. Hala dio gure entzuleak, beste batek hau pazuek, Nafarroa arraroa, ala arranoa, beste bide batetik heldu dio, hain zuzen ere humorearen bidetik, baina beti ere eskertzekoak gure entzuleen mezuak izan ere, gaurko saioa beti bezala, komunitatearekin, komunitatearentzat egin nahi dugu, eta festa horretan zuek parte hartzea, guretzako poz ikaragarria da. Hori horrela, hainbat gai jorratzen ari gara, konparaziora, aipatu dugu eskuina, Carlos, eta eskuinari erreparatu nahiko genioke bereziki, arestian aipatu dugu, zatiturik aurkeztu dela, Navarra Sumarenak egin du, baina ez soilik hori, PPren eta UPNren eta PPren arteko akordioarenak egin du, eta hor, nolaiteko mezu fratrizidak entzun ditugu, eta gero ikusi dugu eskuina bereziki UPN, diskurtso bat ontzeko zailtasunekin. 2015 arte ukizuen diskurtso hegemoniko bat gainontzeko guzia birrintzen zituena, gugara kudeatzaile on posible bakarrak, abertzaleak badadotoz Nafarroarena egin du, Nafarrona izatea, UPNekoa izatea da, baina hori erori zenetik, ez dakit, bada, hor, etaren komodina, besterik ez dute ibili kanpaina honetan. Bai, eta programari buruz oso gutxi esanez. Hor, diskurso erabat populista agertu da. Lengualdian hemen ere aipatu nun, soziologa baten analisia, Eba Illouz, oso famatua dena, eta berak esaten du gaurko populismoa eta eskuinaldetik gehien egiten ez direla programak eta mezu bidatzen baizik eta emozioak mugitu. Eta batez ere emozio karga negatibo batekin. Eta esan du, badire emozio batzuk bildurra sartzeko, nazka sortzeko, edo nostalgia berriro ekartzeko. Eta begiratzen badugu zenolako mezuak bideratu egin dire bai UPN, bai PP, bai Vox aldetik, mugitu dira hori, ez? Bildurran eta nostalgian. Populismoa ezkerretik egiten denean, gehienetan baita ere, lantzen dira diskurso pixkat etorkizuna begira eta ontzat begiratzeko. Baina nik uste erabat populista izan dela eta bildurra bakarrik manejatu edo kudeatu dutela mezu bezala, bai. Vox ikaragarria da, ez? Deno dakigu estatu osoan programa berdina zuzendu dutela, eta kristoen akatza daudela, ez dakit Iruñara ekarri behar dutela ondartza ere bai, baina esan gauza horiek ematen dut zen nolako interesa daukate programa bat egiteko, nolako posibilitatea dauden, eta hala ere, Nafarroan bi parlamentari lortzea ikaragarria da.
Ni hondartza Iruñera ekartzeko preste horren alde, espalitz, arrotxapean bizi naizelako, eta okerrezpa naiz, horraino eramane lukete, ez da, antolatuko lukete, itxas paseoa, goiko rondako paseo horretatik, beraz, arrotxape horrok itota. Ez gaitezen horrelakoetan sartu. Gogoan dut, maiatzaren 10ean, Amaia solasaldia analisia egin genuela, katakrake mai ingurua, berriako lagunekin elkarlanean, auzolanean, hainbat iruzkin interesgarri egin zenituen, solaskidetako bat izen zinelako, eta horietako bat izan zen gogora ekartzea eskuinaren zatiketak klasiko bat direla Nafarroako eskuinaren historian. Orduan ere 19. mendetik aurrera itzi nuen, baina bueno, gaur labur 19. mendean hemen Nafarroan nagusi ziren karlistek ere alderdi liberal eta barkatu, konservadore eta progresistekin ere nolabait akordioak ero egiten zituzten bakotxak bere tekinak ateratzeko, eta hori ikusi dugu azken 50 urtetan ere bai, ez? Frankismotik nola UPN eta PPek egin dituzten akordioak momentu oro beraien interesak defendatzeko eta orain ere gauza bera izan da, eta nik etorkizunari begira ez nuke baztertuko berriz ere batera elkartzea, eta bueno, orain UPNek nahi izan du agian PSen erengana hurbildu, ez? Eta komeni izan zaio, baina bueno, aurrera begira ez dakigu zer gertatu zen, oraingo akordioa hautsi dute, Navarrasuma hautsi dute, baina bueno, 2008 arte elkarrekin joan ziren UPN eta PP. Orduan, ez dakit, aurrera begira nik uste dut konstante bat dela, Nafarroako politikan, eskuina batera doa, zatituta, unean uneko politikari begira egoten dira, baina gero funtsean egiten dutena da, gero gobernatu beti batera, ez? Orduan, elkarrekin aurkeztu edo banatuta aurkeztu, azken batean orain UPN eta PPek batera bozkak batuko dituzte beraien politika euskindarra aurrera ateratzeko. Oraintxe ikusten ari ginen, pantailan baditugu hainbat, hemen gure estudioan, Espainiako telebista publikoaren inkesta, eta gutxi gora bera ematen ditu, edo gutxi gora berarik gabe, EITB-ren inkestaren emaitza berbera. Bueno, segituko dugu analisiarekin, eta 9 izateko 17 minutu falta diren honetan, galdera sakona eginen dizut, Carlos. Topiko tipikoaren arabera, eskuinaz ari ginen, ez da? Nafarroa eskuindarra, eta oso katolikoa da. Topiko hori egia da, ala gezurra? Bueno, nik uste datuak orain arte gutxinez garbi diotea hala dela, ez, benetan. Eta, bueno, segurazki badakizue beti aipatu dut, ematen zuen gutxinez, denbora pasa, eskuinako boto emaileak, gero eta adina gehiago daukate, eta orduan sartuko dira beste helduko adineko beste batzuk, eta horiek historikoki gutxinez ematen du ezkertiagoak direla, eta orduan, bueno, UPN aldatu behar duela batez ere eta PP bere diskursoa jende gaztea sartzeko. Eta beste gauza nik uste aipatu ez duguna oso interesgarria da, izan den hainbeste karguk eta teknikoa pasatu direla UPNetik PP-ra, UPNek egin beharko du berrikuntza ikaragarria hemendik aurrera, jende berria sartzeko, formakuntza egiteko, eta nik uste buelta bat emateko alderdiari bestenaz, problema askorekin ibiliko da. Eta orduan hori da nik uste UPN planteatu beharko duen hemendik aurrera baita ere estrategia ikaragarrikoa. 16 minutu besterik ez, gaueko 9etarako ordu horretan espero dugu gutxi gora bera lehendabiziko datu errealak izatea edukitzea, baina lehendik gozatzen ari gara gure komunitatearen ekarmen eskerga esku zabala, eta gozatuko dugunez, hainbat puntako analistaren analisiak eta begirada gozatzen. Horietan guztietan lehena, bideodei bitarte sartuko dena, Joserra Senar izanen da. Lankide eta ala eta guziz ere laguna, Berriako kazetaria, erreferentziazko analista gutariko askorentzat. Joserra Senar, okerez panaiz hor zaitugu, bai, lankideok, bai, hor daukagu Irrintzidorrean Berria egunkariko ordezkaritzan. Joserra Senar, jauna, zer moduz daramagu gaua, urduri?
Bai, tentsio puntu batekin, bakizu zer gerta ere, ordu batean entregatu behar direla horriak, eta ordurako dena argituta dagoen edo ez, eta pixka tentsio puntu hori, profesionalki erantzun bat zailako gabuni. Gero, beste kazetari batzuk eukiko ditugu, Martxelo Díaz eta Ibai Fernandez eta beste hainbat, guzioi galdera bera egin nahi dizuegu. Non jarriko dugu fokoa, non jarri beharko genuke lupa, zeri erreparatuko diozuzuk, Joserra? Bueno, gauza askori erreparatu dakioke, baina ni batean uste dut, bat nabarmenduko dut, eta uste dut garrantzitsua izan daitekeela bai gaboni begira, bai aurrera begira. Eta da, pixkat UPN eta PSN arteko borroka hori. Nire atentzioa ditu UPNren estrategiak, oso argi duki dute, eta, inkestekan bestela esatu dute, baina beraiek nahi dute alde batetik eskuinaren botoa bildu, eta hori beti dakigu boto baliagarriaren deia eta hori dena, horrean ikustea batetik hausturak zenbateren joan egiten dien, baina bestetik, eta da nire ustez deigarriena, oso argi duki dute boto sozialistaren eren bat edo, ez lortu, baina desmobilizatu daitekeela, edo beraien gana ere zakuka boto heldu daitezkela. Eta horretan egon dira, eta, nik uste dut gaurko emaitzak horri erreparatu behar digula, ikustea benetan hori gertatu ote den, edo ez. Eta gertatuko balitzen nik uste dut politikoki ere ondoriak eukiko dituzkela, PSN ere, zer eragin ez dakigu horrek zenbateraino eragingo ote liokeen, baina politikoki ere eragingo lioke, pixkat PSN hainbat politiketan ikusi dugu dako nahiko konplexuekin eta UPNek sartzen dion presio horrek baldintzatuta, eta ere gehiago baldintzatuko luke, baina alderantziz ere egin daiteke irakurketa positiboagoa da ez. Zer gerta ere bakoitzan egundun gehatzen den, baina ikusten badugu benetan boto iesik ez dela egon PSN-etik UPN-era, eta berein deskaste guzti horri ez diola tekinik atera UPN-ek, nik uste ere PSN-ei behira horrek ere irakorketa bat baduela, ikustea hori, ez diela eragiten horrek, eta agian beste urrats batzuk egin ditzazketela legealdi honetan uzkur edo konplexuekin egon diren politiketan. Adibidez, Euskararenean beti egongo dira uzkur, baina agian pixka eta ausartago egon daitezke, baina horretan eta beste politika batzuetan. Nik uste horri erreparatu nahiko nioke. Zoragarri bada, mila esker, Joserra oso ongi joan dadila gaua eta bihar atentzio handiz irakurriko ditugu zuen kronika eta analisi guziak besarka handi bat lagunok. Eta gaineratuko dugu, iraultza akaso behar bada pika ez dutela telebista zemanen, baina bozketak bai telebista zematen ari gara, eta beraz soilik entzuten ari bazara, zer demontre, sakatu euskalherriairratia.eus eta ikus gaitzazu, horretan ari dira, zenbait entzule, konparaziora honako hau dioen honek. Haupa zuek, edo hau, ergatiboa gaizki sartu baitut, haupa zuek, eskuzartak irratiko langilei eta kolaboratzailei, eleganteak katiluak, bada bai, oso dotoreak dira, zer demontre, eta beste batek analisiaren aldeko apustua egin du, eta zera dio, partaidetzaren jeitxierak 5% iristea laguntzen du ere, hori merketu egiten du. Bueno, gai gehiago dauzkagu, gure maikideekin aztertzeko, konparaziora, atzean arestian zeharka eta laburra aipatu dugun bat. Hain zuzen ere, EH Bilduren zenbait hautagairen aurrekari penalen inguruko polemika, bere hoi hartzuna, eukiduena Nafarroan, edaduraz Euskal Herrian, baina batez ere Madrilaldean elikatu dutena. Ez da hori nola ikusi duzuen, Amaia? Bueno, azteko deigarria da Madrilen elikatu dutela esan duzun bezala polemika hori eta EH Bildu ez dela Madrilen aurkezten oraingo hauteskunde hauetan, ezta? Orduan, horrek erakusten du nola interes handiak egon diren horratzean, betiko eskuinak edo eskuin muturrak atera dituela gai horiek, berriz ere, janekagarria da. Eta nik uste dut EH Bilduk erantzuna eman ziola momentuan, garaiz, ongi egin zutela, eta orain inkestek erakusten dute, edo ikusiko dugu gaur zer gertatzen den, baina erakusten dute ez dutela
minduko EH Bilduren aldeko bozka, ez? Edo behintzat horretan polemika horiek ez dute eragingo. Eta ez dakit eskuinari ere boto gehiago emango ote dizkion polemika horrek. Orduan ez dakit, hainbeste nahastu dituzte, hautsakarrotu dituzte ez gai horrekin berriro, baina nik uste dut lortu dutena izan dela pixka bat modu gizartea uztea pixka bat aspertuta edo nekatuta gai horrekin, ez? Eta kanpainan hainbeste gauza interesgarri dauden honetan, hitz egiteko dauden honetan, berriro ere horrekin atera dira, ez? Orduan ikuste dut politikoki ez dutela etekinik aterako, ez eskuinak, ez da beste alderdiek ere. Ikusi ditugun inkesta horien, egunean bertan egindako inkesta horien, edo azken egunotan eta orduotan egindako inkesta horien arabera, ez du eraginik izanen parlamenturako botoan, Carlos, baina suerta liteke Iruñeko udalerako hauteskundeetan eskuineko botoa mobilizatu izana, polemika honek, ez bakarrik polemika honek, baizik eta marko bat planteatzea Asiron ala UPN. Esan edot, ez ote duen hori edo horrek kitzikatzen hauteslego hori, ez da, eskuineko hauteslego hori. Nik uste bai Iruñan bai Nafarroan ez duela eraginik izango. Badago beste behar bada satorra antzeko lana bat, pentsatuz luzaro, eta horrekin zuzenki PSOEren kontra joatea, ez? Datorren hauteskunderako eta Sánchezi pixkat gogorra egiteko urrengo hauteskundetan. Nik uste jokatzen zela marko hipotetiko horretan hemengoa baino. Eta baita ere gero dagoen barruan lehia baita ere Madrid eta PP barruan, berbada estrategia horren barruan, Sánchezen kontra jotzea aprobetxatu edo zein elementu eta Bildurekin egin dituen akordioa, pues nolabait jarri hor erdian, eskuina nolabait indar gehiago ateratzeko lehia horretan, baina pentsatuz nik uste gehiago estatu mailan. Hau da, suerta daiteke botoak ez, baina bai hauteskunden ondoko akordioa, balizko akordioa gobernua osatzeko tenorean edo udaletan alkatetzak erabakitzeko tenorean hori bai baldintzatzea? Bai, segurazki olako estrategia pentsatu dute, bai. Eta gero baita ere PSOEen barruan ikusi dugu zenbait komunidadeetan sortu dela arazoak baroi edo deitzen diren izen horiekin. Polemika, Amaia, eta duela 5 urte desegin zen, armak utzi zituen duela 11 urte, bistan da ziklo hori amaituan dagoela, eta arestian, saioaren asmentan aipatu dugu, ezta, nola aldatzen ari diren ardatzak Nafarroako politika instituzionalean eta gizartean, ezta? Eta horrekin lotuta esan duzu, hainbat faktore daude horren gibelean, horietako bat hau izan daiteke ziklo horren amaiera? Bai, argi dago, 2015ean, gobernu aldaketa izan genuenean ere bai, bi ardatz izan zirela, ez? Edo bi faktore nagusi Podemosen indarra eta EH Bilduk bozka gehiago lortu zituela, etaren osteko estenatoki honetan, ez? Edo, orduan, prozesuak aurrera jarraitzen zuen, eta tira. Baina bi faktore horiek, eta gehiago egongo dira ere bai, azterketa xeagoa egin beharko genuke, baina bi faktore horiek izan dira gakoak. Podemosena orain, atzean utzi dugu, nolabait esateko, baina etaren osteko estenatoki honetan ikuste dut, aurreko aurreko garaiko politika egiteko modu asko aldatu direla. Gizartea bera ere aldatu da, ez? Baina etaren elementua jada ez dago erdian aurrez aurre blokeak jartzen, ez? Orduan gaur egungo gazteek gainera ez dute eta gogoratzen ere edo ez dute ezagutu, orduan beste belaunaldi bat daukagu gaur egun aurrean. Hor, beste analista batzuk aipatzen dute alaber paradigma Nafarroako politika instituzional aldatzeko tenorean erabakigarria izan zela Nafarroa bairen sorrera. Zer diozu, Carlos? Bueno, nik uste baietz gainera egon ginen oso hurbil garai hartan zerenen tokatu zitzaigun ikerketa batzuk egin Nafarroa bai posibilidadeak ikusteko, eta lan oso politia gainera kualitatiboa, eta hor, garbin ikuste agertzen zen ja, eztabaida taldeetan, nola behartzen beste ikuspegi bat, beste paradigma politiko bat, jendea gizartean eta sozial mailan jartzea nolabait helburua, eta hortikan ikuste sortu zela, naiz eta
gero Nafarroa denbora gutxi iraun zuen, baina nik uste hortikan sortu zela posibilitate paradigma bat eta nola hortikan egin behartzen nolabait demokrazia pasatu behartzen akordioen bidetik, ez zegoela beste biderik. Batez ere, nazionalismo edo abertzale eta ezker aldetik. Gauzatxo bat bakarrik esan nahi nuen, senarrek esan dakoarekin, badago normalean egiten diren inkesta soziologikoak edo politikoak gehienetan bakarrik markatzen dute nola izango diren portzentaiak. Baina Bagap 3 eta Mitxabilak azken estudioan analizatu zuen nola mugitzen zen edo posible zen mugitzea boto PSN-etik UPN-era. Eta oso gutxi agertzen zen 2 edo 3, orduan oso gutxi zegoen olako mobidak. Eskuina barruan bai, PP UPN-ere bai, baino PSN-etik UPN-era oso gutxi. Oso interesgarria da, zenen datu objektiboak dira. Ederki, gozatzen ari garenez, Ilunabarreko edo gaueko 9:00 5 gutxi direlarik, irrati gau eder honekin, irrati ikusgarria, izan ere telebistaz ere ikusten alduzue euskalherriairratia.eus. Irrati gintza gustatzen zaigu, zuzeneko irrati gintza are gehiago, bizi-bizi dijoazalerik kontua, datu berriekin eta hausnarketa berriekin are gehiago, eta batez ere gozatzen dugu, auzolanean eginez, guzi hau mezu gehiago iristen ari zaizkigu entzuleenak, eta azkena bereziki gustatu zaigu berezitasun bategatik. Hala dio, zuekin hauteskundeen turrada anitzez eramangarriagoa da, primeran egiten ari zarete. Bada eskertzen du mezua, baina gainera sinatu du, Arantxa jarri du. Eta da proposa zuet entzuleok hemendik aurrera zuen analisiak sinatuta bidaltzea, eta hartara pixkat markatzea, ezta zenbat jendek eta zenbat lagune bidaltzen dizkiguten datuak. Hori esan eta gero auzolanarekin segituko dugu, behin eta berriz errepikatzen ari gara, baina merezi dute komunitate ikaragarria daukagu Gibelean, jende jantzia eta eskuzabala, konparaziora, horren kide da Martxelo Diaz aspaldidanik gure kolaboratzailea, gara eta naiz edabidetako kazetaria eta Ilunabarreko tenore honetan, hor bideodeiaren bestaldean daukaguna. Kaixo Martxelo? Kaixo. Aurpegi ona daukazu, aintzat hartuz, goizean goiz, hasi zarela gaur lanean. Bai, gaur arrankia tokatu zait, goizeko 7:00 ja lanean ginean, eta pixka bat guardi partera arte, hori pixka bat hautagaien bozketa nola izan diren, eta pixka horri jarraipena egin diogu, eta hori izan da gaur gure lana. Eta zein ordura arte tokatuko zaizu lan egitea? Ez, ja bukatu dut. Bukatu duzu txanda, ederki. Bai, ordu biak arte egondu naiz, eta gero ja momentu ja nahiko da. Hortik aurpegi ona, biztan da. Bai, hori da. Gu baino beki zaude, zalantza izpiri gabe. Ederki, bada Joserrari egindako galdera bera, gero beste hainbat kazetariri eginen diegun berbera eginen dizut. Analisi orokorra egiten ari gara, alorka ere mugitzen ari gara, zuke zer gomendatuko zeniguke, non paratuko zenuke lupa? Nik uste interesantea dela UPNek lortuko dituen emaitzak, ez? Esparzak apurtu zuen Navarra Suma koalizioa, ustez emaitza hobeagoak lortuko zitulako, ez? Eta ikusten, inkestek behintzat nabarmentzen dute hori ez dela horrela izango, ez? Eta ni uste, Nafarroako gobernua itzultzeko ni uste nahiko zaila duela, Iruñeko udala ere kolokan du, arriskuan dauka, eta ni uste oso interesante izango dela ere tuteran zer gertatzen den ikustea, ez? Hor ere galdu dezakete, aurrekoetan eskerra banatuta joan zen, eta oraingoan elkarturik doa eta alderantziz eskubia banaturik doa orain eta lehengoan elkarrekin zijoan, eta hor aldaketa interesante bat izan daiteke, tokerok hori alkatetza galtzen balin badu, UPNren baitan ere berriro liskarrak sortu daitezke, bere garaian Saiasekin sortu ziren bezala, ez? Tokerok horrelako diskurtso, Iruñaren kontrako diskurtso bat garatu du, ez bakarrik Nafarroako gobernuaren kontra, baizik uste ere bere alderdiaren baitan ere horrelako mezu anti-pamplones hori garatzeko zorian egon daitekela. Eta UPNek adibidez hiru boteregune horiek galduko balitu eta Xibar edo Barainainekin batera izugarrizko krisi larria egongo zen batez ere Javier Esparza.
Zalantza izpiri gabe Arestian aipatu du, ezta? Egin dituzten inkesten arabera, ez dakit berbera den ala ez, baina ikusi ditugu datuak Espainiako telebistarena eta ETB-rena, berehala oroitaraziko dizkigu datua Maialenek, baina hor, etziren 26ra iristen UPNren eta PSNren artean, hartara lehertarazi du Navarra Suma sartu alizateko gibeleko atetik edo PSNren eskutik Nafarroako jauregian, eta aritmetikoki ezinezkoa izanen da. Horretaz gain, zenbait udal erortzen bazaizkio, ataka estuan egonen da Esparza jauna. Martxelo Diaz, besarkada handi bat, eta jakinda etzarela lanean ari, akaso beranduxeago dituko dizugu berriz nola zabiltza, esan edut ez da, konpromisorik daukazun prest zeundekeen? Kompromisorik ez, baino behar bada lotan hongo. Amarterdiak aldera, azkena, bai, ez, nola zabiltza. Behar bada, ez dutuko zaitugu. Esai ez du lankidei, ez zaitut hemen zuzena jarriko ataka estuan berite irratia egiten badugu ere. Uste denuen lanean izanen zinela eta horregatik orain hor pagotxa ikusi dugu. Zuk ikusi, negoziatu gure erregidorearekin gogorra data negoziazioetan, gero argituko dugu kontua, bederatziak puntuan, ez, bederatziak eta bat, eta ordu honetan egin nahi genuen harremana Maialen Guarte lankidearekin. Okerrez naiz, Ilunabarreko tenore honetan, espero genituen lehendabiziko datuak, eta harrigarriki oraindik ez daukagu lehendabiziko datu ofizialik. Ikusiko dugu denborak aurrera egin ahala, lortuko ditugun ala ez. Posible da konexioa, bestela segituko dugu gure maikideekin hizketan, izan ere zenbait kontu interesgarri jarri ditu mai gainean Martxelo Diazek garako lankide eta alere lagunak ez garakoa izategatik, baizik eta lankide izategatik argi gera bedi. Carlos, zer diozu? Gogoeta hori tokeroren inguruan, nik uste dut hor trampismotik edo ayusismotik hurbil egon daitezkeen mezuak ikusi ditugula. Bai, nik uste garbi bat nator bere hitzekin, eta hor beti aipatu da, eta nik uste bigundu egin dela azken urtetan izan den pixkat Leia, Iruña, Tutera eta zerbitzuak eta komunikazioak eta nola azkenean Nafarroko gobernua begiratzen du Iruñerrira eta ez du hortik aparte begiratzen, eta seguraski galtzen badu alkatetza Tuteran, sortuko dira arazoak importanteak, eta batez ere Xabier Esparzak barruan izango ditu bere arazoak. Eta ez badu espero zen datuak edaratza baita ere hori aparte, ez? Oso nik uste bere leia hortxe dauka baita ere, Esparzak. Bai, nik uste dut edozin kasutan ere, ataka estuan egonen dela. Zer iruditu zaizkizu, Martxelo nire guzkinak, ez nun bait ere azpimarra egin nahi duzen, Amaia. Ez hildo beretik, ez, berdintxu pentsatzen dute, Esparzaren garaia amaitu dela ematen du, ez, gertatzen dena, baldin eta inkestek asmatzen badute, eta UPNek UPNek gehi PPek ez badin badute gehiengo bat lortzen, edo UPNek gehi PSNek ez badute gehiengo bat lortzen. Ze hori zen beraien estrategia, eta ez badu lortzen, Esparzak ja, ez dakizen bat urte dara matzan, baina bilegealdi bai, eta ja nik uste dut bere pea gaurtu dela, ez? Ni bera izango banitz, seguraski dimisioa emango nuke, baina ikusiko dugu zer gertatzen. Zenbat hotz egiten duen Nafarroko jauregitik 8 urte daramate zeharkaldian hortik eta jakina zartatu da lehen hautsi ezina zen koalizioa, alderdia eta dena. 2015ean hauteskunden aurretik nekez irudikatuko genukeen aurten, 2023an 8 urte eramanen zituela erregionalismoak Nafarroako jauregi horretatik zait behar bezala baloratzen dugun edo behar bezalako balioa ematen diogun. Hori esan da, orain bai, bagoaz irrintzidorreko redakziora, bagoaz gure datu emakumearen gana, Maialen Guarte, Ilunabarreko tenore honetan, 9etarako hitzeman zizkiguten lehendabiziko datuak, eta oraindik ez dago daturik. Ez, oraindik ez dago daturik, eta Javier Ramirezek aurreratu du, oraindik ere parte hartze datuak 6etakoak direla, berdinak direla, oraindik 8etakoak ez ditugula jasoko, eta hemendik aurrera jasoko ditugula benetako eskrutinio hori, benetako kontaketa hori orain hasiko direla webgunetara eta igotzen. Beraz, hemendik aurrera pentsatzekoa da, dagoeneko datuak izango ditugula. Oraingoz diogunez, inkestak besterik ez, eta Radio Televisión Espainolak ere atera du bere inkesta, eta ETV Fokusekoaren oso antzekoa da. Datuak iaia berberak dira. Azalduko dizuet, UPN-eri 12-13 eserleku ematen dizkiote ere,
orain 15 dituela gogoraraziko dugu. PSN-eri bigarren indarra emango liokete 10-11rekin, EH Bilduri 9 ematen dizkiote eta geroa bairi 8, Alderdi Popularra 5ekin sartuko litzateke oraingoan Nafarroko Parlamentura, zurekin Nafarroari 3 edo 4, eta hemen ere Vox sartuko lukete Nafarroko Parlamentuan 2 eserlekurekin. Diogunez, oso antzekoak dira EITBko eta Radio Televisión Espainolako datuak, horiek oraingoz ditugunak, eta diogunez, PSN-eko kontseilari Javier Ramirezek aurreratu du, hemendik aurrera jasoko ditugula datuak, kontaketaren datuak, eta horien berri badatozen minututan ia emateko dauzkagun. Parte hartzea ere oraingoz ez dakigu berririk, ez dugu berririk, 6etakoak dauzkagu, aurrekoak baino zertxo bait txikiagoak direla, eta horixe, hemen geratzen gara zain, eserlekuen datuak nola datozen ikusteko, bai udalerritan eta bai Nafarroko Parlamentua nola geldituko litzateken jakiteko asmoz. Halako zimikoa sentitu dugu, Maialen entzunez Ramirez aterako zela datuak ematera. Halako batean pandemiako oroitzapenak etorri baitzaizkigu gogora. Estimatua dago, serbizkor lanera ederki ari zarete eta gu gure maikideekin segituko dugu. Izan ere, lehendaiziko mai soziologiko honekin segitzeko asmoa genukan 9:30 arte egiaren aitortzeko, badakizue berite irratia egiten dugula gurean, eta hori planteatu genuelarik zalantza genituen. Izan ere, iruditzen zitzaigun, akaso 9:30 kontaketa zenbaketa oso aurreratuta egonen zela, bomba da, asmatu genuen ala erabakita. Eta segituko dugu balorazioekin, entzun ditugu inkesten emaitzak, bai Espainiako telebista publikoarenak, baita EITB-renak, ez dakit berbera den, ezberdina den, dena dela, arestian egin dugu alako analisi bat edo balorazio bat inkesta horrena, baina pentsatzekoa da, gero eta entzule eta ikusle gehiagok bat eginen dutela gurekin, izan ere haiek badakite 8etatik gutxira oraindik ez dagoela daturik, gero jartzen dela interesgarri. Beraz, zer iruditzen inkesta horiek aintzat hartuz zirriborratzen dutela Nafarroako parlamentu bat azken legealdikoaren oso antzekoa. Bai, garbi ikusten da, eta bi inkestak ikusita enpresa desberdinak egita, beti ematen duzu datu zehatzagoak izango direla, bai, orduan planteatzen duen panorama nahiko antzekoa da hori zuk esandakoa, ez? Vox bakarrik esan duguna sartzen dela, baina... Eskuina 20 inguruan geratuko litzateke, baina bizan lirateke Voxentzat aldaketa kualitatiboki garrantzitsua agenda markatzeko tenora, baina eskuina bere horretan geratzen da. Indarra aldetik nahiko parekaturik geratuko da dagoen bezala, bai. Eta gero beste gauza ez dela, hemen nik uste Nafarroan baduela bere interesa da nola aterako den azkenean aldugu beste komunitateetan, zeren hor azpian dago lehi bat, sumar proiektuarekin, zen nolako indarrekin agertuko da Podemos aldugu, segun zen nolako ondorioak ateratzen dituen estatu mailan edo. Bai, horri ez digu apenas erreparatu orain arte, aitzindari izan dira bat egiteko tenorean, erran nahi baita hor sartu direla, bitxia da, hautez paperetan, jabetuko zineten etxera iristen diren horietan eta ez dutela zurekin Nafarroa jartzen, maizik eta izen zerrenda ilara oso luze bat, aldugu, Podemos, Eko, Izquierda, Ezkerra, Batzarre, eta ez dakizen bat gauza gehiago, ez da, aitzindari izan dira bat egite horretan, baina badago paradoxa bat, duela 4 urte uste dut espazio soziopolitiko horrek Nafarroan larrutik ordaindu zuela ez bat egin izana, konparaziora Izquierda geratu zen parlamentutik geratzeko zorian eta parlamentari bakarrarekin, orain oso garaiz ondu dute proiektua, Amaia, oso garaiz adostu dute hautagaitza, baina Madrildik zatik eta hotxak datozkio, ez da, espazio soziopolitiko hori, Yolanda Díaz bai, sumar muntatzen ari da, baina aldu gurekin, edo hango Podemosekin ez dute adostasunik, ez dakit liskar hotx horiek Madridik datozenek, zer nolako eragina ukiko zuten botoetan? Segurazki eragin handia, ez? Azkenean boto emaile horrek orokorrean kontuan hartzen du estatu mailan egiten den politika, sinergia horiek, eta azken batean handik esaten dena, orduan ikusten dena mediotan da, oraindik ez dituztela gauzak argitu Madrilen, liskar handia, eta horrek zoritxarrez ere hemengo ordezkariei edo aurkeztu direnei segurazki kalte egingo die.
baina bueno, azken batean 3-4 lortzen badituzte, bueno, ikusiko dugu nola geratzen diren emaitzak, baina pizkatxo bat igoko dira hala ere aurreko legealdearekin alderatuz. Ederki, badakizue badagoela lelo igatu bat eta melenga bat dioena hauteskunde egunak izaten direla demokraziaren festa, guk hori parafraseatuko dugu esateko gurean gaurko eguna, M28 irratigintzaren festa dela gozatzen dugunez zuzeneko irratigintzarekin, are gehiago datuak eta balorazioak eta solaskide asko dantzan daudelarik, are gehiago auzolanean egiten dugularik, gauzatzen dugularik irratigintza ikusgarriaren festa hori. Badakizue, webunean ikusten alduzuela gaurko saio auzolanean zergatik, hemen mai honenen bueltan hainbat analista izanen ditugulako eta bideo deiz beste hainbat sartuko direlako. Behin eta berriz esatena ari naiz, baina garrantzitsua da lankideak sartzen ari dira, balorazioak egitera, erran nahi baita kazetariak, baina alere lagunak direnak. Eta hori ez da horren ohikoa kazetaritzaren munduan Iruñetik at, metropoli foraletik at. Jarraian gurekin lagun handi bat. Diario de Noticias, egunkariko Ibai Fernández jauna. Kaixo Ibai. Kaixo, Gabon. Eta gainera, bideo deia egiteko moduan izan ere hori azken unera arte zalantzatan euki dugu eta azkenean lortu duzu, bejon deizula. Ez dizugu galdetuko nori ordaindu behar izan diozun azkenean bideokamera lortze aldera. Joserrari, Martxelori egindako galdera errepikatuko dizut zuri, Ibai, analista handi zaren horrek non paratuko du lupa gaurko gau honetan? Bueno, zenbakietan, ez? Ikusi beharko dugu zeintzu diren zenbaki horiek, ze zenbaki bat gora bera, kontu aldatu daiteke, ez? Ni bi zalantza nagusi ikusten ditut gauean. Lehenengoa eskuinean dago, UPN eta PPren arteko zatiketa horrek nola banatzen dituen botoak, UPN noraino jaitsiko den eta noraino igoko den Alderdi Popularra, hori da bat. Eta bigarrena da, EH Bilduren gorakada noraino helduko den. Nik uste dut, EH Bilduk gora egingo duela seguraski nabarmen, Nafarroan oroar, udaletxe askotan, Iruña eta Iruñerrian bereziki. Zalantza da noraino helduko den olatu hori, eta noren kostura egingo duen, ez? Ziurrenik eroiren kaltera egin dezake gorakada hori, ikusiko dugu non gelditzen den olatua, ez? EH Bilduren olatu hori noraino heltzen den. Seguraski horrek emango dizkigu gako asko, ze naiz eta gehiengoak antzekoak izan daitezen parlamentuan, negoziazioa ere ezberdina izan daiteke, zein postutan gelditzen den EH Bildu, ze ezberdintasun dago EH Bildu eta PSN artean, eta baita ere mapa horretan ze eragina duen Espainia mailan gertatzen dena. PSOEk galtzen baldin badu Valentzia, galtzen baldin badu Sevilla, galtzen baldin badu Balear Uharteak edo inkluso Aragoia, panorama bihartik aurrera pixkat komplikatu daiteke Nafarroan. Ederki, negoziazioak garrantzitsuak izanen dira bihartik aurrera, baina garrantzitsuak dira gaur ere argigera bedi, izan ere negoziatzen aritu gara, tirabirak izan dira, okerrez naiz, naiz eta galtza bete lan ibiliko zaren, prest daude, 10:30, 11 aldera, gurekin berriro konexioa egiteko? Segurazki datu zehatzagoekin errazago izango da horre ikustea zer pasa daiteken bihartik aurrera. Ederki, orduan bideoi bitartez edo telefono, zer nahiago duzu horre askatasuna emanen dizugu? Bueno, egoitza batera joan behar dut orain, jarrituko dut gero behiren baluartetik, ez dakitzen nolako konexioa izango dugunan. Bai, nik badaki zer nolako konexioa izanen duzun, bikaina, bila ezazu Reyes Ilintxeta, handago, zuntz optiko konexio batekin, eta beraz, sar zaitez, gure mikrofonoarekin eta gure kamerarekin, ez dugu batere arazorik izanen. Han behar balmarotzuean egonen ez, behar duzuen aldiro. Zoragarri, asko eskertzen dizugu, berriz diot, ze lagun onak dauzkagun eta ze entzule puskak. Baukagu beste mezu bat zera dioena, Joserra, Martxelo eta Ibai analisiaren 3 erregeen maila. Oso ongi entzule, hitz joko zoragarria, baina aztu zaizu sinatzea. Oroitaraz dezagun gure WhatsApp zenbakia, entzuleok zuen analisiak, zuen iruzkinak bidali nahi badituzue, bidali WhatsApp mezu moduan, bidal ditzakezue gainera idatziz edo audio mezu moduan, horiek ere sartuko ditugu, Amaia sartzen aldituzu hortik, ezta? Ederki, bidaltzen aldituzu ere audio mezu moduan, honako zenbaki honetara. 608 bederatzi bat, 8 bederatzi, bederatzi 6. Ederki, eta Carlos, Amaia, iruditzen zaizue, arnaz pixka bat behar dugula, eskertuko dugula, hola, atxeden pixka bat.
Bueno, badauzkagu lagun batzuk, auspoa ematen digutenak, oksigenoa ematen digutenak, fin demonio, egunero, eta zintzo demonio entzun atentzioz, arreta handiz, haien agolkuak. Ozen denok, eman bide Euskal Herria irratiare! Euskal Herria irratia. Inkestagile galdetzen badizute, esan ozenki, Euskal Herria irratia entzuten dut eta arronago. Egin dezazun bidea. Ekainak 10 Iruñea sorionekuak. Euskara nafar guztiona, Nafarroaren bihotzean, Euskararen etorkizunari festa eta jaigiroan, ongietorri erraldoia eginen diogu. Ekarri zure herriko jai berezitasun mozorro eta kultur egitasmoak. Ekainaren 10ean sorionekuak izango gara. Rubio Arrandegia. Egunero lonjan aukeratu eta Iruñera ekarritako arrain eta itxaski freskoak. Hurbil zaitez gu ezagutzera Eunate Monasterioa kaleko dendan edo egin eskaera telefonoz eta etxera gerturatuko dizugu. Rubio Arrandegia, asteartetik larun batera goizez irekita. Maiatzaren 29tik ekainaren 3 Axular elkartearen kulturastea. Kalejirak, hitzaldiak, drag ekitaldia, dantzak, ikuskizunak, musika, artisau azoka, zikiro jana eta beste hainbeste ekimen. Axular elkartearen kulturastea animatu eta parte hartu. Automobiles Iriarte 1978tik aukerako ibilgailuak erosten eta saltzen. Bigarren eskuko auto baten bila bazabiltza, ikusi gure eskaintza zabala automobilesiriarte.es webunean edo bisita gaitzazu gure dendetan, Iruñan eta Burlatan gaude. Zure ibilgailua ere erosten dugu eta ordainketaren zati gisa onartzen dugu. Bigarren eskuko autoa estreinatu Automobiles Iriarterekin. Bederatziak eta laurden pasa, gianen aitortzeko bederatziak eta 16 minutu dira iraultza apika agian behar bada, ez dut eskainiko telebistaz, baina bozak pistan denez bai izan ere, entzuleok bakarrik entzuten ari bazarete saioa eta eskura balin badaukazue sakelako telefonoa edo ordenagailu bat edo telebista adimendun horietako bat sakatu horietan euskalherriairratia.eus sar zaitezte gure webunean izan ere gaurko irratsaioa ikusgarria izaten ari da erran nahi baita literalki ikusterik badagoela eta ez da gutxi. Entzun ditugu arretaz erakusleio horiek eta horiek entzuten genituen bitartean aipatu dugu hemen, ezta? Oraindik geratzen zaizkigula bi espazio soziopolitikoa aipatzeko, orain arte ibili gara batzuen eta bestetzuen inguruan. Amaia, oraindik ez ditugu aipatu ez EH Bildu, ez da geroa bai ere edo EH Bildu bai polemika horien kontura, haien zenbait hautagairen aurrekari penalen inguruko polemikaren kontura, baina ez espazio soziopolitiko bezala eta hor inkestek adierazten dute, ezta? Parra egin dezaketela, edo parra egitetik oso hurbil daudela. Inkesta horien arabera, 9 etxe bildurentzat, 9 parlamentari foru parlamentuan, eta 8 edo 9 geroa bairentzat, nola dakusazu kontua? Ikusten da, alderdi biek egin dutela nahiko legealdi ona, ez? Bakotxa bere tokitik, eta EH Bildu zenbat igotzen den lehen Ibaik ere aipatu du, ez? Hori izango da gakoetako bat, ikuste EH Bildu zenbat igotzen den, eta geroa bai nola geratzen den, aurrekoan ere nahiko parekatuak izan ziren beraien emaitzak, eta ematen du oraingoan ere bai izango direla, baina gero ikusiko da, zeinek daukan gehiago, ez? Naiz eta boto gutxiko diferentzia, eta portzentaje txikia izan beraien artekoa, eta gerora edo akordioak egiterako orduan, edo beraien politika finkatzerako orduan, edo beraien arerio politikoa, ez? Azkenean, batak balin badu besteak baino gehiago, gauzak aldatu daitezke. Baina, nik uste dut honek erakusten duela, azken 4 urtetan obera egin dutela, edo nahiko ongi egin dutela legealdia, ez? Eta boto emailen eskutik, edo saritu, edo berdintxu mantendu dituztela bozkak.
mantenduko dituztela. Bai, iragarpenen arabera, beti ere esaten ari gara, ontzat ematen ditugu inkestak zergatik, bada, Ilunabarreko tenore honetan, 9 eta 20 iaia direlarik, oraindik ez dagoelako datu ofizialik. EH Bildu eta Geroa bai eta EH Bildu aipatzen ari ginen, Carlos, eta hor, estrategiari dagokionez, legealdi honetan desberdintasun garrantzitsu bat izan da, eta da, batek gobernu barrutik sostengatu duela gobernua, nolabait esateko, Geroa bai hain zuzen ere, eta horren kontura, akaso legealdi honetan protagonismo mediatiko gutxi eukidu parlamentutik eta aldiz, EH Bilduk kanpotik egin du, eta negoziazioetan eta protagonismo, erran nahi baita legeak onartzeko tenorean, edo aurrekontuak onartzeko tenorean, protagonismo handiagoa izan du, alere inkestek oraingoz parean, parez pare kokatzen dituzte. Bai, baina markatzen dute tendentzia EH Bildu bai pixka gehiago gora doala, bai. Egia esan duzuna Geroa bai behar bada jokatu du barrutik, ez du behar bada visualizazio asko izan, EH Bildu bai gehiago, eta beste aldetik nik uste kanpainan bioprogramari buruz hitz egin dute. Garbi utzi dute zeintzuk ziren bere planteamentu gobernurako, eta hori nik uste oso interesgarria dela. Gero beste aldetik, da, segurazki gauza txikia, baino Usue Barko segitzen du, badakigu inkestetan oso ongi beti agertzen dela gehiena baloratua bezala, simpatia aldetik, eta EH-en aldaketa bat izan da, azenara aurkeztu da berria bezala, baino EH ez du ezer galdu aldaketa horrekin, ez? Orduan, datu oso interesgarria da, bai? Baina hor, nik uste ez dela barruan batetik bestera boto asko mugituko, bai? Orduan mantenduko dira gauzak dauden bezala, zeren abstentzioa izango da berdintxua, orduan ez dira boto berriak sartuko hortikan beste leku batetik, ez? Bada, esan bezala, 9 eta 20 dira, oraindik ez dira hasi plazaratzen datu ofizialak, badakizue Kanariar Uharteetan, hemengo penintxulako 9etan izten dituztela hauteslekuak, hori horrela ordura arte ezin da daturik argitaratu, ohituta gaude, tradizioak zioen 9etatik aurrera ezagutu genituela lehendaizeko datu ofizialak, baina ez ditugu ezagutu. Hori dela kausa, alderdien egoitzetan urduri egonen dira, bada berehala kontatuko digute, zuzen ere egoitza horietatik guzietatik gure lankideek lehenik eta behin baluartera joko dugu. Izan ere, han daukagu, Geroa bai datuen segimendua eginen duen lekuan Reyes Ilintxeta lankidea. Beraz, Ilintxeta, Anderea, zer diozu, Ilunabarreko tenore honetan, zure gibelean behintzat, giro handirik ez dugu ikusten. Hori da, hemen baluarten arnasari eusten ari dira, pixko batean ikusita azken inkesteketa diotena, ez da? 9 ematen diote Geroa bairi, goratu orain 9 dituela, eta errepaso bat eginez, azken inkestaketa nola joan ziren, Fokusek ematen zion 7-8, Zisek 8-10, baikorrena, gizakerrena izan zen, 10 ematen ziola, baina orain ikusi egin behar noski benetako datuek zer dioten. Usue Barkosek eta Biltzesek azpimarratzen zuen bezalaxe, hobekien baloratutako hautetsia da, gogoratu, eta badirudi horrek ere indarra duela. Baina ikusgarritasun murriztua izan dutela urte hauetan, gobernuko kide izan da ere, eta ikusiko dugu orain hori nola gelditzen den benetako bozkak kontatzerakoan. Beraz, hemen esan bezala, arnasari eusten eta batzuk hautetsi batzuk ikusi ditugu, baina berehala erretiratu dira. Maria Solana ikusi dugu, Koldo Martínez, orain Itziar Gomez, baina Sobera irrifartsu ez. Ederki, aurrera segituko dugu, honako honetan salto eginen dugu Zabalgunetik, Donibane auzora, Irrintzidorretik 300 metrora daukagu, Iruña Park hotelean, Peio Arginarena, lankidea, UPNek boto zenbaketaren segimendua eginen duen egoitzan hain zuzen ere, zer diozu, Peio? Hementxe mugimendu handirik ez, Juan Cruz, Kristine Barrola, Iruñeko alkategaia, eta Javier Esparza, Nafarroako lehendakari gaia, duela 20 minutu edo, etorri dira, adierazpenik ez, galdererik ez, batez ere argazkilariak eta telebista kamerak haien ondoan, eta beraz ez dago deus handirik kontatzeko.
Salon Ronkal aretoan sartu dira, eta hor barruan zer ari diren esaten haien artean batek daki. Txartelak ere eman dizkigute, oraintxe antolakuntzatik, gracias por tu trabajo, bocata y refresco. Eta bitartean ere, tablet batean, kazetari asko, Osasunaren partidoa begiratzen egon dira. Beraz, hause hemen dagoen giroa, hor fondoan ikusten ditugunak dira, zinegotzi zenbait, upeneko zinegotzi zenbait ordenagailuekin, eta pensatzen dut egonen direla datuak eta orain arteko datuak eta emaitzak begiratzen. Hauxe ba giroa Iruña Parken. Bagoaz, estimatua dago, Peio, eta erronkari aretoan sartuta daudenez, erronkari eraz eginen dizugu diosala, onkisin, eta gu bagoaz handik alde zaharrera, izan ere alde zaharreko bihotzean, Santo Domingo aldaparen goialdean, Iruñeko udaletxearen atzealdean daukagu, Zentral Cafe antzokian Aritz, Pascual, jauna, zer diozu Aritz? Arratsaldeon, bada une honetan, gure atzean ikusten duzuen moduan, Adolfo Araiz foru parlamentaria ari da hemen zentral aretoa dagoeneko betetzen hasi diren EH Bilduko zaleak agurtzen, momentuz inkesten datuak soilik izan ditu kontutan Araitzek, baina esan du, ongi ari garela eta gaua ongi amaituko dutela hemen EH Bilduren egoitzan, izan ere momentuz ontxe herrietako datuak eman ditu, jendea txaloka entzuten duzue, giroa berotzen ari da hemen zentral aretoan, izan ere herri-zerrikako datuak ezagutu einean eta hainbat alkatetza eskuratu direla ezagutzen ari den neurrian, jendeak txaloka hartzen ditu datuak. Esan bezala, momentuz ez dago datu definitiborik, Iruñeko datuetara begira ari dira gehien bat hemen bildutakoak zentrale areto honetan, eta momentuz Euskal Herria Bilduren emaitzak ez dira bat ere txarrak. Ederki, bai, Aritz Pascual, lortuko bazeno Adolfo Araiz jauna, hitz egiteko prest egon bada holtzan, akaso egonen litzateke prest, gure mikrofonen aitzinean mintzatzeko, lortuko bazeno zoragarri. Bai, oraintxe bertan, holtzatik jaitsita berehala errandit onate gerturatuko dela, gure estan honetara eta gurekin solastuko dela. Badakizu, hartzailanetan dabilela, hazienda hau guzia gobernatzen, lankide zorrotzen bat, hitzartu zazu berarekin, sartuko zareten, eta esan diezadala barruko komunikaziotik. Gu bitartean salto batean, bagoaz, egoitza berri batera, nola esateko, izan ere, lau lankide dauzkagu, unitate mugikorrekin, ezin aldi berean egoitza guzietan egon, eta oraindik ezkinen izanak Niza kafetegian hor zabalgunean Duke de Ahumadako dukearen karrikan, eta han eginen dute emaitzen segimendua zurekin Nafarroako kidek. Han daukagu, Josu Ganuza jauna, zer dakusazu Nizan Ilunabarreko tenore honetan, gaueko 9 eta 27 minutu direlarik? Bada, hemen bildu dira hainbat militante eta zerrendakide, haien artean ere Eduardo Santos, oraindik ere justizia eta ongizateko kontseilari dena, eta hemen ikusten ditugu besteak beste sindikatu batzuetako kideak, hainbat kazetari, eta hemen lasaitasuna nagusi inkesten aldetik, zurekin Nafarroari eskaino edo eserleku aldaketa edo eserleku dantza ez dagoki horren handia, 3 eta 4 artean ematen dizkiote esaterako Nafarroako parlamentuan, bat edo Iruñeko udalean, bat edo bi zinegotzi, beraz, hemen lasaitasuna nagusi da, giro ona, giro lasaia, eta ezer gutxi gehiago, erne ere bai ari dira, zenbaketa horretan, geroz, eta esponentzialago azten ari den zenbaketa horretan, baina oraindik datuak oso behin-behinekoak dira, hala ere, zurekin Nafarroaren datuak, momentuz, inkestek eta gaur bertan kaleratutako inkesta horiek ematen duten eserleku kopuruaren inguruan daude, 3 eserleku momentuz, eta esandakoa, lasaitasuna nagusi.
Estimatua Josu Ganuza gozatzen ari gara, gozatzen ari garen ez zuen kontakizunarekin, baina behingoz datuak iristen diren eta gauza solidoagoen gainean egiten ditugun gogoetak. Azken kontu bat planteatu nahi dizuet, Carlos Amaia Carlos, gure mai soziologiko hau itxi aurretik. Eta hori da Euskara hizkuntza politika legealdi honetan aurrerapenak izan dira dirulaguntzetan, baina ez ordea arautegian, nolabait esateko, zer egin daiteke datorren legealdian horretan aurrera egiteko, aintzat hartuz 2015ko legealdi hartan Euskararen aurkako edo Euskara sustatzearen aurkako jarrerek nabarmen egin zutela gora, Amaia. Zer egin daiteken, orain arte egin dena herritarren aldetik, ez? Gaia behin eta berriz kaleetatik agenda politikoan jarri eta horren beharra, legeak aldatzeko beharra berriro proposatu eta presioa eragin, ez? Azkenean dekretu atera da horten eta Euskararen legea aldatzeko beste proposamen bat ere, baina bertan bera geratu dira, nik uste dut berriro horri heldu behar zaiola, gai horri heldu behar zaiola, horren beharra erakutsi eta ea behingoz aurrengo legealdi honetan gauzak aldatzen diren. Hala ere, zoritxarrez, uste dut egongo dela berriro PSN-eren momentuko politikaren menpe, ez, erabaki hori, eta berak momentu horretan ikusten duenaren arabera, egingo du Euskararekin politika egiteko modu bat edo beste bat. Baina, herritarren aldetik nik uste dut gaia agendan mantentzea ezinbestekoa dela. Carlos, kontseiluak bilerak egin ditu, Geroa Bairekin, EH Bildurekin eta zurekin Nafarroarekin eskatzeko gobernua osatzeko negoziazioetan mai gainean egon dadila Euskara, ez dezatela lehen minututik bazterrean utzi, posible izanen da? Bueno, posible ezakit, hori ikusi beharko da. Ni soziologa naiz eta ez futurologa, baina nahi esan, gauzak ez daude oso ongi. Alde batikan, gero eta euskaldun gehiago daude, baina egia da, azken estudio egin dena Nafarroan ikusten da garbi, mantentzen dela jarrerak kontran, eta orduan gazten aldetik baitare, jarrera kontran, hor mantentzen dira, eta pixkatigo egin direla, nik uste birpentsatu behar dela oso ongi, legea ireki behar da prozedura bat eztabaidatzeko lege berri bat, eta nik uste naturaltasun batekin, kultur mailan segitu euskararen presentzia zabaltzen eta politika elementu bezala kendu behar da behin betirakoia. Eta hortikan, segure aski, pixkanaka eta estrategian euskara aurrera joango da dudarik gabe. Ederki, bada, gau honetan hainbat elkarrezketa eginen ditugu, orain arte analistak izan ditugu laguna, baina berriz diot, gau honetan hainbat elkarrezketa izanen ditugu, horietako lehendabizikoa eginen dugu jarraian, okerrezpan naiz, Zentral Kafe Antzokitik, Aritz Paskualek hitzeman digu, berehala izanen zuela, Adolfo Araiz, bere alboan, EH Bilduko eledun moduan, eta horixe bera gauzatuko duzu jarraian, horixe bera lortu duzu, ezta? Bai, alaxe da, gurekin Adolfo Araiz, parlamentaria eta Euskal Herria Bilduko bigarren postuko zerrendakidea, oraintxe bertan taula gainetik jaitsi eta gurera gerturatu dena. Ongi ari gara esan duzu eta gaua ongi joanen dela berretsi duzu, Adolfo. Bai, hala espero dugu, gure datuen arabera horrela izanen da, eta ikusten ari gara ja aplikazio eta datu ofizialak bide hori berresten ari direla, eta espero dugu orain baino hobeagoak izango direla. Adibidez zenbait jarri dituzu, esate baterako burlatako kasua. Bai, burlatako kasua, igual sorpresa izan da, baita guretzat ere, bagenekien ongi genbiltzala, baina kasu honetan, 24 maietatik, 17etan Euskal Herria Bildu lehenbiziko indarra izan da. Beraz, burlatako emaitzak onak izan daitezke Euskal Herria Bilduarendako, baita ere, lehendabiziko aldiz aurkezten zineten, zenbait herri txikitakoak. Bai, aipatu dut bat oso txikia da, Kabredo, eta bagenekien Kabredori, segurazke Kabredoko emaitzak inori etzaizkio importatzen, bertako lehenbiziko aldiz aurkezten dira Euskal Herria Bildu zala, bazegoen beste zerrenda bat, eta hala ere, irabazi dugu, eta pizka bat, aipatu dugu ikusteko, Euskal Herria Bildu Iruñan agian irabaziko du, baina Kabredon horrelako txiki batean ere. Eta gaur honen ostean, zer espero esakegu Euskal Herria Bildu indartsu batekin?
Bueno, indartsua da Euskal Herria Bildu, kanpainan zehar esan genuen bezala, indar politiko gehiago izango dugu, eta indar politiko horrekin saiatuko gara, nolabait tresna baliogarria, eta jendearentzat tresna oso baliogarria izatea, eta ez dakigu, determinanteago, seguro. Mi esker Adolfo, eta jarraituko dugu solasean gau honetan. Bai, gaua magikoa izanen da. Agur. Magikoa entzuten ari zareten moduan, baita Cabreron ere, gaurko protagonistak, Cabreroko hautagaiak izan direlako orain arte behintzat. Ederki bada, estimatua dago Pascual eta lehendabiziko agurraren tenorea iritsi da, pena handiz agurtuko zaituztegu. Nafarroko Unibertsitate Publikoko zuzenbidearen historia irakasle, Amaia Álvarez estimatua dago, plazera izan da. Eskerrik asko zuei. Eta Nafarroako soziologoen eta politologoen elkargoko dekano hori da zure karguen artean gehien gustatzen zaidana, dekano hitzak badu eta halako ez dakit nola esan, pixu bat edo indar bat, estimatua beste behin ere gure deiari erantzuteagatik eta eskuzabalki onaino etortzeagatik. Gustora eta hurrengo arte, eta jateatzen diren datu hasi dira ateratzen. Bidali date lankideek, hasi dira ateratzen datu horiek, berehala jakinaraziko dizkizuegu, baina lehendabizi, aholku interesgarri batzuk entzunen ditugu, bigarren maila hasiko da gurekin lanean, mai politikoagoa, nolabait esateko, Patxi Zabaleta, Durnegino, Aingeru Epaltza izanen ditugu gurekin, eta gure entzulei ere, ahotsa emanen diegu. Izan ere, jaso ditugu, bi mezu ez, bat izan da, azken unean, Euskararen lege aldatzeaz gain, bigarren plan estrategikoa aurrera aterako alda legealdi berrian, ez aldu geroa baik jarrera irmoagoa izan behar. Galdera erretorikoa delakoan, hor utziko dugu, izan ere presaka gabiltza. Beraz, Amaia, otoi, oraindik ez du aipatu, soinu errealizazioan, Amaia Lasa, bideo errealizazioan, Bidane Belokin, biak alimaleko lana egiten. Beraz, Amaia, arren otoi eta favorez, erakutsi erakusleio horiek. Zure negozioari bultzada eman nahi diozu? Ekitaldi baterako deia zabaldu nahi duzu? Jarri iragarkia zurean, gurean, Euskal Herri Irratian. Publizitatea bertatik bertara. Óptica Joaquín Alforja. Prada, Dolce Gabbana, Ray-Ban, Bol, Arnett, markata modelo ugari aukeran aurkitu zurea eta beharrezko graduazioa jarriko diogu. Aholkularitza personalizatua aurkituko duzu, Optika Joaquín Alforja, Iruñeko Udalplaza bat. Badator, 11 orduz 11 kantu eginen dugu biltokin ekainaren 3an Txantreako Ezkaba plazan. Aurten Euskaldun duei esker honez, hautatu zure kanta eta ordua eta eman izena bazkarirako WhatsApp bidez. 6 bederatzi 6 bat 2 bat 2 lau. Animatu! Sinetxi berriro zura aurrezkietan eta azara zitzazu Rural Kutxan. Epe finkorako gordailua 18 hilabetera interesak 6 hilekoan behin likidatzen dituena 1,82ko UTB-arekin. ITNA lehen 6 hilekoan 1,150. ITNA bigarren 6 hilekoan 1,175. ITNA hirugarren 6 hilekoan 1,250. Rural Kutxa gordailua, beti hurbil. Abenduaren 31 arte 18 urtetik gorako entzat. Gordailuak bat arrisku maila du berde kolorekoa, batetik 6rako eskala batean non 6 arriskurik handiena baita. Gordailuen berme funtsaria txikita dago Rural Kutxa. Funtsorrek 100.000 euroraino bermatzen ditu diru gordailuak titular eta entitate bakoitzeko. Inbertitutako printzipal osoa edo zati bat epemuga baino lehen eskuratu, erreskatatu edo itzultzeak komisioak edo penalizazioak ekar ditzake. Informazio gehiagorako ruralkutxa.com. Maiatzaren 26tik ekainaren 4 zatoz Gazteluko enparantzara, zatoz Nafarroako 3. liburu azokara. Nafarroa osoko liburu den salmenta postuak eskura. Egunero zabali goizeko 10:00 eguerdiko ordubietara eta arratsaldeko 5:00 9:00. Gainera liburu aurkezpenak, tailerrak eta hainbat ekitaldi gehiago. Nafarroako 3. liburu azoka.
Hauteskunde gaua, Euskal Herria Irratian. Bueno, ezin zen guztia ongi atera gure irrati festa honetan, maila aldaketak uste baino denbora gehiago kendu digu, hala eta guztiz ere, hemen gara bueltan, gure analista mai berriarekin agurtu ditugu Carlos Vilches eta Amaia Alvarez eta Carlos Vilches, eta segituko dugu auzolanean analisia egiten. Horretarako gurekin dauzkagu, Patxi Zabaleta abokatua, kaixo Patxi. Kaixo. Para poder hacer... Edurne Egino, medikoa, kaixo Edurne. Kaixo, Gabon. Eta Aingeru epaltza, ze idazle edo itzultzaile, ze esanen dut? Jubilatu da.
jubilatua. Ez dago gaizki. Horrela hasizkero, begira, benetan, irrati berite egiten dugu Euskal Herria irratian, eta aitortuko dut. Bakoitzari ze kairon jarri, ze kargo jarri letreroetan, eta pentsatzen hasi nintzelarik esan nuen, edo esan nion lankideari, guzietan erretiratu jartzen baduzu, horrekin aski. Ez da, letrero berak balio zuen guzientzako. Ustut, lanean segitzen duen bakarra erdizka izanagatik ere patxi dela. Bai, badakizu abogaduok eta paisak eta olako jendeak beti segitzen dugula sartu eta bukatu arte. Ederki, asko eskertzen dizuet guzioi merendu truk onaino etorri izana, urdaiazpikoa ongi, patata tortillak ongi, garrantzitsua da hori jakitea, eta hori jakin, eta gero, bagoaz, lehendabiziko datu errealen bila entzuleok, ikus entzuleok, badakizue datu anderea dela gaur Maialen Guarte lankidea, eta Irrintzidorreko erredakziotik kontatuko digu, zer dagoen 10:04 gutxitan datuei dagokienez. Beraz, Maialen, esaiguzue otoi, zer dugu? Hor badirudi soinuarekin arazotxo bat daukagula, ea konpontzeri daukagun, seguru asko Maialenen mikrofonaren arazoa da, hori horrela, itzuli ona mesedez, Amaia, eta segituko dugu, onduko dugu konexio hori, eta lortuko dugu Maialekin bat egitea. Bitartean segituko dugu auzo lanean, onaino etorri diren 4 edo 3 analistekin, eta lehendabiziko galdera egin nahi dizueguna da, ea zer espero duzuen hauteskunde gau honetatik, Patxi, ze titular entzun nahiko zenuke gauaren amaieran? Nik uste du titular ezin dugula oraindikan emaitzetan oinarritutako titularri jarri, bakarrik horregatik galdera hipotetikoan egin dut. Nik uste du Nafarroak behar duela, Nafarroako herritarrek behar dutela, behar dugula, oraindikan ere aldaketaren bidean urrats sendo eta sakon batzuk ematea, eta horretarako aukera ematen duen erresultatuak izango lirateke momentu honetan ateratzean nahi izango nukeenak, eta esaten ari naizena nahia besterik ez da. Ederki bada hori entzun, eta gero orain bai, bagoaz, eta uste dute Maialen entzuteko moduan izanen garela, bagoazen beste bin ere Irrintzidorreko erredakzio horretara. Maialen Guarte orain bai? Bai, orain bai, uste dut. Bai, orain entzuten zaitugu, bai. Datuak hemen tantaka jasotzen ari gara, bai, bale. Tantaka jasotzen ari gara datu horiek, espero genuen oraingoz, ordu hauetan gehiago izatea, baina oso moteldoa, Nafarroko Parlamentuko datuak 8% daude oraindik, baina beste esanguratsu batzuk, bai, Iruñean adibidez, 40% kontatua, EH Bilduk 9 izango lituzke, orain dauzkanak baino 2 gehiago, UPN 8rekin utziko lukete, PSNek 5 izango lituzke, geroa baik 2, PPek 2, eta zurekin Nafarroak, zurekin Iruñeak 1 izango luke, eserleku 1. Hoiek Iruñako datuak, tuterara begira jarrita 132 dago zenbatuta, eta tuteran UPNek 11 izango lituzke, zurekin Nafarroak 6, PSNek 3, PPek 1. Barainainen ere badira datu nahiko esanguratsuak, UPNek 7 eskuratuko lituzke, PSNek 4, EH Bilduk 3, zurekin Nafarroak 1, eta Alderdi Popularrak 1, eta beste 1 izango luke geroa baik. Eguesibarrera ere begira jarri gara, eta bertan indarrik bozkatuena UPN litzateke eta 5 eserleku lortuko lituzke, EH Bilduk 4 izango lituzke, Alderdi Sozialistak 3, Bizi Eguesibar koalizioak beste 3, eta 2 izango lituzkete geroa baik eta zurekin Nafarroak, eta bana Voxek eta Alderdi Popularrak. Hauek dira oraingoz dauzkagun datu esanguratsuenak, ze diogunez tantaka iristen ari dira, baina pentsatzen dut hemendik aurrera azkarrago ibiliko direla, eta laster izango ditugula nahiko eguneratuagoak Nafarroko Parlamenturako eserlekuen berri ere. Ederki, Nafarroko Parlamentuari dagokionez, oraintxe lankide batek bidali digu, 8% daude soilik, ez dira dirazgarriak, ez gara datu dantza batean hasiko rutziko ditugu, eta geroxeago aipatuko ditugu seguru asko, orain arte esanguratsuena eta guzion atentzioa erakarriko duena, ea Iruña nola banatuko diren 27 zinegotzi horiek errepikatuko ditut, Maialenek eman dizkigun datu horiek, EH Bildu 9, UPN 8, PSN 5, geroa bai 2, PPek 2, eta Iruña zurekin 1 izanen luke koalizio horrek hori horrela, oraingoz lehen indarra EH Bildu, baina zenbaketan
ez dakite tradizioak ezote digun erakusten amaierarako gordetze dituztela zabalgunea eta horrelakoak, Patxi. Bai, hori askotan gertatu izan du da, ez dauka horrela izan beharrik, baina askotan gertatu izan du da. Gaurkoan ez dakigu. Ez dakigu zer gertatuko den, nola nahi ere, hor, aipatuko dugu, sortu dela, aingeru horrelako polarizazio bat, azkenean UPN-etik egin duten hauteskunde mezua, edo kanpainako mezua izan da, edo bildu ala gu, eta hori bereziki indartsua izan da, marko hori metropoli foralean, Iruñean, zein ondorio ekar ditzake horrek? Bai, kurioso da, nola azken bataz behar bada, egin den, dikotomia hori UPN-ek bultzatu duena, hain zuzen ere, UPN-ek bultzatu duena, nola baita ere PP-ri kontra egiteko. Eta, hasiera batean suposatzen zen, edo aurrik usten zen isuri hori UPN-etik PP-ra ez gertatzeko. Baina behar bada, bilduri egin dio mesede. UPN badin badio, bildu alagu, behar bada batek baino gehiago pentsatu, oso aukera ona izan daiteke bilduri boto emateko. Baina, oraindik ez dakit gutxiei den, baina, ja, halako tendentzia markatzen. Uneko 40 bada, ni pixkat... Bai, eta niri dena dela, deigarria egiten zaitez, lehenago Navarra Sumak 13 zinegotzi zituen, eta oraingo kontaketan 10 PP-rekin batera, UPN-PP 10. Bai, niri ere deigarria egiten zait Edurne, EH Bildu gora egitea, baina ez geroa bairen eta zurekin Nafarroaren edo zurekin Iruñaren kontura edo lepotik, izan ere geroa baik eutxiko lioke, bi zinegotzi ditu orain eta bi eukiko lituzke beti ere botoen 40 hori zenbaturik, eta zurekin itzuliko litzateke udal batzara, orain ezpaitago, ez dakit bada, hori posible izanen den 100%. Bai, baina kontuan hartu behar da 2019an orain zurekinen dauden taldeak bi zinegotzi eukitzeko aina bazutela orduan. Zuten eukita horrek mesede egin zion noski banaketari bai UPN-eri alde batetik eta bai bilduri bestaldetik, ez? Orduan, hor ikusi behar da pixka bat, baina nik uste dut gehigarriena momentu honetan, naiz eta emaitzak noski 140erekin ez izatea inundik ere erabakigarriak edo, ez dakit, benetan ematekoak, Navarra Sumaren deskalabroa. Deskalabroa. Hor ere, barkatu hori ez dira geratzen, boxek zenbat boto aterako lituzkeen, segurazki ez taliatuko eta ez taliatzen 100%, ez? 104 bat kentzen baldin badio zaku osoari, eta zinegotzerik atera gabe. Eta Ciudadanosek ere izango ditu batzuk, ziren boto igual izango ditu. Honen arabera ezberdintasun hori hor nabaritzen da. Udaletxean sartzeko behar da 105. Eta aldiz, parlamentuan sartzeko behar da 103. Orduan boxeri ematen dio sartuko dela parlamentuan, eta ematen dio oraingoz, eta gauden mailan egonik, eta ikusi beharko dugu gerora zer gertatzen den, honetako 43an gaude, ematen dio udalean ez dela sartuko. Orduan horri biliko da, edo horri bililiteke box. Honetatik 4an. Ederki, bada, topiko igatuaren arabera gaurkoa demokraziaren festa da, guk esanen duguna, irratigintza ikusgarriaren festa izaten ari dela, izan ere, badakizu, hauteskunde gauak biziak izaten direla informatiboki, irratia baino edabide biziagorik ez dago eta gozatzen dugunez, alako gauetan bereziki komunitatearekin eta komunitatearentzat alako festa egiten dugularik, eta are gehiago irratitik telebistara ere salto egiten dugularik. Entzuleok soilik entzuten ari bazarete geure saioa eta eskura sakelako telefono bat, edo tablet bat, edo ordenagailu bat, edo telebista adimentsu bat balin badaukazue, piztu derrepentean sakatu euskalherriairratia.eus, eta ikustazu, zer nolako analisirako mai dotorea daukagun, edo zer nolako lagun guapoak dauzkagun. Zer de Montreloreak merezi dituzte, izan ere auzolanean ari dira, eta musutruk gaurko gauarekin guretzako analisian dagoeneko hainbat kazetarirekin mintzatu gara, Joserra Senar, Martxelo Díaz, Ibai Fernandez, jarraian gurekin, Gaizka Aranguren jauna, Euskal Herria Irratiko kolaboratzaile historikoa, horraltzaude Gaizka?
Itxenago, ez dakit entzuten ote duzuen. Entzuten dugu eta ikusten zaituguta plazera da, beti zure edertasun greziar hori zuzenean ikustea. Badakit egoitzetara joatea gustatzen zaizula hauteskunde gauean, badakit atzeratzen ari zarela gurekin solasean aritu ale izateko, eta hartara derrepentean eginen dizut gainontzeko guziei egin diedan, gainontzeko kazetari guziei egin diedan galdera bera. Gaizka Arangurenek non paratuko du fokua, non pausatuko du lupa, non jarriko du begirada? Nik aspaldian idaukat begirada jarrita Iruñeko udalean, eta bertan gerta daiteken aldaketa ikaragarrian, ezta? Uste dut formaian zaudetenen artean ez dut entzun zuen orain arteko komentarioak, barkatuko idazue, bertzefera batzutan hiri naiz, baina ez dakit, inoiz Patxi Zabaleta bati, edo Aingeru Epaltza bati burudi pasatu ote zaion, Asironek ordezkatzen duen indar politiko horrek lehenengo indarra eskura zezakeenik Iruñean, ez dakit, beraiek ikusita, ezta? Beraiek ikusita, besterik gabe, hor jartzen dut fokoa. Ederki, eskertzen dugunez, Gaizka, benetan hau entzule baten mezua da, ez da nirea, Gaizka Koiak jauna. Zer egin dio? Grezia. Baina Koiak dotorea, derragun horrela, besarka handi bat, lankide izanagatik... Marrobizkoa Koiak. Lankide izanagatik ere laguna ere badugun Gaizkari, eta behin eta berriz esaten ari gara, gainontzeko kazetariekin ere bai, ez da horren ohikoa Iruñerritik halako harremanak izatea kazetarien artean, eta hori ere nabarmentzekoa da. Besarka handi bat eta sarri arte. Goza dezazula Gaizka egoitzarik egoitza, badakit eta bat baino gehiagotara joaten dela, ez dugu esanen nora eta norekin elkartzen den, baina badakigu batean baino gehiagotan ikusten dutela. Badauzkagu mezu gehiago gure entzulenak, eta datu errealak sortu ala pentsatzeko da are gehiago iritsiko zaizkigula eta irakurri nahi ditugu guziak. Haupa Euskal Herria Erratiko taldea aurrengo udala hauteskundeetarako Euskal Herria Telebista, Peiok sinatu du mezua, beste bat Gaizka Koiakena, eta hirugarrena hemen kanpaina ederra hauteskunde gauean. Horre telebistan ikusten da, halako kaptura bat egin du, telebistan ikusten ari dela gure saioa. Eta badaukagu laugarren bat, hala dioena, Nafarroako errealitate historikoa eta egungoaren aintzinan etxia, ez dago Euskaldunok gaur egindako erabakien menpe UPN eta Euskaldunen artean dagoen aldearen arabera baizik. Ederki, bada analisiak gure entzuleen partetik, badakizue entzuleok zuen iruzkinak, loreak, kritikak, proposamenak nahi duzen abialtzen alduzuela gure WhatsApp zenbakira. 608 bederatzi bat, 8 bederatzi, bederatzi 6. Lantalde osoa daukagu lanean, besteak beste gure komertzialak eta administrazioa arduratzen direnak, Leirak Arregi dago orain kontrolen gelan gure komertziala, eta barne komunikaziotik esan dit, lehendabiziko audiomezua bidaltzen digunarentzat badaukagula saria, ezta? Ze izan daiteke liburu batzu konparaziora? Bai, horrelako zerbait eginen dugu izan ere, idatziz asko jasotzen ari gara, baina ez horren beste audio formatuan, edo bat ere audio formatuan. Lankideo, kongilegoke eskorrolarekin astea gure infografiak estreinatzea, izan ere badauzkagu infografia eder askoak, eta horiek emeki jartzen joanen gara. Begirada panoramikoa eskatuko dizuet, datu gehiago iristen direnen bitartean, Aingeru Epaltza legealdirari dagokionez ernolako valorazioa egiten duzu. Hor ikusi dugu 2015ko legealdiaz bestelako halako gobernu bat, PSNren gidaritzapean hainbatek salatu dute gain ordezkaturik egon dela gobernu horretan, eta ez dela fidela izan oroar gobernua sostengatu duten indarrekin eta bereziki gobernukide izan dituen horiekin. Ni iritzi hortakoa naiz. Izan da, oso guti nabari izan da, bertzindar politiko batzuk egon direla gobernuan. Eta nik uste horrek ez diela, ni batez ere nik uste dut horrek geroa bairi ez diela inolako onik egin. Kaleko izkera bat erabilita, nik erraen nuke PSOEk txuleatu duela. Behin baino gehiagotan geroa bai.
ez dakita inbertze, Unidas Podemos ez dakita inbertzen, baina batez ere geroa bairi asola zitzizkion gaietan. Benetan, eta euskeran eta autogobernu delako horretan, ezta? Eta hori nabaritu izan da, gaina PSNek bi alderdi horietan bereziki bere itzala nabarmendu nahi izan dula, eta geroa baik edo ez du jakin, edo ezin izan du hori galerazten. Eta igual, emaitzetan nabaritzen hasia gara. Baliteke. Gauza bat argitu nahi dut. Hainbat entzule ikusten ari dira gure saio berezi hau, eta ikusiko zuten hitz egiten zenuen bitartean sakelako telefonari erreparatzen niola. Kasu ikusentzuleok entzuten ari nintzen, aingeruk zioena, kontua aldi berean jaso dugula lehendabiziko audiomezua eta pasadio dela Amaiari estudioko telefonoan baikenuen. Segi dezagun bide honetatik legealdiaren balorazio orokorra bereziki gobernu eraketari dagokionez konparaziora Edurne ahalduguk erabaki zuen gobernuan sartzea, aurreko legealdian ez bezala parlamentari birekin, kontseilari bakarrarekin, ze uste duzu, etekin politikoa atera dio horri, erabaki hori zuzena zen, beste bat hartu behartzen? Nik uste etekin gutxiegi atera zaiola, konparatu zagian Madrileko gobernuarekin, esan nahi dut, nik uste dut horre askoz ere erabakiago garriagoak izan direla eta askoz indarra handiago izan dutela. Egia da ere gutxi zirela, esan nahi dut, bi parlamentarekin bakarrik ezin duzu asko espero, baina nik uste dut horrelako koalizio gobernuak sortzen direnean ikasi behar dugula programa akordio egiten delako. Ez da bakarrikan banaketa eta gero bakoitzak bere kontseilarian nahi duena gutxi gora bera egin, baizikan ez, programa bat adostu behar da. Eta programa hori jendeari begira adostu behar da. Eta hor, aurreko legealdian ikuste dut, geroa baiek beste erabateko gobernu bat egin zuen, baino akordio haura begiratzen zen, jarraitzen zen, bazegoen hor ibilbide bat horri egiteko, eta nik uste dut horrek igual fallo pixke bat egia da, COVID-ak ere asko balantzatu duela legealdia, ezta? Baina nik uste hurrengorako ikasi behar dugula, ez bakarrikan karguak eta postuak eta banatzen, baizikan programa, benetako akordiozko programa bat, eta horren jarraipena jendearen aurrean ez dakit zilegitasunekin erakutsi eta erantzun bat eman, jendea dagoelako horren guztien atzean. Patxi, EH Bilduk berriz erabaki duena izan da Nafarroko gobernua kanpotik sustengatzea, sostengua kanpotik ematea, eta argazkietan sarri atera da aurrekontuak negoziatzeko tenorean, edo zenbait lege onartzeko tenorean. Erabakiarekin, beste remediorik ez zioten utzi, beste bidirik ez zioten utzi. Bai, baina nik uste dut hori zen egin behar zuena, eta hala ere nik uste dut behar bada gogortasun pixka bat gehiago azaldu behar zuela gai batzuetan. Esate baterako bukatu berri den edo bukatzen ari den legealdi honetan, bazeuden bai transferentzien arloan, bai autogobernuaren arloan, bai konbenioaren negoziaketa egin zenean, eta baita ere beste politika sozialetan, batez ere politika sozialetan, aldaketa sakonagoak egiterik, eta behar bada horretan oraindikan tinkoago jokatu behar zuen, eta horretarako indar gehiago izan da aukera izango du datorrenean, baina nik uste dut garrantzitsuena dela, eta hori izan du ere oraintxe esan berria dago hori ere, garrantzitsuena dela programa edo egitasmo onak, zehatzak adostea, eta gero egitasmo zehatzoiek agian zer eginen den politika fiskaletan, ekonomikoetan, industrialetan, ingurugirokoetan hori dena ongi zehaztu ondoren, ongi lotu baita ere hori behartzeko, hori exigitzeko egin behar diren, jarri behar diren bitarteko guztiak. Nik uste dut hori dagokiola batez ere oposizioan egon gabe, baina gobernuan ere ez dauden alderdiei, eta ez da
egoera txarra jakina. Horrek exigitzen du baita ere, esate baterako adostasunak egitea, ez bakarrik gobernuan, baizik baita ere parlamentuan eta udalerrietan, udaletxetan. Gezurra ematen du, baina manikeismo kutsu bat badu alderdi sozialistak esaten duenean. Botoak hartzeko prest nago. Nonbait, boto horiek ez daude kutsatuta. Baina botoak emateko ez. Analizatuko dugu luzeago, izan ere hasi dira datuak ateratzen eta atzeraten, eta gero mintzatuko horretaz dena dela, nik gehitu nahi nuen analogia futbolistiko bat hor zaletasunak agerian geratuko zaizkit, edo modu gordinagoan esan da, akaso ipurdibistan geratuko naiz, baina esan nuke gobernuan ere adostu behar dela kide bakoitzak ze gol sartuko duen, eta gero utzi behartzaio kide horri gola sartzen, ezta? Gero jartzu mediatikoa eta horren arabera erdiesten baita. Bagoaz datu Anderearen bila, bagoaz Maialen Guarteren bila, Irrintzi Dorreko erredakzioan datu bilketan, eta okerrezpa naiz gauzak oso aurreratuta daude jada udalen kasuan. Zer diozu? Bai, zenbait udaletan nahiko aurreratua eta eserleku dantza adibidez Iruñean. EH Bilduri orain 8 ematen dizkiote, 77 kontatua dagoenean, eta UPNeri 9. PSN 5ekin geratuko litzateke, PP 2ekin eta geroa bai beste 2ekin, eta bat izango luke zurekin Nafarroak. Beraz, hor dantza dago, EH Bilduk zenbaitetan 9 eskuratzen dituelako, eta beste zenbaitetan 8, eta hor UPNrekin dabil leian. Atarrabian 82 dagoeneko zenbatua dute, eta EH Bildu izango litzateke garaie 8rekin, bat gehiago izango luke, eskuratuko luke, geroa baik 3 izango lituzke, UPNek 2, beste 2 PPek, PSNek bat izango luke, eta horrela bat galduko luke, Atarrabian, eta zurekin Nafarroak eskuratuko luke eserleku bat. Nafarroko parlamentuari begira ere bagaude, 16eko datua dauzkagu oraindik, 16 dago zenbatua oraindik, baina aipatuko ditugu datuak. UPNek 13 eskuratuko lituzke, Alderdi Sozialistak 11, EH Bilduk 10, geroa baik 7 izango lituzke, eta horrela 2 eserleku galduko lituzke, Alderdi Popularrak 3, zurekin Nafarroak beste 3, eta Voxek 2 izango lituzke. Ederki bada, mila esker, jarraian agolku interesgarri zenbait, eta berehala gatoz datu gehiagorekin. Ozen denok, eman bide Euskal Herria irratiare! Euskal Herria irratia. Inkestagileek galdetzen badizute, esan ozenki, Euskal Herria irratia entzuten dut eta arronago. Egin dezazun bidea. Maiatzaren 29tik ekainaren 3 Asular elkartearen kulturastea. Astelenean, arratsaldeko 7etan, Hilarion Eslaba musika eskolako kale jira Burlatan barna. Burlatako Asular elkartea, Ermita kalea 20, Burlata. Badator, 11 orduz 11 kantu eginen dugu biltokin ekainaren 3an Txantreako Ezkaba plazan. Aurten, Euskaldun duei esker honez, hautatu zure kanta eta ordua eta eman izena bazkarirako WhatsApp bidez. 6 bederatzi 6 bat 2 bat 2 lau. Animatu! Gogoratzen dut txikitan kaiku esnea ikusten nuela etxean. Gaur basarri berberak ikusten ditut, bizimodu bera. Hemengo produktuak erostean, ez duzu soilik marka bat erosten, gauzak egiteko modu bat baizik. Eta kaikuren egiteko modua, nire egiteko modua ere bada. Gauzak egiteko modu bat, eros ezazu. Kaiku kilometro 0. Baratze nahi deizutegin, erabateko logikoa, indar kimiko, ez da ere nitrato, barazki sanota hurbilekoa. Zure baratzerako landare mota guztiak, Berriozarko ekia biodendan. Adaskaren lorazaintza zerbitzuak, aholkularitza teknikoa, lorategien diseinua eta obra, mantentze lanak, ureztatze automatiko sistemak ere instalatzen ditugu. Adaska, tasoareko bidean, Mutiloa Beiti herriaren pare-parean. Adaska mintegia, zure lorategia sortzen eta mantentzen lagunduko dizugu.
Hauteskunde gaua, Euskal Herria Irratian. Gozatzen dugunez, zuzeneko irratigintzaren magia honekin, baina aldi berean sufritzen dugunez, esan dugu inoiz baino bitarteko tekniko eta giza baliabide gehiago jarri ditugula dantzan, eta baliabide teknikoei dagokienez arazoak eukitzen ari gara infografiekin. Zer eginen diogu, bada hori horrela zailagoa suertatuko zaigu zuei ematea zuzenean dauzkagun datuen berri, baina aleginduko garenez, eta jada ikusiko zenuten aurreratzena ari direla udaletan nabarmenki datua konparaziora arestian aipatu dugun Iruña horretan. Hori horrela saiatuko gara Iruñako datuen berri ematen, ea lortzen dugunez, ez dauzkagu orain datu horiek eta zailtasunak dauzkagu gainontzekoak emateko. Enpin, bada gozatzen ari gara, sufritzen ari gara, eutxi hor, ez dezala inork orain barkua utzi, izan ere konparaziora, Iruñekoak sartu dira, ez behar bezalako logoekin, batek daki zer dela kausa, hor mamuak izanen dira, baina badaukagu hor jada datuen 80%rekin hor zinegotzi banaketa, eta banaketa horrekin gertatu da hasieratik aurre ikusten genuela, suerta zitekeela zenbaketan aurrera eginda UPNek aurrea hartzea EH Bilduri. Esan bezala 80%rekin UPNek 9 zinegotzi dauzka, EH Bilduk 8 batera dago, PSN PSOek 5 ditu, PPek 2, gero abaiken 2, eta zurekin Nafarroa edo zurekin Iruña sartuko litzateke udal batza eserleku batekin, albiste on bat, Vox kanpoan geratuko litzateke. Hori horrela, aingeru, horre ikusteko legoke, PSNek hartu duen jarrera kanpainan den boto gehiago lortzeko iragarpen bat, edo egiazki beteko duen hauteskundeen ondotik bihartik aurrera, izan ere horrek beste behin ere UPNren esku, Kristina Ibarrolaren esku kasu honetan utziko luke Iruñeko aginte makila? No, honesten, ez dakit erabaki edo operazio balduziano bat egiten, ez, zera hori Patxi Zabaleta ederki horrituko da. Nola aliatu zen balduz Iruñeko alkatetzera, naiz eta, lehenbiziko indarra UCD izan zen, bigarren indarra orduan Herri Batasuna izan zen, eta hirugarren zetorren alderdi sozialistak erabaki zuen Herri Batasunari etziola alkatetza emanen, eta baina Herri Batasunak orduan erabaki zuen nahiago zuela sozialista batek alkatetza izatea eta ez UCD-ko batek. Ez dakit, ate hori irekita dago, non ezten, Koldo Martinezek ere errandu bere burua voluntario edo aurkeztu du alkate izateko, eta ez bakarrik Koldo Martinezek ere bai, zurekin Podemozko, Txema Maleunek ere bai, orduan ez dakit hor gauzak arrarotu daitezke, politikan dena posible da edo jaia dena
posible da, eta ikusiko genuke zer gertatuko litzateken. Horako operazio bat, bueno, ez dakite patxik argituko digun, edo... Horretaren indoan, patxi. Nik uste dut orain garaiak ezberdinak direla. Orain garaiak nik uste dut askoz ere normalizatuagoak daude, naiz eta kanpainaren hasieran da saiatu ziren, zerrendak eta ez dakizer da badakizer, baina askoz ere normalizatuagoak daude. Gehiago egun beharko luketela, jakina, baina hori ez da egun bateko gora bera izaten. Eta nik uste dut orain jokatu behar dela normaltasun osoz. Botoa hartzeko prest dagoena, aldibidez alderdi sozialista prest baldin badago gobernuan jarraitzeko botoak hartzeko, prest egon behar du ere botoak emateko. Eta hori horrela izan behar du, uste dugunontzat badaudela politikan balioak eta badaudela lehenespenak eta badaudela ikuspegi ezberdinak eskuinaren aldetik eta ezkerraren eta aurrekoitasunaren aldetik, eta orduan gauzak normaltasunez egitea jarri behar da helburutzat. Orduan, zer egin beharko lukete gauza orain ateratzen ari diren erresultatu hauek gertatzen baldin badira? Akordio normal bat, akordio bat egingo litzatekena Europako edozein estatu tokitan. Eta egiten dena ere beste toki guzietan. Hor daude, Irlandan egondu dira gobernatzen, unionistak eskuin muturrean jartzen direnak, hemen UPN jartzen den bezala askotan, eta Sinn Féin, eta orain Sinn Féinek gehiengo atera duenean, besteek ez dute nahi, baina etorri beharko dute normaltasunera, eta hauek ere, alderdi sozialistak eta ere etorri beharko dute normaltasunera. Nik horrela ikusten dut gauza, uste dut garaiak ezberdinak direla, eta hori dela oraingoz behintzat pentsatu behar duguna. Zer jozuzuk, nola da kusazu etorkizuna, norri izanen da alkate Iruñean ikusita botoen 80 zenbatuta zertan den kontua? Begira, orain burlatako emaitzak ikusten ari gera hor telebistan ere, eta nik uste dut horrek zer ikusia nahi baduela Iruñan segertatuko den ere. Esan nahi dut, legeak asko baldintzatzen ditu udaleko alkatetzak. Zergaitik, adostasun bat ez baldin badago gehiengo absolutoa ateratzeko, gehiengo zerrenda daukana ateratzen delako legez. Zer egin gabe, eta hori da gertatu dena aurreko legealdian Iruñan. Nik uste dut, ateak irikitze hori, bai zurekin Nafarroak eta bai Geroa baiek egin duten ate irekitze hori, eta gainera PSOEk nola baitere hartu du, nik uste dut hor irekitzeko pikin bat ikusi dut hor, ematen duela posibilitate hori. Eta hori ez da bakarrikan Iruñan eta gobernuan segertatuko da, baizikan herri askotan. Eguesibarren zer, Bilaban zer, Burlatan zer, Tuteran zer, esan nahi dut. Guazen mapa osoa ikustera, eta nik uste dut partidua badagola, jokaera badagoela, eta noski marra gorri bakarra baldin badugu, progresistak edaren guztiak eta da, eskubiak ez alkatetzerik hartzea aldan leku guzietan, gero hortikan aurrera ere eskuzabalak ere izan behar gerala, esan nahi dut, programarak adustuta, eta bar. Eta nik ateak irikitak ikusten ditut oraindik, orain bihar hasten da benetako lehia eta benetako jokua eta benetako lana, Derki, bada zentralera joanen gara, Iruñeko bihotzera izan ere handaukago, Aritz Pascual, zentralera ez barkatu baluartera joanen gara, Zabalgunera, ez Aldezarreko bihotzera, baizik eta Zabalgunera, baluarten daukagu Nafarroa Geroa bai barka emaitzen segimendua egiten ari den aretoan, Reyes Irintxeta, lankidea, eta Anika Lujan dauka alboan, hain zuzen ere, Geroa bairen Tuterako zerrendaburua. Bai, alaxe da, arratsaldeon, lankideok arratsaldeon ikusentzuleok, hementxe gaude baluarten Geroa bairekin jarraimendu egit. Eta, valorazio horik, valorazio orokorrik ez dute egin nahi, datu guziak eskuartean izan arte, baino ikusten ari gara, nola doan kontaketa, eta badirudi parlamentuan, Geroa baik galduko duela momentuz, horixe, ordezkaritza. Eta jakin nahi dugu Tuteran zer moduz joan den gurekin Anika Lujan, hautagaia, eta
Tokerok gehiengo absolutua eskuratu du. Bai, momentuz, bueno, ja dela, nik uste dut egina dagoela dena 82%rekin, Tokerok, bueno, UPNek atera du gehiengo absolutua, hau da. 21 zinegotzi dira eta 11. Beraiek bakarrik orain arte, legealdi honetan gehiengo absolutua izan dute, baina Navarra sumarekin. Baina kasu honetan, ja, zer mugitzen ez bada, geldituko dira 11 zinegotzirekin UPN bakarrik. Eta gero horretaz gain, Alderdi Popularrak ere ordezkaritza izanen du? Bai, momentuz bat, zinegotzi bat daramate, eta gero kontigotu dira, bueno, pues, tuteran deitzen dira bakarrik gazteleraz, kontigotu dela, lortu dituzte 6 zinegotzi, eta PSNek ez dakit boto kopuruan, baina ordezkaritzan ez du gehiago lortu, 3 zituen, eta 3rekin gelditu da. Hori da, eta kanpoan gelditu dira, bai geroa bai EH Bildu. Bueno, ze valorazio egiten duzu? Ba, eske begira, egia esaten badizut, nik ez dakit, zenbakiak ez dakizkit. Bakarri dakit, ze ordezkaritza lortu duten. Gainera uste dut, webgune batzuk oso gaizki funtzionatzen ari direla. Eta datuekin, arazoren bat, egon de, bueno, aspalditik ez da mugitu banaketa hori. Orduan nik zenbakiak ez dakizkit. Baina, bueno, bakiala, Bildu, gero bai, Vox eta Ciudadanos, kanpo geratu garela. Uste dut, errekuentoren hasieran, Vox, bueno, Voxek esperantza gehiagi zutela, gehiago markatu. Baina, badirudi kanpoan gelditzen direla, baina ez dakit, eunekoak eta ez dakizkit. Eta valorazioa, ze valorazio egiten duzu geroa baitik? Jo, pues ez, a ber, ez momentuz, geroa baitik, nire valorazioa, zeren oraintxe bertan, ikusten ari gara datuak. Hombre, nik pentsatzen nuen lehia handiago egongo zela, Tokero eta Eneko Larrarterekin. Orduan, pentsatzen nuen Tokerok PP-ko zinegotziak beharko zituela, eta Eneko Larrartek mantenduko zituela bere zazpiak, hor egongo zela lehia, baina ez nuen esperonik inolaz ere, Alejandro Tokerok gehiengo absolutua ateratzea, beraiek, UPN bakarrik, ez nuen espero inolaz ere, eta niretzat izan da sorpresa, bueno, txarra, zer esango dut sorpresa txarra. Bai, gure apostua zen, bueno, jakina, udaletxean sartzea, baina udaletxeari, buelta bat ematea, eta ez mantentzea berriro UPN, eta orain 4 urte hauetan sufritu ditugun politikak. Anika Lujan, eskerrik asko. Zuei. Horixe genuena, kontatzeko hemen baluartetik, eta horixe izan digute valorazio gehiago momentuz ez. Ederki bada, estimatua dago Reyes, biribilduko dugu pixka bat elkarrezketa arrunt interesgarria esanez zertan zirenen gauzak, edo zertan diren gauzak, botoen 82 zenbatu dituztelarik tuteran. Eta kontua da, UPNek 11 zinegotzi dituela, hau da, gehiengo osoa, eta horren ondotik daudela tutera zurekin, edo Nafarroa zurekin 6 zinegotzirekin, PSN 3rekin, eta horre izanen litzateke PP batekin. Beraz, gehiengo oso erabatekoa, eta horrek esan nahi du, nolabait esateko, Edurne, nola esanen dugu, Tokeroren trampismoak, aiusismoak, emaitzak, fruituak eman dituela hautetxontzietan. Populismoak, bai, hori gaur eguneko politikan ere asko edatzen ari da, eta nik uste dut horren jarraipena egin behar dela, eta benetan soziologikoki ere ikertu behar da ikusteko, ez, gero zer egin, eta nola iritsi jendearengan, eta bar, ez, datu asko falta ditugu, zan nahi dut hor, botuaren kopuruak ez dazkigu zeintzuk diren, eta, bueno, badakizute, adineko maila, eta jende gaztea nolako urrundua dagoen politikatikan, parte hartzea ez dakigu, ez? Bukaerako sortzirak arteko parte hartze hori zenbaterainoko izan dan edo ez dakigu, datu asko falta ditugu, ez? Baina, bueno, benetan, tuterako emaitzak momentu honetan, desde luego oso, ez dakit, eskorrak, ez? Gure kasu. Gainera, ikusi beharko benukere zegertatu den inguruko herritan, eta ez, baina ematen du tutera urruntzen ari dela Nafarrotik. Nafarrotik gainerakotik, ez? Eta bai, hori zera trumpismo hori, eta gainera nola baitere
tuterismo zera edo herriberismo zera hori nola erabili izan den, hain zuzen ere nortasun, bueno, ez da, bereizle hori bultzatu nahian, ez da? Bueno, fenomeno hori nik uste dut, Iruñetik ere begiratu beharko diogula eta kontuak ere atera beharko ditugula. Gauzak ez dela... Zalantza izpiri gabe. Tuterako panorama horretan, zehar onura bat, tokeroren trumpismoarena, josismoarena, populismo eskuin muturrekoarena, Vox behintzat ez dela sartu. Oso boximano jarri da tokero jauna, baina behintzat ofizialki eta sigla horrekin, bada eskuin muturreko alderdia ez da sartu udal batzan, tuterako, herriberako, hiriburuko udal batzan. Lagunen gehiago dauzkagu, gurekin solasean aritzeko tenorean, konparaziora, Peio Arginarena lankidea, Iruña Park hotelean daukagu, upeneren segimendua egiten. Zer dakusazu zure inguruan, Peio? Bueno, aretoa utxik ikusten dugu, naiz eta gero eta jende gehiago biltzen ari den, tantaka iristen ari dira batez ere hautagai zenbait, Maria Caballero ikusi dugu oraintxe bertan, Javier Trigo ere hortxe ikusten dugu sartzen, Eradio Ezpeleta, bere ordenagailuaren aurrean, tabletean, begira eta begira, burumakur nik uste dut, eta mugimendua hundirik ez da ikusten hemen, jendea zai, noiz agertuko den Javier Espartza eta Cristina Ibarrola, baina publikorik ere ez da ikusten haien jarraitzailerik edo areto hau utxik dago. Beste zenbaitetan etorri gara eta areto hau lepo beteta ikusi dugu, baina oraingo honetan utxik ikusten dugu. Hori da. Ederki, mila esker, bada albistea ere, ez da, badirudi ez direla ikusten ari baikortasun handiz emaitzak alderdi regionalistatik. Nahi baduzuen, Nafarroari erreparatuko diogu, akaso iristen hasi baitira, lehendabiziko datu, nola esan, adierazgarri xamarrak, okerezpa naiz, boto emaileen edo emandako botoen 18,47 daukagu Nafarroako parlamentuan, eta esan dezakegu 14 eserleku edo parlamentari lortuko lituzkela UPNek, PSNek 11, EH Bilduk 10, geroa baik beherakadan diskoa eukiko lituzke 2 parlamentari eserleku galduko lituzke eta 7rekin geratuko litzateke, horra sartuko litzateke PP 3 ordezkarirekin, zurekin Nafarroak beste 3 eukiko lituzke eta kasu hemen bai, Vox sartuko litzateke 2 ordezkarirekin, Patxi, arestian aipatu duzu, ezta? Udalean behar duzula 1,5, parlamentuan 3 aski dela, eta gainera, behin muturra sartuta oso erraza izan ohi da, bigarrena ere lortzea. Bai, orduan Vox ari da 4 lortzen, eta zalantzarik gabe, muga hori berari ongi datorkio. Eta beste emaitzak, banaka aztertu litezke, baina men uste dut orain ematen digutena dela zenbatua 37,4 gauzak berdin leudeke, ez da? Horre, UPNek 14, PSNek esan dugu 11, horre adierazgarria da, gehiengo sora iristen diren ala ez, esan dut B plan bat eukiko duen PSNek ala ez, aritmetik aldakorrarekin jokatzerik eukiko duen ala ez, eta hor berdinketara iritsiko lirateke, baina aurrera egiteko aski elitzateke, eta hor gorakada handia EH Bilduk, 10 eserleku lortuko bai lituzke, eta gero, esan bezala, eukiko lituzkete, geroa baik 7, PPNek, Nafarroako PP 3, beste 3 zurekin Nafarroak, eta Vox sartuko litzateke 2rekin. Berehala segituko dugu analiziarekin, baina zuzeneko konexio bat daukagu, atejokan dauzkagu, Zentral Kafe Antzokitik, han daukagu, Aritz Pascual lankidea. Zer diozu, Pascual? Gabon berriz ere, Zentral Kafe Antzokitik hemen EH Bilduren zaleak pilatzen ari dira, geroz eta beteago ikusten dugu gure atzean hortxe festa aretoa, eta Adolfo Araizek lehen esan bezala, gaua magikoa izaten ari da hemen zentral areto honetan. Begira da guztiak errandugun moduan, momentuz, Iruñeko alkatetzara begira, eta horrexegatik gure alboan daukagu hain zuzen Garbine Bueno, zerrendako bigarrena, Euskal Herria Bilduko zerrendetan, gauak kitzikagarria izanen zela bagenekien, eta alaxe izaten ari da, ezta? Hori da, bagenekien, aurretik ikusten genuen,
eta bueno, lagau luzea izanen da, eta euneko una zenbatuta izan arte, luzea izanen da, baina bueno, jada behintzat igoera nabarmena ematen digu EH Bilduri, eta poza. Kanpainan erraten zenuten UPN-erekin lehiatu behartzela, eta momentuz alaxe ikusten ari gara, ezta? Bai, hori da, hasieratik esan genuen, hortxe egonen zela, eta lehia egonen zela, eta bueno, arrazoia genuen behintzat horretan. Eta, bueno, igoera ematen digute, ez? Momentuz 7 genituen, eta gaur egun 8 ematen digute, eta bueno, guretzat poza handia. Eta horrek esan nahi du, seguruenik bihartik aurrera, agian negoziaketa asko egin beharko direla. Bueno, beti importanteena da emaitza onak izatea, urrengo pantailara pasatzea, eta gau honetan oso emaitza onak izaten ari gara, bai Iruñan eta beste herrietan ere bai. Garbiñek aipatu du, beste herrietako emaitzak onak izaten ari direla, duela gutxi Adolfo Araitzek hemen taula gainean zerrendatu ditu. Gares, Berriobeiti, Berriozar, Atarrabia, Lekunberri, Uarte, Antsoain, Leitza, Beran, lortu dituzten alkatetzak, esan bezala beraz, hemen Euskal Herria Bilduko egoitza honetan, gaua magikoa esaten ari ginen bezala. Ederki, aurrera segituko dugu, gure saio berezi honekin, azkenean modu analogiko samarrean egiten ari gara zenbaketa, infografia bat baduzue funtzionatzen ari dena gure telebistako kontakizunean, eta eskrola, ez da, gure aurpegien gorputzen mailaren azpiti pasatzen ari diren datuak, datu fidagarriak, eta nahiko ongi ikus daitezkeenak. Begitzat hori lortu dugu. Hortik aurrera, modu analogikoan ari gara, baina hor badira datu zenbait atentzio eman digutenak. Konparaziora aingeru parlamentuko datuak aipatzen ari ginen 40%arekin, eta hor sorpasoa dakusagu indar abertzaleen artean edo soberanisten artean, hor, nabardurak badira, baina ulerre beki esan nahi dudan hori, azkenan 3 orakada iragartzen diote PSNeri ez barkatu EH Bilduri, ikusiko dugu eusten dion ala ez, eta geroa bai 7rekin geratuko litzateke, eta hartara 2 galduko lituzke bidean. Bai, pixka bat hasieran erranduguna hildotik, ez? Ematen du, zera geroa bairi gobernuan egoteak, nolabait ere prezio bat ordaina diola, eta berriz Euskal Herria Bilduri gobernuari eman dion laguntzak, kanpotik eman dion laguntzak, ez dakit, bentsat etekina ateratzen jakin duela. Ez dakit, gainera, gauza, harrigarria edo, ez dakit den, baina protagonismo gehiago komunikabideetan batez ere, ez da odudarik, zera nola geroa bai itzali den, informatiboki, edabideen ikuspegitik, hori, zera, desagertu, momentu batean gehiago desagertu. Edabideen kontua izan den, edo PSNek erabili duen estrategia negoziatzeko tenorean eta komunikabideekin jokatzeko tenorean. Izan daiteke bat ala bertzea. Baina ondoria hori izan da. Geroa bai ez da notizia izan, lau urte hauetan. Eta berriz Bildu bai, Bilduk izan duen protagonismo mediatikoa ikaragarria izan da. Eta ematen du gainera baita azken momentuetan, zera, hauteskunde kanpainan ere, beren zerrendetan egon den polemika horrek, nik momentu batean pentsatu nuen, honek, ez dakit PSOE-eri behar bada ez dio honik iten. Baina Bilduri bentsat ez dio kalterik ginen. Eta nik uste dut azkenean gainera, ere polemika horretatik ateratzeko moduak ere hone egin diola, ez? Edurne, hor bada akaso beste faktore bat geroa bairen emaitzetan zera eragina auki duena, eta da duela 4 urte Uxue Barkosek modu sinesgarrian aurkezten zuela bere burua lehendakari gai bezala, are gehiago lehendakaritzatik ekin zion kanpainari, eta honako honetan akaso etzen horren sinesgarria, eta akaso Uxue Barkosen balorazio on hori, daukan irudi on hori ez da aski izan sinesgarri bihurtzeko lehendakari izan zitekela. Bai, nik uste dut ere beste kontu bat horrez, erabakia hasieran hartu zuen Uxuek, parlamentuan geratzea eta sartzea kargurik izan da
lehenbiziko aurpegia esan nahi dut askotan ez, sinesgarritasuna eta zure irudia ere da askotan zenbat ateratzen zeran edo sekargu dituzun edo abar, ez? Dakit berai pentsatuko dute hori agian okerreko erabaki izandakoa edo ez, horrek nik uste dut asko kentzen dizula lehenbiziko irudietatik, ez? Izan daiteke hori ere. Bueno, auzolanean egiten ari gara analisia, gure entzuleak ere mezuak bidaltzen ari dira, orain dela aste bat hauteskunde sindikalak izan ziren eta argi gelditu zen Jimenok ezin duela hezkuntza kontseilaria izaten segitu, naiz eta PSNek irabazi. Horrekin ere euskarak irabaziko luke eta geroa baik kontutan hartu beharko luke negoziazioetan. Horra entzule honen iritzia. Badauzkagu audio mezu batzu aldez aurretik entzun ez dituguna, baina zer demontre emanen ditugu gure entzuleengan fede itxua daukagulako, ezkaren damutzen. Zenbat jende gauden etxean alde zaharrera igo edo ez igo, jakin badakigulako azkeneko momentuetan ze aldaketak suertatzen diren. Azkenean jakin arte zenbat botoren alde dagoen ze asarleku bat alde batera edo bestera erortzeko, hor egongo gara orduri eta etxean zuei entzuten bezain ondo, inonez. Baina hori, Iruñera igotzeko eskusa izatea espero dut. Ederki, bada estimatzen dira, molde honetako mezuak. Eta, hor beste entzule batek mezua bidali digu esanez, gaur boto zaparra da Bilduri Euskal Herriko hiri buruzagian. Eta horrekin loturik, aipatuko dugu ez soilik hiri buruzagian, baizik eta Iruñerrian izan ere, zenbaketa 100% dagoelarik, atarrabian konparaziora EH Bilduk 9 zinegotzi lortu ditu, duela 4 urte 7 euki zituen, geroa baik 3 berdin geratu da, UPNek 2 eta PPek beste bat euki du, PSOek bat, eta zurekinek lortu du hor sartzea, udalbatzan ordezkari batekin. Antxoainen 100%ean EH Bilduk 7, duela 4 urte, baino baten gehiago PSOek 6, zurekinek 2, UPNek bat, gero baik beste bat, beraz horre alkatetza ziurtatutzat eman daiteke Marta Diezentzat, ez du aipatu, baina Mikel Oteiza izanen da Atarrabiako alkatea itxura guzien arabera ez, seguru. Eta burlatan azkenik, aipatuko dugu, hemen ez usteko bat izan dela, izan ere EH Bildu igo da 4tik 6ra, UPN 5ean geratu da, gero hor badaude alderdi hau da alderdi independentea, hau egizenen da, zurekin Nafarroa burlata aldatzen, okerrezpan naiz, izen luzea zeukaten, hemen akronimoa daukat, eta etzen asmatzen erraza, Txeman Obalen indarra, beste modu batean esan da, eta orduan dira, 6 EH Bilduk, UPNek 5, zurekin burlatak 4, PSNek 3, PPek 2, eta geroa baik bat, biztan da, hor ere alkatetza aurrerakoia izanen dela. Espaldi xamarretik daukagu, Sarasate pasealekuan Zai Josu Ganuza jauna, eta segurasko adierazgarria izan daiteke hor dagoen giroa, nola hartu dute sozialistek emaitza zaparra dau? Pentsatzen genuen une batetik bestera eta konexionen aurretik aterako zela PSNeko norbait esan baitigute Ramon Alzorrizek deklarazioak eginen zituela, baina momentuz hemen mugimendua eskasa da, militante gutxi ere ditugu gure inguruan, eta kazetariek betetzen dugu areto nagusi honetako, lehen Sarasate pasealekuko, lehen solairuko, areto iaia erdia. Momentuz PSNren deklaraziorik ez, baina Nafarroako azken datuak begiratuta, oraintxe bertan PSNek zuek esan bezala errepikatuko luke gobernua, edo errepikatu lezake geroa bai eta zurekinekin batera, botere gehiagorekin, Maria Txibitek nahi zuen bezala, edo eskumen edo gehiagorekin, eta bestela ere adierazgarria bada berriro ere Iruñean zenbatu delarik 95%, PSNek berriro giltza lukeela, baina aipatu dute, ez diotela Bildu ez dutela alkatetzen pakto itun horretan sartu nahi, eta beraz, Kristini Ibarrola izango zela alkate, edo izango dela alkate badirudi. Ikusi harko dugu, izan ere, UPNek gora egin du parlamentuan, 15 eserlekurekin, une honetan 153 zenbatuta dagoela, PSNek 11 mantenduko lituzke, eta geroa baik 7 eta zurekinek 3, beraz beste aukera bat ere badago, eta
bada, UPNek eta PSNek aritmetika aldagarri horren, aldakor horren, jokoa baliatzea negoziazioetan. Ederki Josu, bada estimatua dago, giro epela, nola esateko, Sarasate pasealekuan parlamentutik hurbil. Hori ere esanen dugu edo parlamentuaren eta Nafarroako jauregiaren arteko erdibidean. Hori ere adierazgarria izan daiteke. Bestalde, ez dakit aurreratzen aldiren kontua, gauza bada hauteskundeen aurretik zer iragarri duten, besterik da gero zer eginen duten, lehen indarra izanen da UPN, baina ikusiko dugu alkatetza bere esku, aginte matila bere esku uzten duten ala ez. Beste behin ere, datu handerearen gana joko dugu izan ere Irrintzidorreko erredakzioan, jotake lanean baldintza zailetan ari da, Maialen Guarte Andrea lankidea izan ere, nahiko patxal dabiltza webguneak, ez da, zenbaketa zarduratzen diren Espainiako Barne Ministerioko webgunean, Nafarroako gobernuarena ere bai, hemen estudiotik sartzen alegintzen ari gara, eta beste behin eta berriz gertatzen ari zaigu blokeaturik daudela. Zer datu daukazu? Bai, blokeaturik behin eta berriz egia esan, eta nahiko zail iristen zaizkigu datu batzuk, baina, orain Nafarroko parlamentuko datu zenbait eskuratu ditugu, Josu Ganuzak aipatuko 55ean daude dagoeneko, eta UPNek 15 eserleku lortuko lituzke, orain dauzkan berdinak, Alderdi Sozialistak 11, berberak horrek ere, EH Bilduk 2 gehiago, 9 eserleku ematen dizkiote, geroa baik beste gehiago izango lituzke 7rekin, Popularrak 3 izango lituzke zurekin Nafarroak eta Vox 2rekin sartuko litzateke Nafarroko parlamentura. Ederki bada. Horiek dira oraingoz baditugun datuak. Ederki bada, Iruñerriko eta Nafarroako gainontzeko udalerri handietako datuak emeki lortzen ditugun eta helarazten dizkiguzuen konexio bitartez edo modu analogikoetan. Paperean konparazio hori fidagarria izaten baita, zerremontre klasiko samarrak ere bagara eta. Beraz, botoen 53,74 zenbaturik, Maialenek emandako datuak berreskuratuko ditugu edo zuzenduko ditugu, oraintxe kargatu baitzaigun web orrialdea, esanen dugu UPNek 15 eserleku eukiko lituzkeela, PSNek 11, beraz gehien gozora iritsiko lirateke, eta Alderdi Sozialistari dagokionez aritmetika aldakor hori dantzan jartzeko aukera eukiko lukete. EH Bildu elitzateke horren beste hasiko, ez litzateke 10 iritsiko, ezik eta 9 biko igoera izan elitzateke, biko galera geroa bairena, beraz hemen badirudi elkar lotuta dauden basoen aitzinean gaudela, batek galtzen dituenak besteak irabazten ditu, aurrera segituz banaketarekin PPNek, Nafarroko PPek 3 jasoko lituzke, zurekin Nafarroa bere horretan geratuko litzateke, 3rekin eta Voxek barruan segituko luke 2rekin. Banaketa ikusita, Patxi, horre ez da hauntzaren gauerdiko estula UPN eta PSNren artean 26 iriste ala ez, aintzat hartuz, sarri udazkenean edo urte amaieran Espainialdean gorteetarako hauteskundeak izanen dituztela, eta hor, haizea aldatzen bada, akaso Ferrazetik norabide aldatzeko agin diezaioketela Sarasateri lemakolpea emateko? Nik uste dut Alderdi Sozialistak hori egiten baldin badu, eta horrekin mehatxo egiten baldin badu, berriro izugarrizko hutsegitea egingo duela eta sartuko dela tunel beltz batean. Izan lezake, tentazio hori, izan lezake, zalantzarik gabe, eta seguraski UPNek orain PPrekin aina sarretua dagoen ezkero, horrelako jokaldiak egiten ere saiatu nahi izango luke. Baina hauteskunde orokorretan, datozen hauteskunde orokorroietan, UPNek bakarrik aurkeztu behar baldin badu, arriskua dauka larri ibiltzeko diputatu bat bakarra ere ateratzeko. Edo ez ateratzeko arriskua ere izan lezake. Eta zergatik, PPek izugarrizko abantaila izaten duelako hauteskunde orokorretan. Frogada, UPN sortu zenetik, 1978an, ordu ezkeroztik, soilik behin aurkeztu da bakarrik, eta izan duzen orduan bertan. 1979an. Geroztik ez da UPN sekulan hauteskunde orokorretara bakarrik aurkeztu. Orduan, zer egingo du UPNek? UPNek orain egin dezakena epe laburrera da bakarrik bere botoak eman
baina ez beste inolako akordiorik. Eta nik uste dut hori egiteko ere oso zaila izango duela. Beraz, nik uste dut 26ra iritsi, ala ez iritsi, negoziaketak izan behar dutela zentzu zabalean, bestela balitz bezala. Nik uste dutena dela, hemen falta zegoela datu bat. Eta hain zuzen, estatuan zer gertatzen ari den. Eta estatuan gertatuko denak ere, baldintzatuko du ikaragarri Nafarroan gerta daitekena. Hau da, momentu honetan, bat ere ez dakigu, Madrilen zer gertatzen ari den, Valentzian zer gertatzen ari den, Andaluziako hiri nagusietan eta hiriburuetan, Sevillan zer gertatzen ari den, eta hor garbi dago, PSOEk galera handia baldin badu, edo galera baldin badu, eta PSOEk, Sánchezek, bere burua zalantzetan ikusten baldin badu, urrengo hauteskunde orokorrei begira, ze erabaki mota ardezaken Nafarroan, argibili. Orduan, datu hori, nik uste oso importantea dela. Zalantzarik. Nik uste dena dela, ikusi behar dela, gertatuko den, aingeruk esaten duen bezala beste leku batzutan. Nik uste dut, politika azken giroetan askoz ere muturreko krispazio horrekin dagoela, eskubia oso eskubiatarra da, eta ezkerra nik uste dut PSOEk Podemosekin egin duen gestio hori, COVID-ari buru eta orokorrean hobeago izan dela jendearen interesantzako, eta Europatik etorri da hainbat diru laguntza, eta bar, Orduan, ikusi behar lekutik lekura, baina nik uste dut PSOEk momentu honetan oso zaila daukala, naiz da bere burua gaizki ikusi, PPren edo UPN eragikarria ez da izango, noski bakarrik baldin badoa estatu mailan, alde hortara begiratzea, Eta, klaro, ez dago Ciudadanos bat, ez dago beste oso muturrekoak dira eskubialdekoak, Baina ez da, barkatu, ez da UPN behar duen edo ez duen behar, baizik eta ze irudi eman behar duen estatu mailan. Eta momentu honetan, garbi dago, hastian erranduen bezala, zera Bilduren zerrendekin eta gertatu denak, segurazki Bilduri ez dio kalterik egin, baina PSOEri bai. Eta orduan, saltza horrek PSOEri estatu mailan, estatu mailan ez da ongi saltzen PSNek alkatetza oparitzea komatxo guzien artean zera Joseba Sironi. Eta ez da ongi saltzen. Ez da ongi saltzen, baina horren garrantzitsua gara. Esan edo, garai batean estatu arrazoi ginen. Nik orain trukerako txampon izatera iristen garela esan enuke, baina ez askoz gehiago. Dena dela, leitzaldera joko dugu, izan ere hainbat eskualdetan, gaurko auzolan honetan, irrati auzolan honetan, berri emaileak izanen ditugu, eta Karrape irratiko Unai Zabaleta, kazetari, esatari bizi eta zoragarria daukagu telefono ariaren bestaldean, gaueko tenore honetan. Eta ze daturekin, zer daukazu kontatzeko Unai? Gabo, launek, ze martxa? Bueno, hemen, badi aldaketak eta kontatuko izuet. 2087 launek bozkatzeko aukera zeukean gaurkoan, abstentzioak gora indo, aurreko legegintzalditik, esan barkatu bera, gora indo bai, ada 10 puntu abstentzioa ondigoa izan du da, eta, aurreko legegintzaldi, oso berezi izan duzen, hemen 11 zinegotzi ditugu alkate barne, 10 Euskal Herria Bilduk lortu zituen, bat UPNek, urten badaldaketa, 9 lortu ditu Euskal Herria Bilduk, eta UPNek 2 lortu ditu. Hori zen, aurreko legegintzaldiek enduta, aurrekotan izaten zena hemen, eta gero bi faktore daude hemen. Aipatu behar da, 89 boto nulo izan du diela, 40 txuri, eta abstentzioare handigoa izan du da. Alare, 1150 bozka lortu ditu Euskal Herria Bilduk, eta 239 UPNek. Hoixe hemen leitzeke eman du da herriko hauteskundeotan. Hau da, David Anaut,
hor alkate izanen dela, hori gutxi gora bera aurreikus ziteke, baina ateratzen aldugu edo hortik eratortzen aldugun beste datu bat edo beste titular bat, labur bilduz, EH Bilduken 9, UPNken 2, duela 4 urte 10 eta huts izan zen markagailua, nola eta bat izan zen markagailua nola esateko. Ederki, bada estimatu dago, besarka handi bat unai, plazera izan da beti bezala zurekin solasean aritzea. Eta lankideek esan didate pixkanaka berpizten ari garela, gure infografia sistema eta oker ezpan naiz jarraian pantailaratuko dugu Iruñeko datuak 96,48%, beraz jada iaia behin betiko datutzat jo ditzakegu. UPNek gauzak horrela 9 zinegotzi eukiko ditu, botoen 30%, EH Bilduk 8 27%, beraz 3 puntura urruti xamar. PSNek lortuko dituen eserlekuak 5 15%, PPek 2 8%, Geroa Baik beste 2 7,5%, PPren eta Geroa Bairen artean puntu eskas baten aldea dago, badirudi zurekin sartuko dela, baina ez dut alarri udalbatzan 5,2% eta zinegotzi bakarrarekin. Ez dut uste dena dela 4 edo 3 zenbatzeko geratuta hor aldaketarik ikusiko dugunik. Beraz, behinbetiko datu hauek ikusita eta Iruñeari dagokionez, Patxi Zabaleta jauna, ze titular eratortzen alditugu? Iruñean atera direla boto eskuinara boto asko, uste baino gehiago, eta horrek esan nahi du eguraldi txarrarekin ere eskuinekoak boto ematera joan egin direla. Eta ezkerreko gazte batzuk behar bada ezain beste. Hori dena aztertu beharreko zerbait da eta bat-batean ezin da egin. Bigarrena, zeinen zaila izaten den, olako hiri batean borroka politikoa egitea eta borroka politiko horretan aurrera ateratzea, eta horrek guztiak ere pentsaerazi behar du ongi prestatuta joan behar direla hauteskundetako aukera guzti horiek. Nik txaro dut, Batzarrek, Ezker Batuak eta Podemosek sortu duten koalizio horrek mantentzea 5,2 hori, bostean dagoelako muga, eta zinegotzia izatea, eta uste dut horrek emango diola kolore. Eta bestela, lehen esandakoa, sartu behar da, Iruñeko alkatetzaren gorabera, negoziak eta orokorretan. Eta ziurtzat jotzen duzu, Ibarrola anderea ezanen dela alkatea, edo zirrikiturik uzten diozu itxaropenari. Engeru zioen oso salmenta txarra daukala Asiron alkateak Madril aldean. Baina nik uste dut amortizatu duela Alderdi Sozialistak hori gaur ere, baziren pintadak gaur Zamoran, baziren pintadak PSOE Bildu jartzen zutenak. Eta ez herri batean, herri mordoska batean, horrek esan nahi du, oraindikan horrekin ari direla. Baina apustu hori, Alderdi Popularrak galduko duen apustu bat da, zeren eta hemen azkenean bakegintza eta bakegintza egiteko elkar onartzea dator elkar errespetatzetik, eta hori beste nazioetan, Irlandan edo toki guzti horietan gertatu den bezala, hemen ere gertatu beharko du, beraz. Alderdi Popularra hor, orain populismoarekin eta Diaz Ayuso, eta ez dakizein da badakizein, eta ia zein den gogorragoa hauen kontra hitz egiten, da apustu ero horretan, hor da biltza. Baina hori da galtzeko apustu bat, luzarora galtzeko apustu bat. Epe motzean ordea ikusteko zer gertatuko den, badago beste faktore bat, oraindik ez dakigu noiz izanen diren gorteetarako hauteskundeak Espainiara begira, Madrila begira, eta legealdia amaitu beharko du PSOEk, eta kaso Pedro Sánchezek EH Bilduren premia auki dezake, zenbait gauza aurrera atera izateko, negoziazio horietan Iruña sartuko duten ala ez, ikusteko Edurne. Zuk beraz ziurtzat jotzen duzu, ala ez duzu ziurtzat jotzen, Ibarrola anderea, Cristina Ibarrola anderea izanen dela hiriburuzagiko alkatea. Nik sinestu den nahi dut ateak irekita daudela ez izateko, baina ikusi behar. Esan nahi dut, parlamentuko asuntoa interesagarria da, benetan EH Bildu gora egitea parlamentuan behar gehiago dauka orain eukiduena baino Txibite andereak
bera presidente izateko. Esan nahi dut, aukera hori ikusten genuen igual esain errasa, horrela, baina, karo, geroa baiek atzera eginda eta EH Bilduk aurrera eginda, kolokan jartzen du ere histori hori, eta behar gehiago dauka Txibite berak presidente izan nahi badu. Orduan nik uste dut lehia irekita dagoela, noski, ateak irekita daudela, eta nik espero dut benetan aurrerokoiako akordioak ateratzea eta adostasunak. Bistan da, goiburu hori ez dugula gaur ziurtasunez ezagutuko, ikusteko dago ze balorazio egiten dituzten egoitzetatik, zer dioten agurra sironik entzuten dugun, ez dut uste, gaur Sarasate pasealeko aldean alakorik entzunen dugunik, baina berriz diot, entzuteko eta ikusteko daukagu hori guzia. Bitartean, Nafarroan zehar paseoan segituko dugu, nolabait ere, esaten ari gara, auzolan handia egiten ari garela, besteak beste Nafarroako gainontzeko euskarazko edabideen laguntzaz, jarraian gurekin, telefonariaren bestaldean, Erkuden Ruiz, Guaixe, edabideko lankidea, sakana aldetik. Erkuden, gaueko tenore honetan, ze laburpen egiten aldugu, maiatzaren 28 honetan, sakana aldean gertatutakoaz. Bueno, Gabon, egia esan, sakanan antzeko mapa mantentzen da, ia dena berde, Altsasu izan ezik, gero abaik irabazi du berriz Altsasun, baino kasu honetan zinegotzi bat gutxiagorekin, 9 zinegotzi lortu ditu, eta EH Bilduk 4 aurrekoan izan ziren, gero abaik 10 eta EH Bilduk 3. Eta bestelako aurkeztutako zerrendak dituzte zinegotzirik lortu. Eta Altsasunen kasuan deigarria da lehenengo aldiz Alderdi Sozialistak ez duela zerrenda aurkeztu, eta begiratu beharko dugu orain ongi analizatu nora joan diren bozka horiek, Alderdi Sozialistaren bozka horiek zeinetan erori diren. Egia da ere abstentzioak gora egin duela Altsasu, gutxi gora bera 7% gora egin du, eta baino, esan bezala, gero abaik gehiengo osoa lortu du, eta beraz Javier Ollo izango da alkate, eta esan bezala sakanako beste herritan, herri txikitan eta handitan EH Bilduk irabazi du, eta nirei deigarriena iruditu zaidana uhartarakil izan da, PPk aurkeztu zuela zerrenda eta zinegotzi bat atera duela. Ederki, Erkuden estimatua dago, esan du telefonaren bitartez, ez, argigera bideodei bitartez egin dugu. Galtzen ari zaretenok, irudia galtzen ari zaretenok, entzuleo, jakizu euskalherriirratia.eus webunean, telebista formatuan ari dela gaur Euskal Herri Irratia, Euskal Irrati telebista, esan beharko dugu, sarri, Euskal Herria Irrati telebista, horrelako zerbait ere. Aurrera segituko dugu, beti ere oroitaraziz, gaurko analisia, zolanean egiten ari garela, Nafarroako gainontzeko euskarazko edabideekin, hainbat lagunekin, eta zuekin ere entzuleok egin nahi dugula. Beraz, onats gure WhatsApp zenbakia. 608-8-8-6. Ez datoz oso bat sakanan oroar izaten diren emaitzak, hor gaientzen baita EH Bildu, eta sakanako hiriburutzat jo dezakegun Altsasun izaten direnak. Baina horiek dauzkagu infografian jartzeko, eta adierazgarriak ere izan daitezke. Geroa baik botoen 100% zenbatuta, 9 zinegotzi lortu ditu botoen 160arekin. EH Bildu igo da, bat gehiago lortu du, 4 dauzka, eta zurekin Nafarroa eta UPN udalbatza horretatik, eta PP hautagaitza 3 aurkeztu baitzuten udalbatza horretatik at geratu dira. Esan dezakegu gutxi aldatu direla joan den urteko emaitzak aurtengoarekin, duela 4 urteko emaitzak aurtengoekin alderatuta, baina bada esanguratsua eta bada ikur Altsasu egin zituztenak egin baitzituzten montaje mediatiko, judizial eta poliziala pairatu baitzuten Altsasun, eta emaitzak horrela daude, beraz Javi Ollo, geroabeko Javi Ollo, berriro ere alkate engeru. Bai, hala ematen du, ez dakit Altsasuko kasua pixkat, berezia da, ez? Sakana monokolore edo kolore bakarreko hortan, ez dakit, arrazoi soziologiko batzuk izanen ditu, niretzat deigarria da dena dela, hori, aipatu den gauza bat, ez, PSOE nola desagertu den.
nola desagertu den Altsasutik, Altsasun lehen indarra izan zen, hainbat urtetan, eta Altsasu ingurutik, etzen bakarrik Altsasu, Ziordian, Olaztin ere, bazuen indarra alderdi sozialistak, eta desagertu inda erabat. Nik dena dela lenguari helduta. Berriro atzera bueltan. Gelditu nez, hortaz iritzirik eman gabe. Aurretik emana zenuelako, esan baituzu, Sironek salmenta txarra zeukala Madrilaldean. Nik azpimarratu, hemen atera daiteken ondorioa. Madrilen erabakiko da. Madrilek erabakiko du Iruñeako alkatean hori izanen den. Eta segitzen dut pentsatzen. Hango datuak erabakigarriak izanen dira. Eta ez bakarrik hori, baizik eta behar bada erabakiko du gobernua ere bai. Orduan zuk arranduzuna, kasu, argibili, 15 eta 11, eta 6. Ederki, lagun artean ari gara, norbait iruditzen bazaio txandaren batean pasazaidala hitz ematea, esan dezala. Argi gera bedi, konfiantza daukagu horretarako eta baita gehiagorako ere. Iruñerriko udalerri handietan ere iritsi dira 100%, konparaziora Barainainera, okerrezpa naiz, datua hor nonbait daukagu, bidane eman egurra herria zurekin, sufritzen ari zara infografiekin, baina zurekin gaude, argi gera bedi, eta horren dakusaguna lehen indarra UPN izan dela, botoen 131arekin eta 6 eserlekurekin, EH Bilduk 4 dauka, PSNek beste 4, zurekin Nafarroak edo zurekin Barainainek bat du eta geroa baik beste bat, PP ere sartu da udalbatzan batekin. Beraz, gauzak korapilatxu, ezta? Barainain aldean. Patxi. Bai, Iruñako antza handia du horko erresultatuak ere, eman diren emaitzak dira Iruñekoen parekoak. Iruñerria egia esan soziologikoki eta elektoralki eta dena gero eta antza handiagokoa da. Eta nik uste dut Nafarroak dituen 650.000 biztanletatik erdia dagoen Iruñerrian, jokatzen dela baita ere Nafarroako apustu politikoa egin handi batean, eta hor jokatzen dira ez bakarrik herrietako alkateak, baizik baita ere agintearen sarea den horretan, norabideak eta pixka bat aldaketak beren gorabera guztiekin izaten direlako goraberak eta izaten direlako ezberdintasunak urte batzuetan eta bestetan. Barainainek burlatak eta Berriozabeitik eta Berriozarrek eta horiek guztiek badute adierazle amankomun bat, komun denominadore bat, eta adierazle amankomun horren arabera gertatzen dena batean ere aztertzeak merezi du. Ederki, Barainainen inguruan, iruzkinen bat... Dena dela, badira ñabardurak, ez? Ñabardurak, bai. Ñabardurak, Iruñerrian berean, badago ipar Iruñerria, ego Iruñerria, nek uste dut, ora aldea badagola. Ñabardurak Iruñaren barruan ere badauzkatzu. Bueno, Iruñaren barruan, bai, auzo-zauzo, baina, hor nik uste dut marra bat egin daitekela, ez? Eta eginen genukela, aixe, dena dela, ez dakit, guti aldatzen den Nafarroa. Eta ze guti aldatzen den Iruña. Lehen aipatu ditugu Iruñerrian udalerri batzu, EH Bilduren esku geratuko direna, gaina gorakada nabarmenekin, Atarrabia, Antxoain, Burlata, beste zenbait, ezta? Ederki, bada, zeiru itzen zaizue, oksigeno bila jotzen badugu Pirinio aldera. Seguru asko, hango lagunei ez die graziarik eginen analogia honek edo metafora honek, horrela joaten baikara hiriburuzagitik Pirinio aldera, baina gero hor pairatzen dituzte haiek astegunak ere, eta asteburuetan gure nik ez daukat autokarabanaekik, eta ez da izanen ere, baina horrela pairatzen dituzte. Edo nola ere, beste modu batean esan da, kontua da, jarraian Pirinio aldeetara joko dugula, irratiko lagunen eskutik. Eneko Villegas, Gabon.
Gabon, Juan Carlos, eta bertan zaten lagun guztiak, zomu zaitate? Lagun Juan Cruz, barrezari dira, Juan Carlos esan duzulako, baina eneko... bai, barkatu. Lasai ibili gero, asko eskertzen baitizugu, bideo deian sartzea gaueko tenore honetan, hauteskunde gau honetan, Pirinio alde horretako lerroburua, goiburuak, zeintzu dira, izan ere, herri asko daude, baina zer nabarmenduko genuke? Bueno, herri asko daude eta horietako asko ere hautagaitzarik gabe. Aurreko pixkate hauteskundeen aurretikan jakin genekien hemen Pirinioetan hainbat herri ez dutela hautagaitzarik eta horrek ere eragina izan du parte hartzean, ez? Parte hartzea jaitsi egin baita. Baina badira beste lerroburu batzuk, hortxe lehia ere egon diren herriak egon baitira. Eta esaterako, nabarmentzekoa, Erroibarren gertatu dena, bere garaian, Agrupación Independiente Valle de Rodelakoa, AIBek, zeukan gehiengoa eta gehiengo hori galdu du, haize moreak gorakada egin du, EH Bilduri baitzaio, eta, eserlekuak banatu dira, AIBek 3 lortu ditu, EH Bilduk eta haize moreak 2. Horrek, atea ireki egiten du, alkatetza aldatzera, eta, esaten dugu, Erroibarren 20 urtetik gora zeraman taldeak baliteke alkatetza galtzea. Hartzin ere, bazen lehia, eta nabarmentzekoa parte hartzea ere, hortxe, kasi, 20% igo da parte hartzea hartzin, eta ez da aldatuko pixkate udaletxea jarraituko baitute hartziko independenteak alkatetza eukitzen. Gero, aipatzekoa Otsagin ere, itzuli egin dela Anduña hautagaitza, horre EH Bilduri eta Otsagabia hautagaitzari gailendu zaiola, eta bertan, alanda guztiz ere, Otsagabiak eta, gertaliteke, alkatetzarako akordioa erriestea, edo ikusiko da zer gertatzen den horretan. Eta baita ere, nik uste lerroburutan, auritz nabarmendu neko nuke, hau Nafarroako parlamenturako bozetan, EH Bilduk eta gero abaik empate tekniko bat izan dutela, 40 bozketan, eta hori ere, nabarmendu leike, eta esan beharra jarraitzen duela ere Pirinio aldean, edo, kolore horlegia nabarmentzen ez, EH Bilduri Nafarroako parlamentuaren badela sustengua hemen Pirinioetan, eta eranik uste hori direla pixkat lerroburu nagusiak. Ederki, bada Joseba Villegas, ez barkatu eneko. Besarka handi bat, irati-irratiko lankideok, eneko urrengoa gainera, horrez aurre, estimatua dago, benetan eskertze dizugu gurean esku hartu izana gure saioan. Ikusi dugu beste telebista batean, hemen hainbat pantalla dauzkagu, eta ikusi dugu dagoeneko gaueko lehendabiziko agerraldia, alderdi baten izenean, Ciudadanosen izenean, Carlos Pérez Nievas ikusi dugu parlamenturako zerrenda burua, valorazioa egiten triste eta burumakur ikusi dugu, audioa ere jar genezakeen, baina gaztelania batuaz soilik mintzatzen denez ez dugu egin, eta gainera imagina dezakezue zer esanen zuen, aintzat hartuz, hutsaren, markatu, zera hauntzaren gabordiko estula izan dela lortu duten sostengua herritarren sostengua, bat ere ordezkaritzarik ez parlamentuan, dena dela parlamentuan esanen dugu dagoeneko botoen 76 zenbatu dutela eta 100 horrekin gauzek bere horretan segitzen dutela, beraz badauzkagu hor UPN-koak 16 ez barkatu, 180 pasagara eta hor badago aldaketa garrantzitsu bat izan ere UPN-ek 15 parlamentari ditu gaur, PSN-ek 11 eta bai 26 iristen dira berdin, bederatzi EH Bildu, 7 geroa baik, bere horretan dago. PP-ek 3, zurekinek 3, eta Voxek lortuko luke sartzea 2rekin, bere horretan daude gauzak, iruditu zaitantza bat izan dela UPN-eren horretan, baina ez da izan, nahiko egonkor gauzak, eta 80 goiti ez da egite erraza izanen den hor, eserleku aldaketarik izatea, ala ez. Zurekin Nafarroako Iruñeko zerrenda buru agertu da jende aurrera, entzun dezagun zer dioen, Txema... Había perdido Podemos en tiempos... Ez dira beren ahotsa sartzen...
Ari, bai ez, baina hitz egiten ari dira telebistakoak eta orduan ezin dugu Txema gainetik hitz egiten ari baitira. Bai, gero emanen diogu mantendu al izateko, bai. Bon, bada, momentuz ez daukagu Txemaren ahotsa entzuterik, saiatuko gara berriz, zean horri hitz egiten ari da, saiatu favorez. Ha sido tremenda la noche, ¿no? En todo caso, sí decir que, en primer lugar, quiero agradecer a todas las personas de Contigo Navarra, Zurekin Nafarroa, que se han dejado la piel en la campaña. Larria izan dela gaua, eta gero eskerrak ematen ari da, hor kanpaina lan egin duten koalizioko jenda guzia. Eskertu du zernolako kolaborazio elkarlana izan den koalizioko kideen artean, horrek badauka bere garrantzi simbolikoa, eta azkenean eskertzen ari da jasotako botoak, eta esaten ari da baieztatzen dela, gaurko emaitzekin, lehen urratsa eman dutela etorkizunera begira, eta etorkizun handiko proiektua dela. Hortxe utziko dugu kontua, eta bere garrantzia duen udalerri batera joko dugu jarraian okerezpan naiz dagoeneko prest daukagu infografia Eguesibarkoa, Iruñerriko beste udalerri handi batekoa, hazkunde ikaragarria egin duen udalerria hain zuzen ere. Aipatuko dugu botoen 87,5%, UPNek 6 zinegotzi eukiko dituela, EH Bilduk 4, horre Eguesibar bizirik izeneko talde independentea Bibe Eguesibar izenekoak 3 lortu dituela, PSNek 3, Geroa Baiken 2, eta horre beste talde independe batek bat dauka, PPek beste bat, eta Kontigo Zurekin ere sartu da Eguesibarko udal batzan boto batekin. Gauzak nahikoa sakabanaturik horre ez dakit emaneluken, utzi mesedez infografia izan ere, galdera da, ea, PSNek egin duen iragarpenarekin, hau da, pres balego, horre, ez dakit bada, Geroa Baik nabarmen egin baitu bera, horre... Zamaika behar dituzte. Bai, horre zaile eukiko lukete, ez dakite emanen luken ala ez. Ez da horre saiatzen ari ginen ikusten Geroa Baik eta PSN, baina Geroa Bai gerditu da PSN-eren atzetik. Orduan sustengatu beharko luke PSN, lehen aldrebes baitzen kontua, horre ikusten duguna orduan da, 5 EH Bilduren sostengua beharko luketen, gauza komplikatu Eguesibarren titular bat ematea zail. Hori txaropena bazuen Geroa Baik alkatetza bat irabaztekoa Joseba Orduñarekin. Bai, baina gertatzen da Eguesibarren, Iruñerrian gertatzen dena beste toki guzietan bezala. Zalantzarik gabe Alderdi Sozialista ez dago ohituta bigarren indarra izaten, eta bigarren indarra den tokietan ez du amorreman nahi izaten, beste lehendabiziko indarra den toki batzuetan botoak hartu ahal izateko, baina hori da orain egin beharko den argumentua. Hor dagoen zenbaketarekin, Eguesibarren dagoen zenbaketarekin, gertatzen da, Iruñan gertatzen dena, Barañainen gertatzen dena, eta toki gehienetan gertatzen den bezala. Bueno, gero gaina jakin beharko litzateke zehazki zerrenda independiente horiek zenbateraino diren independenteak, ez da, nola jotzen duten. Baina horiek jo behar dugu gehienetan eskuineko samarrak direla, edo gehien bat, hori horrela izan da ere kontuak dira, esan bezala, Barañainen edo Iruñean bezala. Hor, beste kontu bat ere bada, eta da hor bitxikeria bat, alkate berria izanen dutela bai ala bai, Amaia Larraia izan delako Navarra Sumako alkatea azken 4 urteotan, eta UPNek bere burua aurkeztu zuen, UPNren izenean zerrenda burua izateko, eta esan zioten ez, berarekin ez zutela nahi, eta hartara beste zerrenda buru bat paratu dute. Esaten ari gara auzolana dela gaurkoa, iraultza akaso behar bada pika ez dute telebista zemanen, baina gu hauteskunde gaua eskaintzen ari gara besteak beste Nafarroako gainontzeko euskarazko edabideen laguntzaz, eta horri dagokionez jarraian aukera izanen dugu, bastan inguru horretako datuak ezagutzeko, Sorrosin irrateko Txerren lagunaren bitartez. Gabon, Txerren!
Baita zebere. Eta gaueko tenore honetan, zeintzu dira lerroburu nagusiak, zuen eskualde horretan? Bueno, erran daiteke gure eskualdeko udalerria handienakola hartute, izan Baztan eta Lesaka, Bera eta Doneztebe lauetan EH Bilduk erdietxe duela kopuru handiena, bai zinegozietan, eta gero ikustekoa da, oraindik baten batean Baztanen bere zikola zer pasatiko den, baina Baztanen EH Bilduk duela urte bezala, 6 zinegotzi erdietxe ditu, aldiz arekin udal gobernuan zagoen, orain hartio izquierda-azkerra eta orai zurekin Baztanek 3 irabazi ditu, hau da, aitzineko aldea baino bat gehiago, eta zagit hori gobernuko paktu hori edo mantendu ez goztik, hori behar bada indartiko litzateke, baina ikusi behar, gero bestaldetik UPNek galera hundi xamarra izan du, ja erdirat eta jautsi dela, erraten alda, 3 zinegotzi zituen, eta orai batekin geditiko da, alare botuetan, ez da erdirate jautsi, baina bai, zinegotzietan, pentsa, 3tik bateate pasatu da, geroa bai, botuetan erdi eta gehiagore galdu du, eta bi izatetik bat izaterat pastu da orai, eta bestaldetik Baztanek, izquierda-azkerra zenak, orai zurekin Baztanek, horrek irabazitu botuako izan da, nolapait ere goiti egin duen bakarra, eta 2 zinegotzi izatetik 3 izaterat pasatu da, horregatik erran dugu, orain hartio udal gobernuan, EH Bildukin zaguna, eta ikusiko, bien arteko harreman horrek segitiko den edo ez, eta gauza da, aurten lehenbiziko aldiz beste talde bate aurkeztu da, independenten taldea, eta horiek lehenbiziko alde izateko kopuru handi xamarra dietxe dute botuetan, 757 eta 2 zinegotziatra dituzte. Beraz ikusiko, ematen du, orain arteko udal gobernuak egitiko duela, doinpin itxura ala du, baina ezin, seguru horran, oraindik ikusi beharko ondoko unetan zer pasatiko den, eta, beran, EH Bilduk duela laguzte, baino zerbait gehiago boto gehiagore hartu du, 9 zinegotzi eskuratute, eta birekin gelditu da herrirako taldea. Horai ikusiko, 11 zinegotzi denetarat, iduriz hor zinegotzi bat hor nolapaitarian egon daitekelako, alde baterat edo bertzeatere joan daiteke, hau da, EH Bilduk behar da galdu dezake 9 bietako bat, UPNen alde, baina oraindik horreozko botoien kontaketaren zain daude, eta horren arabera ikusiko, baina alare gehiengo nagusia eta osoa eta erdietxe du EH Bilduk. Bai beran eta Lesakan 2 alderdi besterik ez baitziren, hor EH Bildu eta geroa bai 834 boto eraman ditu EH Bildu, geroa baik 532, beraz 7 zinegotzi izan ditu EH Bilduk, orain hartio baino bat gehiago, eta geroa baik bat gutiago 5 zituen, eta orain 4ekin gelitiko da. Eta Doneztebe, ginoen beste herrien, Donezteben EH Bildu, PN eta PP ziren, eta pentsa, 9 zinegotzi denetarat, EH Bilduk 8 erabanentu, eta UPNek bakarra. Eta, gira pixket herri nagusiei, eta udalerri nagusiei dagokin, ez egirteko gero udalerri ikiagoek eta zire guti hemen eskualdia, baina nolabait joera hori izan daiteke, gehien eskuenetan, haunitetan, EH Bildu gero herri txiketan, bertze gisa aurkezten dira, kandidatura independenteak edo ala aurkezten dira, beste izen batekin, eta, hor lehia behar bada, Zugarramurtin, Beintza Labaien, Etxalar eta lako herritan zerrenda bat baino gehiore izan baita, izan dara alako salsarik, baina, hoxe, nolabait nagusik jola aipatzekoa. Ederki, mila esker, lerroburu nagusi horiengatik besarkada handi batxarren, Sorrosin irratitik. Izan ongi,
aio. Eta gero nahi baduzue mintzatuko gara, bastan bortziri aldeko emaitza hori ez, izan ere, halako kale jiran, edo zaldiko maldikoan, edo karruselean segitzen dugu, Nafarroan barrena eta hurrengo elkarrizketa prest daukagu. Egin aurretik zer eginen dugun, bada goazen udalerri horretako datuak aipatu, ekarriko ditugu pantalla osora, dagoeneko infografia prest baitaukagu. Eta hor ikusi ditzakegu Lizarrako emaitzak botoen 100, hau da guziak zenbatuta. Aipatuko dugu, labur, upenek 7 zinegotzi lortu dituela, EH Bilduk 5, PSNek 2, Geroa Baik 1, kontigo zurekin edo zurekin Nafarroak 1, PPek beste 1. Hain zuzen ere, EH Bilduko zerrendaburu alkate gai Koldo Kolomo daukagu telefonoariaren bestaldean. Gabon, Koldo. Gabon, Mikel. Mikel Kolomo barkatu, bai, Mikel Kolomo. Oraintxe niri Juan Carlos esan didate eta Juan Cruz naiz, beraz, desbideratzen ari gara izenekin. Mikel Kolomo, esadazu otoi, emaitza horiekin nola ikusten duzun aginte makila zeureganatzeko aukera, alkate izateko aukera? Egia esaten baditut, ez da to pentsatuta geneukan emaitza batez ere hori aginte makila lortzeko moduan, baino gero egia da ere, irekitzen zaigula bagune bat, ezkerreko alderdi ezberdinen artean iristeko alkatetzara, saiatuko gara, zaila egongo da noski, baino hortan zentratuko gara. Horre, bidean okerezpan nahi, zinegotzi 1 galdu duzue, horre 6 baitzen ituzten, orain 1 gutxiago, horre zenbakiak egiten hasita, Geroa Baik 1 dauka, zurekinek beste 1, PSRenen sostenguarekin, iristen altzarete, gehiengo osora, nola ikusten duzu afera? Joan den legealdian, oposizioan edo gobernu taldetik kanpo hasi zenutenen bidea, baina azkenean Koldo Leoz alkate izan zen. Alde batetik hori ikusten duguna da, esan dituzun kontu horiekin, emaitza horiekin iritsiko ginetekela alkatetzara ez, behin elkartuta ematen dizkiguten bozka horiekin, Geroarekin, zurekinekin, PSN eta gurearekin, baipena eman digula ateratako emaitzaren ondorio hortan, 30 bozka horiengatik galdu dugula 6. zinegotzia, baino saiatuko gara egiten aldugun guztia hor mantentzeko. Ederki, bada estimatua dago, Kolomo eta sarri arte besarka handi bat. Eskerrik asko besarka bat, bai, aio. Entzun ditugu, bastan bortziri mendialdeko emaitza horiek guziak, orain Lizarrakoak, honen guziaren inguruan, halako iruzkinik, Patxi? Mendialdekoetan ikustekoa da, nola indarra bertzaleek iraunkortu diren eta baita ere ezkerreko gehiengo bat ikusten dela gehienetan, herri gehienetan. Horrek eman beharko liguke seguru aski indarra dator zen urte hauetan Nafarroak beharrezkoa duen aldaketa sozioekonomikoan ere urrats sendoak emateko. Lehenago ari zenean hitz egiten Pirineoko ordezkari hori, gogoan neukan, esaten duena nire herri horietako nire adiskide batek esaten du, guk ekotasa kobratzen dugun arte ez daukagu inora ateratzeko modurik. Eta gero, zalantzarik gabe, iparraldeko herri handi horietan ere, Bastan, Lesaka, Bera, eta Donestebe eta guzti horietan, dagoen EH Bilduren gehiengoak bere ardura eta bere erantzukizuna sortzen du neurri handi batean egin beharko diren aldaketa guzti horietan aurrera pauso ausartak eman ahal izateko edo nola eman bilatzeko. Edozein kasutan. Barkatu Patxi, izan ere gaueko 2. agerraldia ikusiko dugun jarraian, hain zuzen ere EH Bilduren izenean, Laura Aznal ari daizketan. Oso pozik gaude, zorionak benetan. Hego Euskal Herria osoan, kriston emaitzak lortu ditugu.
zorionak Rocío, zorionak Maialen, zorionak Iker. Horre, Hego Euskal Herriko gainontzeko lurraldeetako emaitzei erreferentzia egiten ari zaio Laura Aznal, eta eskuzarta jasotzen ari da zentralen bildutako jarraitzaile horien guzien eskutik. Gaur lagunok fruituak jasotzen ditugu, lanaren fruituak, guztion arrakasta lortu dugu, guztionak. 1000 esker zuen lanaren gatik, eta esan bezala kriston emaitzak lortu ditugu Euskal Herri osoan, eta hemen Nafarroan Badirudi unkitu egin dela, Laura Aznal mintzatzeko tenorean, ahotsa galdu duela une batez, ea berpizten den, ea berreskuratzen duen. Eta hemen Nafarroan, 3. indarra politikoa izatera pasatu gara, 3. Negarrez ari da, edo malkoren batek ies egin dio Laura Aznali, handagoen lankideak Aritz Paskualek oraintxe jakinarazi digunaren arabera, WhatsApp mezu baten bitartez. Iruñan kristo gorakada lortu dugu, eta bai Atarrabian, Antsoainen, Berriozarren, Tafallan. Berriro eskuzartak, Iruña herrian batez ere. Eta pozik egoteko emaitzak. Eta gaur, berresten dugu, aukera zegoen beste alternatibak sortzeko. Eskuinarekiko beste alternatibak. Eta gaur, berresten dugu, Euskal Herria bildu gero eta funtsezkoa izango dela. Bon, bada, onaino valorazioa, Laura Aznalena irudipena daukat, datuak oso onak direla EH Bildurenak, sorpasoa egin dio parlamentuan Geroa Bairi, PSN-eren ondotik kokatu da Hurbil Xamar, Iruña herria hainbat alkatetza lortuko ditu, Nafarroako bestelako udalerri handietan ere bai, baina hemen apustu indartsua egin zuten lehen indarra izatearen alde, Patxi, Iruñean, Asiron izanen zela alkate, Asironek lortuko zuela sorpasoa egitea UPNeri, eta hori ez lortuta, iruditu zait, urrutinago, baina irudipena daukat, hor zentralen giroa epela dela, akaso horrelako hor dagoak botatzearen arriskua, eta zu oso zalea zinen, horrelakoak botatzearen zalea, politikaria zinelarik. Boto gehiago mobilizatzen dira, baina gero jendea akaso behar baino apalago geratzen alda. Baina nik uste dut erronkak bota behar direla galduko badira ere, eta galtzen direnean galdu direla aitortu eta galdu direla onartu. Baina erronka hori beharrezkoa zen, nire ustez erronka polita zen, eta gainera erronka horrekin nolabait esateko UPNeri aurrez aurre begiratu diogu edo begiratu zaio, eta neurri handi batean hori ez da hor bukatzen. Galdu da etapa bat, baina jarraitzen dute beste etapa batzuk eta jarraitzen dute beste borroka batzuk oso luzek direnak. Etzen borroka erraza. Gogoan izan behar da, olako leia batean, horrelako eztabaida batean, gauza asko daudela tartean, daude komunikabideak, daude ohiturak, daude gizarteko beste hainbeste eta hainbeste zailtasun mota guzietakoak, baina hala eta guztiz ere Nafarroan gehiengo bat aurrerakoia da, Nafarroan gehiengo batek nahi du zalantzarik gabe aldaketa sakonak egitea, eta horretan EH Bilduk instrumentu bat gehiago izan behar du, beste indar batzuekin batera, eta hori ez da egun batean lortzen, eta lortuko da denborarekin, orduan patxada eta lasaitasuna izan behar dugu horretan ere. Erronka hori botatzea ezinbestekoa zen, naiz galduko bazen eta ez da irabazi. Gehiengo batek alaber, nahi du Nafarroako gobernuak zerbitzari hobeak edukitzea, informatikoak,
azkar demonio sartu ahal izateko hauteskunde emaitzak ikusteko izan ere, oraintxe saiatzen ari nintzen freskatzen horri aldea, parlamentua eta hor kateatuta geratu zait enegarren aldiz. Nola nahi ere egiten ari ginen, EH Bilduren emaitzen balorazioa, zer dakusa zuzuk hor, Aingeru? Hombre, zera, nik uste dut EH Bilduren helburuetariko bat gutxienez geroa bairi aurrea hartzea zela, eta aldo horretatik nik uste aldo horretatik pozik egoten aldela. Jarria zuen eta gaina inkesta batzuek hor nolabait ere lausotu zion edo jende honitzi begira da, eta momentu batzuetan ere ematen zuen PSN-eri ere aurrea hartzen alko ziola. Eta mintzatzen ari zara akaso Guarte aldean egoitza edo erredakzio nagusia duen edabideren batez? Bai, aizutzen ere. Hango hainbat laguna ditugu, ez da gaiztakeria txikia izan da dira ez du inor estutu nahi. Eta edabide guziek egiten dute hori, inkestak egiten dituzten guziek erran nahi baita. Bai, eta hori ez da posibilizatzen. Mintzatzen ari gara denbora, edo behar bada sobera mintzatzen ari gara Euskal Herria Bilduz, Geroa Baiz, eta bar, baina, PSNek lortu du estatu guztian kolokan zegoen momentuan, eta ez dakiu, niko oraindik ez dakit estatua ez gertatu den, PSNek eutxi dio. Eta UPNek, PP-rekin zuen leian, irabazle gelditu da, eta nola gainera. Eta alde horretatik ez dakit erregimenik dagoen momentu honetan, baina ze sendo atera diren bi aldardi horiek, Ni beste irakurketa bat bururatzen ari zitzaidan, ez dakit partekatuko duzuen nirekin, baina aldaketaren legealdiaren ondotik oso harreman ona izan dute Geroa Bairen eta EH Bilduren eta Geroa Bairen artean, eta irudipena daukat azkenan profilak gehiegi hurbildu direla, biok oso rol antzekoa jokatu dituzela Nafarroako parlamentoan, eta ez dakit elkarlan eta gertukotasun hori etorkizunean ere ikusiko dugu, izan ere hemen, edo Geroa Baik finkatzen du halako profil propioa, edo bestela etorkizunean zailtasunak eduki ditzake, Edurne? Bai, ala dirudi, ez? Nik uste dut hor garbi ikusi dela, ez? Kanpotikan bultzatu duen EH Bildu horrek, gobernu horrek, bere onerako egin duela, hainbat alditan beharrezkoa zelako, ez? Aurrera egiteko, eta nik ere hor, beti hor gaude, ez? PSOEren menpe. PSOEren menpe. Eta nik... Erki, markatu Edurne, izan ere gaueko beste protagonistetako bat entzunen dugu, Joseba Sirona hain zuzen ere, zentralen izketan. Benetan berriro ere, Iruñan, 103 gehiago, ia 1000 botu gehiago lortu ditugu, orain dela 5 urte. Bai, txalotu. En 2015 entramos gaztelaniara pasagara berehala, gogora ekartzen ari da 2015ean 5 zinegotzi zituztela, 2019ean 7 erdietsi zituztela, eta nabarmendu du bat gehiago izanen dutela aurten, eta hartara hazkunde batean, hazkunde betean ari dela EH Bildu Iruñeko udaletxean. Ni berriro egarriko dut gogora zer nolako erronka jo zen eta zeinen zaila den 1000 boto igotzea oso garrantzitsua da, sekulako lorpena da, baina esan duzunean 500-600 botora egon zaitezkeela eta botoen 3% atera dizkizularik UPNek, bada akaso jarraitzaileak berotzea ez da horren erraza. Dena dela, emaitza bikainak lortu ditu Joseba Sironek, eta biztan da bere eskutik EH Bilduk hazkunde ikaragarria erdietsi duela. Ez da, gaztelaniaz diarduen oraindik. Hori oso garbi esan du. Badago gehiengo aurrerakoia, eta mira oso handia udalean, Iruñeko udalean. Beraz, hori oso gauza garbia esan duena. Eta bigarrena, aurreratu genuen bezala, iragarri genuen bezala,
nahi du, gainera Iruñak nahi du, EH Bildu izatea alkatetza hori eramango duena, udal aurrerakoia bidatuko duena. Esku zartak Joseba Sironentzat, eta jo puntuan alkatetza. ¿Qué ha dicho Iruña hoy? ¿Qué ha dicho Pamplona? Horre zazpimarratzen ari dena, Euskaldunon hiriburuzagiak zer esan duen gaur, haren idudikoz, alkatetza aurrerakoia nahi duela, eta berriro hemen dantzan, ez da, lortuko duen EH Bilduk behartzea PSN, bere alkate gaia sostengatzera, horretarako indarra egin dezakeen Madrilen ala ez, eta hemen aingeruk beste aukera bat jarri du mai gainean, balduz eredua, duela, bueno, denbora dezente, baina freskatuko dugu. Bai, momentu horretan gertatu zen, hastean aipatu dugu, nahiz eta herri batasuna boto gehiago izan, azkenean, berak bere ikusita PSN-ek etziola sostengurik emanen, nolabait ere behartuta sentitu zen, balduzi botuak emateko eta balduz alkate bilakatu zen. Orduan hori errepika liteke. Nik ustot, Euskal Herria Bilduk berak ate hori... Uste dut berriro euskaraz ari dela, ea ba? Ez, barkatu. Haingero, ez da erraza, bilotara egotea, eten zaitut. Gertatzen dena den, lehenago politikoek lehenbizi euskaraz mintzatzen ziren eta gero erderaz mintzatzen ziren. Eta gero ja hartu zuten ohitura tartekatzeko eta nahasteko. Gero nahaste purruste egiteko. Eta horrekin kazetarien lana ikaragarri zaildu zuten. Eta erabilpen liturgikoa egiten dute, diosalak euskaraz eta gainontzean. Badaukago baluarten gero abaikoak oholtzara atera dira, hor buru dituztelarik Usue Barkos eta Koldo Martínez. Ea zer dioen Barkos Andreak. Y es algo que vamos a empezar a trabajar desde mañana mismo. Desde mañana mismo. Diría que voy a horre kendu beharko genuke Asiron, eta entzun beharko genuke soilik horretarako moztu behar dugu deia Paskualena, eta orain bai badaukagu Usue Barkos. Kateatu zaigu, entzuterik daukagun, badaukagu beste bide bat, oraingoz ezin dugu, hobetu beharko genuke harremana gure Reyes Irintxetarekin entzuna alizateko Usue Barkosen mintzoa, gainera hasierako hitz hauek euskaraz esaten ari da, ea lortzerik daukagun, gure lankideari esaten aldiogu mozteko irudia eta ahotsarekin aski daukagula eta modu horretan ahotsa behintzat iristarazterik eukiko luke. Hortxe. Norbaitek favorez WhatsAppen bitartez esan diezaiola kamera estaltzeko eta modu horretan saiatuko gara bere mezua entzuten. Usue Barkos eskertzen ari da lana, batzuena eta bestetzuena, eta oker ezpanaiz Koldo Martínezek lorturiko emaitzak nabarmentzen ari da, erdietxi baitu, lortu baitu alako polarizazioaren erdian bi zinegotzi eukitzea, Iruñeko udaletxean, etzen erronka makala aintzat hartuz zer nolako polarizazioa izan den. Nago azkenean gaztelania soilik entzunal izan dugula, ez euskaraz ere bai. Lanean. Berberari. Bueno, saiatu gara, ez dugu lortu gazteleniaz hasten delarik, nago lortuko dugula, daukera izanen dugula Usue Barkosen balorazioa entzuteko, hor bai, orain gaztelaniaz hasi da, eta uste dut badaukagula soinua. Una mayoría en el conjunto de las urnas de todo Navarra, una mayoría que mira a la progresía, que mira a la pluralidad de nuestra tierra y que por lo tanto construye y construye bien, si así lo gestionamos las fuerzas políticas. No voy a engañar. No ha sido un buen resultado para Gero Abay y evidentemente seguimos siendo una fuerza determinante en la composición de mayorías. Nos hubiera gustado hacerlo con otra dimensión y con otra fuerza, pero tenemos muy claro que el apoyo, el empuje que las urnas nos han dado hoy van a seguir siendo esenciales, fundamentales en la conformación. Entzuten ari gara balorazioa Usue Barkosena, esaten ari da
emaitzak ez direla onak izan, hori aitortzen ari da Nafarroako Foru Parlamentuan haren koalizioak bi eserleku galdu dituen honetan, haren gibelean gobernu honetako bi kontseilari, Mikel Irujo, Ana Ollo, Nafarroako Parlamentuko presidente oia, Unai Gualde, aurpegi luze samarrak ikusten ari ginen, orain Koldo Martinezen emaitzak nabarmentzen ari zen, eskuzartak ere entzun ditugu, baina biztan da. Usue Barkosek berak aitortu den bezala, emaitzak ez direla onak izan, aingeru. Badira beste emaitza batzuk Nafarroan bakarrik parentesi txiki bat egiteagatik, eta dira tuterakoak. Tuteran presentatu dira alde batetik Geroa Bai eta bestetik Euskal Herria Bildu. Eta bakoitzak atera ditu larunda ez dakizen bat boto, eta bien artean ateratzen zituzten bi zinegotzi. Okerrez bana. Baina, jakina, banaka joan da, eta hori posiblea zen, galdera hau eginda momentu batean sortu genuen Nafarroa Bai, eta Nafarroa Bai iritsi zen 12 parlamentari ateratzera ere. Eta edozen kasutan, tuteran gertatu denak, naiz eta UPN bizirik atera den borroka honetatik, eta bizirik eta gainera indartsu, tuteran atera denak, badu antza pixka bat pepen gertatzen denarekin. Mundu guziak badaki, Diaz Ayuso prest legokela Feijoren toki hartzeko beharrezko balitz, jakina. Aberriak, Espainiako aberriak ala eskatuko balio, eta hori guzia. Eta zalantzarik gabe, tuterako alkate jauna ere prest legoke ardura hundiago batzuk hartzeko beharrezko balitz. Amaitu du balorazioa Usue Barkosek, besarkatuta dakusagu orain Koldo Martinezekin, txalotzen ari dira baluartera hurbildu den jendea, hurbildu diren jarraitzaileak, horri ikusi ditugun irudiaren arabera, asko ere ez dira izan. Geroa Bairen emaitzak orokorrean baloratu nahi genituen, esan bezala Foru Parlamentuan 9tik 7 gaur dira, Eguesibarren konparaziora bazuten itxaropena alkatetza berenganatzeko eta jeitsiera izan dute, Joseba Orduña buru zuen hautagaitza horrekin, Altsasun ongi eutsi diote eta alkatea Geroa Baikoa izaten Zizur Nagusian ere bai, ikusi ditugu horre emaitzak, Jon Gondanenak, zer dio zuen Gero? Aiztian ere aipatu dut, garbi dago gobernuan egoteak edo gobernuan egoteko modu horrek zera faktura pasatu diola azken batez, eta nik uste dut Geroa Baik nik uste dut dena dela baduela egiturazko arazo bat. Pertsona baten inguruan antolatutako aldardia da, eta orduan pertsona hori neurri batean desagertzen denean, eta 4 urte hauetan oso desagertu ebili da, horrek kostu bat ekartzen dio. Orduan nik uste hori Usue Barkos ez da betikoz politikan, eta noizbait ailegatuko zaio erretiroaren tenorea, eta orduan pentsatu beharko dute zerbait partidu horrek, alderdi horrek edo koalizio horrek etorkizuna izan dezan. Ederki, bada Begoña Alfaro da, orain agerraldia egiten ari dena, zerrenda burua da, Nafarroa zurekin indarrarena, badirudi bezala arazo teknikoren bat badaukatela, eta bere ala hasiko da hizketan, entzun dezagun, bai, badirudi baietz. En primer lugar, lo que queríamos era felicitar a Javier Esparza como líder de la lista más votada. También queríamos felicitar a María Chivite como representante del espacio progresista más votado. Y en cuanto a la valoración que hacemos en Contigo Navarra, Zurekin Nafarroa, de los resultados de esta noche. Lehenegaren zorionak irabazleei, eta horren ondotik nabarmentzen ari da oso testuinguru zailean aritu dela koalizio sorberria, eta alata guziz ere indar gehiago lortu dutela espazio soziopolitiko aurrerako jarentzat, eta
Maria Txibiterekin mintzatuko direla, Nafarroko parlamentuan ikusteko zer nolako gobernua era daiteken, horretaz gain esaten ari da, hainbat udalerritan sartu direla, hainbat udal batzatan sartu direla, eta haiekin batera, espazio aurrerakoia horri zabaldu diotela espazio handiago, horretaz gain zale militante guziei eskerrak eman dizkie. Gero ebairen emaitzen balorazioa egiten ari ginen, engeru moztu zaitut, ez daizero eriago zenuen? Dena dela, hori aparte utzita, eta hori etorkizunei begira, garbi dago etorkizune hurbilean, gero abaik segituko duela paper eta eginkizun importante bat izaten, eta gobernu aurrerakoi bat sortzen baldin bada, eta eratzen baldin bada, izanen duela bere lekua. Dena dela, aurretik, nik uste gauza batzuk aurreko gobernuan, baina lotu hauak izan behar behitu ez dela. Eta beraien estrategia informatiboa, komunikatiboa, eta bar, landu beharko dutela aldez aurretik, landu duten, baina aixere gehiago. Egiaren aitortzen, uste apalean eta komunikazio politikoaren ikuspegitik aurre kanpaina eta kanpaina ona egin dute, ikustarazi dute haien lidera jakinda haren tiradizoa oso garrantzitsua dela, geroa bairen emaitzei begira, baina jakina 4 urtez nahikoa desagerturik igaro eta gero, ez da erraza. Alde horretatik, emaitza hauen ondotik, galdera ikur bat izan daiteke, Edurne, zer gertatzen den Usue Barkosekin, ziklo baten amaiera den, pentsatu behar duten alako lekuko aldaketa bat egin behar duten geroa bain bai ala ez, zertan geratzen diren kontuak? Bai, ala da, nik uste dut alako talde, pertsona baten inguruan sortzen diren taldeak, beste bat prestatu behar dutela, edo beren sakontasun bat egiku behar dutela gizartean rekiko, ez, partidu bezala, eta hori beste era batera lantzen dela, eta hor gainera ez du balio egun batetik bestera, ez du balio hemendikan 4 urtera Usue jubilatze bada, zer gertatuko den hor, ez dute itxoin behar, ez? Nik uste dut lan luzeak direla hoiek, benetan hor jarraitu nahi badute, ez? Nik uste dut beti ere, esparru politiko hori badago, hor dago. Nafarroan bada, esparru politiko bat, zentrotik eskuin aldera, eskuin muturrera iritsi gabe, eta abertzalegoaren munduan, abertzalegoaren eremuan mugitzen dena, eta ezkerra abertzalearekin bere leia egin behar duena eta bere dialektika izan behar duena. Eskuina eta ezkerra abertzalegoaren barruan badira, eta badira Bizkaian eta badira hemen ere. Eta dialektika horreri begiratu behar zaio begi errealistekin. Hoiek izan ere badaude abertzalea ez den beste eremu politikoan, eta hori gauza normala da. Inork ez luke esanen PSOE eta PP elkarrekin joan behar dutela hauteskunde batzuetara, zergatik, esparru politiko ezberdinetakoak direlako. Gero esparru horietako bakoitzean badaude bere ezberdintasunak, ezkerrean beti izan du dira 2 anima edo gehiago, eskuinean ere 2 anima edo gehiago izaten dira, eta hori guzia. Baina hori horrela izanik esparrua badago. Gero behar bada ideologiako behar diren zehaztasunak, hori da, seguru aski, geroa bain ongi zehaztu beharko luketena. Arestian esaten ari ginen, ez da, azken 8 urteotan, 2015-etik nahiko harreman hona auki dutela, geroa baik eta EH Bilduk eta geroa bai, azken 4 urteotan nahiko rolantzekoa izan dute, eskatzen ari zarena da, paradigma aldaketa bat geroa bairen aldetik, izan ere, sorburua nolabait ere badu, gero zatiketa izan zen, baina zuk zeuk sortu zenuen Nafarroa bai hartan, eta ordutik eta orain arte, beti aurrera koitzat jo izan dute beren burua, indar politiko bezala. EAJ barruan egoten alda edo, badago biztan denez. Eta ez da gezurra, zeren eta esate baterako eskubide zibilei begiratu ezkero, gogoan izan behar da UPN, bere historia guzien, eskubide zibile guzien, aurrerapen guztien kontra, dibortziotik hasita, dibortzioa, abortua, denen kontra aritu da beti UPN. UPNek representatu du, orain Voxek representatzen duena, bere historian. Banaka, eztabaida guztietan, salbuespenik gabe. Orduan, tokia badago, ideien zehaztasuna falta da seguru aski, baita ere estrategiena eta hori guztia. Eta gero dago beste arazo bat. Eta beste arazo hori da,
garbitu beharko dutela beren harremana PNV-rekin nolakoa behar duen. Zeren geroa bai, Gipuzkoan ezin daiteke izan PNV dagoelako, baina PNV hemen izan daiteke geroa bai egon arren. Eta olako gauzak galdetzea eta esatea irrati batetik mintzatzen ari naiz. Behar bada lotxagabekeria pixka bat egiten ari naiz, baina ditudan urteak izan da, 76 lehenko egunean beteak, nire ustez badut eskubidea eta askatasuna olakoak esateko, edo ahots ozenez pentsatzeko, edo ez da la Juan Cruz jauna. Patxi Zabaleta, irrati honetan badaukazu nahi duzuna esateko eta egiteko askatasuna. Oraintxe igo nahi baduzu gure mai gainera eta zapata dantzatu, bejonde izula. Libre daukazu bidea. Ea, itzuli dira gure entzuleak. Ukidugu txakalaldi bat, nik uste dut arazo teknikoek eragindakoa, baina emeki berreskuratzen ari gara eta pare bat mezu dauzkagu. Ea bada, ongi ematen ditugu. Lehendabizikoak hala dio, EH Bildu geroa bai, ez dira 100% elkarrekin ere iristen datu bat aintzat hartzeko modukoa. Eta beste batek galdera dauka zuentzako. Gabon, 2019an alkatetza lortu zuten alderdiek babesa berretsi eta kasu askotan hobetu egin dute gaurkoan. Izan daiteke beste titular bat. Iruña eta Burralta kenduta. Tutera, Eguesibar, Barañain, Zizur Nagusia, Tarrabia, Berriozar, Guarte, Antxoain. Bat egiten alduzue, irakurketa horrekin galdera zuzena, zuentzako. Egia da, kasu gehienetan, horietan gehienetan, alkatetza duenak eutxi iten diola, eta kasu batzuetan hobetu iten ditula emaitzak. Botere ikaragarria da. Bai, gero lehen esan dutena, legaldia oso traketxa izan da, esan nahi dut. COVID-ak asko baldintzatu du, eta COVID-aren aurrean, alako erranka handiaren aurrean, egindakoa ontzat ematen du, eman duela gizarteak, ez? Nik hor jarriko nuke historia, ez? Txibiteren kasuan, nik uste dut garbi dago. Oso garbi dago. Eta batzuetan udaletxetan ere bai, udaletxetan lan egin delako horren aurrean, eta ez jendeari laguntzeko hainbat histori jarri dira, eta hortaz, ez? Txibiteren kasuan beti ere, ikusi behar da, izan du dituen bitarteko guziak izan da, agertu ahal izan duen guztia agertuta, ez daigo, Gauza bat eginen dugu, gero mintzatuko gara Txibitez, izan ere, zuzen ere, haren agerraldiaren zai gaude, eta horretik, oraindik egiteko daukagu, zurekin Nafarroaren emaitzen analisia. Esan dezakegu eutxi diola parlamentuan, 3 ordezkarirekin, hau da, lehendik ahalduguk eta izquierda ezkerrak zeukaten ordezkaritza bera, eta lortu dute berriro sartzea Iruñeko udalbatza. Nik uste titular nagusiak horiek direla, hortik aurrera, irakurketa zein Edurne? Nik uste nolako interrogante handi bat bazegoen hor, ez? Gertatuko zen, nik uste dute udalean adibidez, ez egoteak 4 urte hauetan, noski oso zaila egiten du jendeak lehenbiziko ezagutzea, izen berria eta urrengo konfidantza sortzea berriro, eta orduan nik uste emaitzak onak direla alde horretatik, ez? Ez dakit, helburuak lortu direla nolabait, ez? Parlamentuan eustea eta udalean berriro sartzea. Eta hortik aurrera nik uste proiektu berri badela, hor esparrua badago oso garbi, eta aurrera egiteko nik uste gogoak ere badaudela. Salto hilgarria egiteko prest, lagun artean prest eundekete arriskuak hartzeko, gaueko 12 izateko 9 minutu falta diren honetan, izan ere berriro baluartera jo behar dugu, badakizu zer nolako arazoak eduki ditugun lehen konexioa lotzeko, baina badakigu hor badaukagula Reyes Ilintxeta, Koldo Martinezekin elkarrezketa egiteko prest. Ea zer entzuten dugun, ea konexioa egiterik daukagun, hori ikusten dugu Reyes, hori ikusten dugu Koldo, nahi duzunean aurrera Reyes. Badirudi arazoa dauzkagula, norbaitek esan diezaiola berriz mesedez irudia tapatzeko, esan nahi dut, estal dezagun kamera do bestera telefonoz egin dezagun. Guk segituko dugu bitartean Nafarroa zurekin, koalizio sorberriaren emaitzekin. Patxi, zuk zer diozu? Nafarroa zurekin ni buruz. Nik uste dut lortu dutela beren esparrua mantentzea, esan duzun bezala, 3 parlamentario zeuden lehenago, 2 Podemos
ezkerrekoak eta beste bat izquierda ezkerrakoa eta orain 3rekin sartu da. Bai, segi batxi. Beraz, nik uste dut hori lortu dutela, eta gero Iruñeko udaletxera itzultzea garrantzitsua da. Eta nire ustez horrek ematen dion irudiak balio lezake beren tokian mantentzeko. Gogoan izan behar da, apustu hori etzela bakarrik Nafarroan jokatzen, apustu hori jokatzen zen estadu guzian ere. Orain ezin dugu aztertu beste tokietan gertatu dena, ez dauzkagulako datu horiek eskura. Aztertu beharko ditugu horiek guztiak banaka-banaka, tuterako aztertu beharko dugun bezala. Baina edozein kasutan, nire ustez, datu itxaropensuak dira jentzat, eta nire ustez positiboak gainera, gehiengo aurrerakoia eta ezkertiarra duen Nafarroan, politikako erakundetan hori ordezkatu egon dadin. Engero, zer diozu? Deus guti erantzi dezaket, baina garbi dago, zurekiren kasuan, ere estatuan zer gertatuko den, hor ere badago, esparru horretan badago lehia bat, badirudi Nafarroan lehia hori gainditu egin zela, nola baitere, estatuan gainditu gabe dago, momentu honetan ez dakigu austura horrek konpontzerik izanen duen, berriz ere josteko modurik izanen den, eta horrek ere, nola baitere, ondorio batzuk izanen ditu Nafarroan. Ez dakigu nolakoak, baina izanen ditu. Esparru hori handiagoa izan da, 2018ko hauteskundeetan, eta eixera handiagoa izan zen. Eta hor ematen du galako baso komunikante batzuk eta badaudela PSN-erekin, PSN-en boto emaileekin, eta pentsatzen dut, eta niri gustatuko litzaidak ebentzat, markaje handia, PSN-eri markaje handia eitea. Ea ala den, edo zer gertatzen den begira, datu bat bidali digu entzulen batek, horretan dio, azkenean Iruñeko udalean, UPNek 30.000 boto, eta EH Bilduk 27.000, 3.000 botoko aldea. Patxi, beste garai batean, pentsa ezina, kanpainanen ondotik, hor geratu da kontua. Bai, baina nire ustez, boto kopuru ederra da, ez dira gauzak hor bukatzen, eta joango dira baita ere aldatzen denborarekin, nire ustez oso emaitza onak dira, atera direnak oso emaitza onak dira. Eta bakoitzak bere balorazioa egiten du, baina oso emaitza onak dira, eta bidea ematen dute, segitzeko borrokan, negoziaketen bitartez eta egin behar diren urratsen bitartez. Orduan gainera, hori horrela izanik Iruñan eta horrela izanik baita ere Nafarroako udalerri gehienetan salbuespenak salbuespen, nire ustez oso gotortua, oso konsolidatua gelditzen da EH Bildu, ezker abertzale eta aurrerakoi bezala Nafarroako mapa osoan. Ez du audioa sartuko, baina hor ari da Gartzia jauna, parlamentuko zerrendaburua PP-rena bere valorazioa egiten, aurpegi irribarretsuak ikusi ditu asmentan, Carmen Alba, Espainiako gobernuaren ordezkari ohia dauka gibelean, eta aipatu beharko dugu, hori ere, lortu dutela ordezkaritza Nafarroko parlamentuan, lortu dutela ordezkaritza Iruñeko udalean, eta hor kokatu direla etorkizunera begira UPN-erekin lehiatzeko moduan, behintzat ordezkaritza instituzionalari dagokionez, zain gero? Bai, baina nik uste, haiek, aixere emaitza hobeak, espero zituztela, nik uste lehia hortan garbi dago, UPN-ek irabazi diola, lehia hori, eta haiek batez ere egindako fitxaje guztiekin eta zera guztiekin, haiek nola baitere indarra handia egin dute, eta maitza hobeak espero zituzten. Inoiz historian orain arte diguztiot emaitza hobeak izan dituztela, UPN eta PP bakoitza beraldetik eta joan izan direlaik,
patxi horrituko da, patxi Bai, baino, bai. aixere memoria Gure hobea. disko gogorra. Duelagoz, baina ez dut uste pozik egon daitezkeni. Esate baterako Beltran zegoenean Iruñeko parlamentuan lau batzarkide zituen. Beti ere... Orain box zegoen, hori ere egia da. Hori ere egia da. Baina boxek hor atera dituen botoak lehenago ere izan du zituen, lehenago ere hauteskunde orokorretan da presentatu zen box eta atera zituen 30.000 boto, Hor, aipatuko dugu hemen, inkesta guziek asmatu dutela, gehienek zioten, ezta, eskuineko eta eskuin muturreko alderdi guzien artean lortu zituztela 20 parlamentari, hain zuzen ere Navarra sumak zituenak, eta horixe bera lortu dute, 20 parlamentari, erran nahi baita 15 atera dituela UPNek, 3 PPNek, eta beste bi boxek. Beraz, horretan, birbanaketa bat izan da, baina azkenean, ikusten dugun beste zerbait da, Navarra sumaren barruan zeudela eskuin muturreko boto emaileak. Ez da inolako ez ustekoa, badakite. Ustekoa las gauna zen. En fin, ez da sekulako titularra, baina ala da, biztan denez, empirikoki frogatua geratzen da. Hala da. Gertatzen dena da, urrengo hauteskunde orokorrak, direla peperik komeni zaizkionak eta UPN-erentzat zailak direnak. Eta hor zer gertatuko den, esate baterako segitzen baldin badu Espartzak UPN-eko ordezkari bezala, UPN-ek bakarrik aurkeztu beharko du eta zaila izango du. Hori da... Aita Ponteik horik gabe, Madrilen Aita Ponteik horik edo referentziazko alderdirik euki gabe, oso zaila da. Espartzari dagokionez nabarmenduko dugu 15 eta 11, nahi baita UPNek 15 eta PSNek 11, horrekin 26 iristen direla, eta bintzat aritmetikoki posible da bidezidor hori Nafarroako jauregira itzultzeko PSNren eskutik. Izan daiteke gaueko beste lerroburuetako bat, nola nahi ere, ari ginen alderdi popularrari buruz, Edurne, horren inguruan, ze iruzkin egin zenuke? Nik Begoña Alfarok esaten duena, eskubialdekoak ez direla botoa ematen joten fitxatzera joaten direla, eta garbi ikusi da parlamentua meintzen. Santiago Zerberak ere nabarmentzen du hori, esan ez dutela zalantzarik egiten. Hori da, udaletan nuk gehiago sufritu dutela, Iruñan berakada egin dute denen artean ere, baina parlamentuan denek elkartuta berdin dute, osea, ez dago boto galerarik, inundik ere, eta hori eskerraldekoak badakigu askoz gehiago sufritzen dugula, banaketa dugunean, Orduan, alde horretatikan, bori, jendea boto ematera juten dara gari. Ez dakigu datu bat falta dut nik eta da parte hartzea, Oroko azkenengo parte hartze hori ez da atera, eta nik uste dut horrek garrantzia handia daukala. Zergaitik, 70ko parte hartze hortan baldin gaude, hemen ikusten ditugu nahiko herri batzuetan, hor inguruan dagoela, niretzako gutxi da, esan nahi dut, 3 pertsoneko bat iaia ez da joaten botoa ematera. Eta nik uste hori demokraziarentzako eta gure gizartentzekoa gogorra da, Zai gaude, erratera edo esatera nindoan, zai gaudela txibiteren eta Esparzaren adierazpenen zai, gaueko 12ak dira, oraintxe amaitu dute alderdi popularraren agerraldia, pentsatzekoa da, biotako batek oraintxe hitza hartuko duela, egoitzetatik zer dioten lankideek, PSN une batetik bestera, aterako dela, hor mugimenduren bat badagoela. Eta beste kontu bat, begira, neure burua zuzenduko dut, esan dut, iruditzen zitzaidala horre zentralen giroa etzela horren beroa, oraintxe Aritz Paskualen mezua, handaukagu lankidearen mezua, festa giro ikaragarrian daudela, adierazpen gehiagori jada ez duela inork ematen, eta txilmafia jarri indutela, eta jendea dantza batean dagoela. Hori bada, gaueko beste datu bat. Horregatikan ez daiz joan ni. Hemen ere festa latza egiten aldugu, saioa maituta, argi gera bedi. Zer jan eta zer edan badaukagu. Ederki, bada, geratzen zaigu, balorazio egitea UPN-erena eta PSN-erena. Ez da hitzein izanen den hitza hartzen azkena, ongi iruditzen bazaizue, UPN-erekin segituko dugu. Azkenean, 15 parlamentari, Nafarroako parlamentuan, azkenean lehen zerrenda, Iruñeko udaletxean, zer diozue, zer iruditzen zaizue, ze atakatan geratu da Javier Esparzaren alderdi regionalista. Hor, hauteskunde hauetako, ez dakita, inkognitariko bat zen, ia ikusiko ote genuen Javier Esparzaren burua, zera alako bandeja batean, ez? Hortarako behar zen,
esate baterako Pepek beste bi zinegotzi edo 3 ateratzea Iruñan esaten zuten bezala, inkesta batzuetan orduan aterako zen lehendabiziko indarra. Eta 26 ez iristea parlamentuan UPSN, nik uste dut hori ere garrantzitsua. Hori ere. Erabakigarria zela. Izan ere, azkenan zertarako lertarazi zuten Navarra suma, PP aldentuta zentratzeko eta zabaltzeko bidezidor hori. Azkenean zabali geratu zaie, etorkizun ertainera begira, beraz, apustua aritmetikoki behintzat bideragarria da. Bideragarria da, eta nik uste, zera, bere zaleen artean edo bere botomalen artean, momentu horretan Javier Espartza justifika ezake, egin duen guztia, egin duen guztiak bere prezioa izan du, bere prezio barnean izan du, austurak izan dira, hau da, bere errai guztiak bota ditu operazioetan. Eta, ez zaio, haingezki, ez zaio atera. Nik uste dut, Espartza segituko dugula ikusten, Nafarroako politikan. Mezu bat, gure entzuleena, abertzaletasuna 8 urte igaro eta eserleku kopuru bera, berri txarra, beste irakurketa bat, ezta? Esan dugu EH Bildu igo dela, esan dugu geroa bai jetxi dela, baina azkenean elkarrekin loturiko basoak dira, nolabait esateko dena dela, UPNrekin ari ginen, urrenkera aldatuko du, bestela beti azkena geratzen zara Edurne, eta azkenean beste denak esan dituzte. Zer riozu UPNeri buruz? Hori, ni ados nago esaten ari denakin, Espartzak zeukan erronka gogorra zen, nik uste dut oso gogor jokatu duela, eta ustura handiak izan dituela barnean ere, eta hala ere, jendearen erantzuna izan du, hor mantentzea nik uste dut lortu duela, bai boto kopuruetan eta bai eserlekuetan. Orduan, eta tuteraran izugarria, alde batetik, orduan, hor jarraituko duela pentsatzen du nik, garbi dagoela. Zer diozu, Patxi? Ez, zalantzarik gabe oraingoan jarraituko du, eta jarraituko du inkesta gehienak ematen ziotelako Peperi igokada bat handiagoa. Eta orduan hori ez da gertatu, eta orduan indartuta gelditu da zalantzarik gabe. Eta gainera, horrek ematen dio, esaten ari geran, alderdi sozialistarekin bat eginda, boto kopuru hori parlamentuan gehiengoa izateko. Hori gertatzeko ordea beste baldintza asko ere badaude, eta dago Madrilko gobernua, eta dago Madrilko gobernuan PSOEk norekin segitu beharko duen gobernatzen, eta hori guztia orduan beste gorabera asko ere badaude, eta nire ustez hori importante. Eta entzule horrek esaten duenaren aritik, 16 zeraulki abertzale, 50-etik, nire ustez, eren bat da, eren hori, beti horrela esan izan dut hemen. Gaztatxoen... Baina horrela da, orduan, nire ustez, hor badago, urte askotara begiratu ezkero, abertzaletasunaren igoera bat, eta batez ere, ezker abertzalearen tinkotze bat, orduan, nik ez dut egiten, entzule horrek egiten duen gogoeta, baizik kontrakoa. Nik bai. Nik uste otor gaudela. Polemika bengoz, Euskal Herri Irratian hauteskunde gauean, lokatza behar dugu. Ia da, nik uste oso mugiezina dabilela aspaldi hontan esparro hori, ez? Hor ez doala, edo ez dirudi, zera gehiagia hunditzea doala, ez? Eta hori, etzat, datu ezaguna zen, espero zena, baina, etzat, nibentzat ni abertzalean, ez? Orduan, alde horretatik, ez dut oso konten egoteko motiborik. Ederki. Realitate eta desioaren arteko, realitate tematia da, realitate tematia da, eta eren horiek hor daude. Realitate oso tematia da, eta Nafarroa realitatea baino tematia. Begira, gogora etorri zait, horre gogora etorri zait, arestian erabili duzu esamolde bat pentsatu nahi dut, eta nik hori Radio Euskadin urtetan, 10 urtez, konpartitu nuen solasaldi bat Javier Ortiz, pentsalari eta kazetari eta gizon handiarekin.
eta alakoetan beti esaten zidan, ez, pentsatu nahi ez, zu pentsatu, aztertu beharrekoa, eta ez jarri nahia, eta esaten zidan hori oso nafarra zela. Dena dela, oso nafarra dena, Aritz Pascual lankidea da, eta badaukagu Zentral Cafe Antzokian, okerezpa naiz, parlamentuko zerrendaburu, EH Bilduren parlamentuko zerrendaburu, Laura Aznalekin, eta kasu, igual moztu beharko dugu izan ere, Maria Txibite oholtzara ateratzen ari da, Sarasate pasealekuko zeran. Bueno, hasiko gara Laurarekin, izketan hasten denean, eten beharko dugu, Pascual, ibili pixka bat adi, otoi. Nahi duzuenean, Laura, Bai, gurekin daukagu Laura Aznal, kostatu zaio etortzea, besarkada asko jaso dituelako bidean, ez da, Laura, unkituta ikusi zaitugu, taula gainean. Bai, oso pozik nago eta oso arro sentitzen naiz eta, bueno, unkituta ere, bai. Luzea egin zait, zenbaketa oso luzea, bai. Baina azkenean emaitzak oso onak. 3. indarra izatea lortu du Euskal Herria Bilduk, eta hor taula gainean esan duzun bezala, bihartik aurrera lanera eta zuekin hitz egitera. Horrela da, berriro diot, lehenengo indar politiko aurrerakoia, edo indar politiko aurrerakoi bozkatuenak lidergo hartu behar du erakunde guztietan. Hori da bide bakarra, bide demokratikoa, jendearen borondatea errespetatuz. Eta Iruñan ere bai. Ikusi dugu ze gorakada izan dugun ere Iruñan, eta bueno, nik uste dut gurekin hitz egin beharko dela bihartik bertan. Laura, utziko zaitugu, Maria Txibitere hizketan ari delako, mi esker honitz eta zorionak emaitzen gatik. Eskerrik asko zuei, mila esker. Eta bagoaz Maria Txibiteren gana, mila esker Pascual, dagoeneko hizketan hasi da, jardunean oraindik lehendakari den emakumea. Absolutamente polarizado, el Partido Socialista ha mantenido y ha consolidado su espacio político. Por lo tanto, es una valoración positiva. El bloque de gobierno sigue sumando más escaños que la derecha. Por lo tanto, nos disponemos a liderar badago mezu bat, gobernua sostengatu duen blokeak segitzen duela eskuinaren aurretik, eta beraz, hor asmo bat azaldu du negoziatzen segitzeko, gobernua osatzeko, azken legealdian hor gobernua sostengatu duten taldeekin. Ez da akusagu bereziki Irribarretxu zenbait inkestatan gorakada iragartzen zioten PSNeri parlamentuan, eutsi dio, bere horretan geratu da, eta ez dakit horrek asebete duen Maria Txibite jauna. Zaleen, jarraitzaileen eta alderdikideen eskuzartak jasotzen ari da, ea zer gehiago dioen. Esta noche son, válgame la redundancia, el resultado de la campaña. Y el resultado de esta campaña tan polarizada ha sido que ha crecido Bildu y que ha crecido Vox. Bada, esan bezala ez da oso pozik emaitzekin, biztan denez, esaten ari baita asko polarizatu dela kanpaina, eta horren poderioz gora indutela EH Bilduk eta Vox. Hor parekatu ditu biak ala biak, gobernua eratzeko negoziazioi begira, ez da mezu baden. A las posiciones más radicales. Erradikaltza jotzen ari da biak ala biak, ez da parekatzen ari den. Tiene reunión de su comisión ejecutiva regional, donde bihar zuzendaritza batzordearen bilera egin dute, hausnartzeko, analizatzeko, zerrelako emaitzak izan diren, bai parlamentoan, da baita udaletan ere, udal batzuk galdu dituzte, beste batzuk irabazi, eta horre udala lorrean ere zabaldu beharko dute epe bat aztertzeko emaitzak, eta ikusi zer nolako gobernu aurrerakoi sortzen aldiren Nafarroako udalerrietan. Ikusi beharko da, hor izten duen akordio posiblea, gero bairekin eta zurekin Nafarroarekin, ala EH Bilduri ere atea zabaltzen dio. Orain arte esan duena da, bere asmoa dela, udal aginte talde aurrerakoiak sortzea. Eta jada eskertzeaekin hasi da, beraz hor jada moztuko dugu gaztelania batuan egindako agerraldi hau, eta berriz dio zenbait inkestatan gorakada iragartzen zioten alderdi sozialistari, batez ere parlamentuan, zenbait udalerritan, eta
badirudi ez dagoela erabate kontent Maria Txibite anderea. Baluartera itzuliko gara, izan ere arestian konexio arazoak euki ditugu eta eskuzabaltasun handiarekin zai geratu da Koldo Martinez, Geroa Bairen Iruñeko zerrenda burua, hor Reyesin intxetak elkarrizketa egin diezaion. Ea bigarrenean lortzen dugu nahi duzunean aurrera, Reyes? Bai, espero dugu oraingo honetan ja zailtasun tekniko guztiak gainditu izana, eta hemen gurekin berriro Koldo, eskerrik asko. Ze valorazio egin duzuen gazi gozoa ez da? Ez dugu lortu nahi genuen emaitza alor guztietan, baina Iruñako udala hitz egiten badugu, genituen bizen zinegotziak mantendu ditugu, eta eman den tsunamia kontutan harturik, nik uste dut hori nahiko emaitza ona dela eta pozgarria. Eta gero, badago beste, zorioneko beste datu bat, eta da, bai Nafarroako Parlamentuan, bai Iruñako udalean, talde progresistak garela gehiengoa osatzen dugunok, eta beraz, horrek nolabaiteko itxaropen ispi bat ematen digu, ezta? Hemen zegoen Jon Gondan ere bai, Zizurko alkategaia. Bai, eta gehiengo absolutua lortu du Zizurren, eta hori ere datu pozgarria. Eta zer esan nahi nizuen, ez? Geroa baik argi eta garbi esan du kanpaina osoan, eta jaio ginen momentutikan esan dugu guk beti gobernu aurrerakoiak eta anitzak bultzatuko ditugula instituzio guztietan. Eta, bihartik aurrera hori egiten saiatuko gara. Eta, aurrek ere, nolabaiteko itxaropen bat ematen digu, ezta? Nola ikusten duzu Iruñeko udalaren alkatetza? Atzo ez arain egun, kanpaina bukatu zenean, azken mitinean argi eta garbi esan nuen, gauzak ez direla politikan, gauzak ez direla automatikoki gertatzen, talde progresistak elkarrekin eseri eta mintzatu eta akordatu egin beharko genukela, eta bihartik aurrera hori da guk geuk behintzat egingo duguna eta bultzatuko duguna. Eta gure erantzukizuna argia da, hori egingo dugu, besteen erantzukizuna, edo besteek zer egiten duten, beraiek jakingo dute. Posible ikusten duzu Elma Saizek atzere egitea eta... Ni ez naiz pesenekoa. Elma Saizek nigatik esan zuen joazan egunean nintzela Bilduren agente komertziala, eta nik uste dut hauteskunde hauek frogatu dutela Alderdi Sozialista izan dela Bilduren agente komertziala. Horixe, Koldo Martinez, eskerrik asko. Zuei, mila esker. Eta hoxe da, hemendikan baluartetik kontatzeko dugula, honetan ja dena ari dira biltzen, oaindikan gelditzen dira hemen gonbidatu batzuk. Eta horixe da, gauak eman duena, hemen baluarten Uxue Barkos joan da oraintxe bertan, balorazio gehiago etzuenekin nahi, eta bihartik aurrera berriro lanian. Gero arte. Etzen gau erraza izanenez Uxue Barkosentzat. Begira, bazirudikeen Geroa Bain rolik zailena Koldo Martinezek zuela, Uxue Barkosena baina oso zailagoa, bazirudikeen polarizazioak Iruñeko udalean eragin ziezaiokeela ordezkaritza guzia galtzea, batzuk hori ere aurre ikusten zuten, eta azkenean ez da hori gertatu. Teoria bat jarriko duen mai gainean, ea zer iruditzen zaizuen. Fenomeno simetrikoak gertatu dira EH Bildu eta Geroa Bairen artean. Geroa Baik, bazuenean hautagai bat lehendakaria izan zitekena EH Bilduri botoak kentzen zizkion, eta EH Bildu aldiz, bazuenez alkatea izan zitekeen ordezkari bat kentzen zizkion Geroa Bairi. Duela 4 urte ja da, ziezazkieken, patxi, zutongi egin, baina kentzen altzizkien boto guziak kendu zizkion, eta beraz bere horretan geratu da, eta aldiz, beste aldean gertatu da, jada, jendeak etzuela ikusten Uxue Barkos lehendakari bezala, iruditzen zitzaien oso zaila zela, eta nolait ere boto bat itzuli da Geroa Baitik EH Bildura. Gertaztitek, hor garbi dago, Astian Patxik, ipatu du esparru politikona edo esparru ideologikona, baina garbi dago Geroa Bairen eta Bilduen artean hor badagola lerro bat oso difusioa kasu batzuela.
Bai, zalantzarik gabe. Orduan, alde horretatik, dantza alde batetik bertzera, gertatu izan da lehenago, eta gertatu da hauteskunde hauetan. Orduan, bai, alde horretatik garbi dago, boto erabilgarria, boto utila edo inutila erabiltzen dela esparroien artean. Segurazkiko zebera gertatzen zaio. Nafarroa zurekin ere, bai, nik uste dut hor badagola hor tarte batez. Ikusi gaur geneun izquierda eskerra Aranzadi eta aldugu Podemosen artean 2019an Iruñarako batu zituzten boto guztiak gutxiago atera dira orain. Hoiekin bakarrikan bi izango zituzten eta bakarra izan dute, ez? Orduan boto eraginkor hori izan da, polarizazio bat egonda eta bildurekiko boto hori egonda, ez? Ederki, bagoaz derrepetean sarasatera, hain zuzen ere azken konexio egiteko Josu Manuzarekin, ikusi dugu zer esan duten, nahiko genuke kontatzea oso labur, berehala hasiko baitira izketan UPNeko ordezkariak, bueno, ez, utzi beharko dugu ganu gerorako, izan ere Kristina Ibarrola agerraldia hasi du, Kristina Ibarrolak, alkate gaiak, UPNren alkate gaiak Iruñean. Ea zer dioen Ibarrola andereak. Dado hoy su apoyo. Pamplona eskertzekin hasi da. Esaten ari da Iruñeak UPN hautatu duela, Iruñean agintzen segitzeko, tartara aldarrikatzen ari da bere burua alkate moduan. Ez du ordea gehiengo osorik eta ikusi beharko da hori lortzen duen, ala ez eskuzartak ibelean, beste alkate hoiak, Enrique Maiak, Javier Esparzarekin batera. Eta esaten ari da, Iruñeak Kristina Ibarrola hautatu duela, alkate bezala, bidea itxi nahi dio, PSNeri bestelako maniobrak egiteko. Haren irudiko Iruñeak gauza gehiago esan ditu, ez dela ez abertzalea, ez da independentzia zalea ere, eta esaten ari da, saiatzen ari da berpizten ardatz konstituzionalista, esan ez gehiengo konstituzionalista zabal bat badela Iruñean. Eta hartara imposizioari, sektarismoari, EH Bilduri ezezkoa eman diola. Aitortzen ari da alaber, ez dagoela erabat kontent, bi gauzarengatik. Lehendabizikoa, espero zuelako sostengu are handiagoa. Izan ere, haren proiektua honena zen Iruñearentzat eta Iruñeak merezi zuena. Eskuzartak Esparzak eta Maia Gibelean. Esparza nahiko kopetillun. Eta esaten ari da, alaber, oso albiste txarra dela. Iruñarentzat EH Bilduk azten segitzea. Eta esaten ari da, espero duela, azkunde hori epe motzekoa izatea. Horre polarizazioarekin segitzen dute estrategia bakar moduan. Nik uste dut horre azpimarra egin nahi dutela, zuzen ere bestelako akordio bideak itxi edo iste aldera. Bere burua aurkezten ari da aurrerako hitzat, eta hori ere adierazgarria da, ezta PSNren gana hurbiltze aldera. Zer naiz ni? Aurrerako ja naiz, PSNrekin akordioak lotzen alditut, Iruñean zein parlamentuan. Hau da, itzulpena gehi interpretazioa aukerezpan naiz, ezta? Bai, interpretazioa gehiago itzulpena baina. Bila bide diferente dira, Bai, itzulpen gitza eta interpretazioa batera ikasten dituzte. Uste dut ez dela hau zehazki. Baina, tira, akaso esparza hasi arte, egiten aldugu valorazio bat, zer genukean pendiente, PSNez eta UPNez ari ginen, anabas batean, zer diozue, zer nabarmendu nahiko zenukete, hauteskunde gauaren azken txanpa honetan. UPNeri buruz, esan nahi duzu? Bai. Jakina, nire ustez resultatu onak atera dituzte beraientzat, hain zuzen ere, beren eszizioa izan duten PP oso urruti gelditu delako, inkestetan ematen zizkioten 4 eta 5 zinegotzi atera ditu 2, eta parlamentuan ere ematen zizkioten 5 eta 6 parlamentari, eta gelditu dire 3. Orduan, nire ustez, UPN-ekor bere hildoa edo bere nortasuna aurrera atera du. Eta aurrera atera duen neurrian
orain esparza hasiko da izketan da, nire ustez hasiko da esanez, irabazi ditugu hauteskundeak. Baina esan duzu esan, etzinela igarlea, zu analista zinela soilik, zer dio. Ez, baina esan dute, erronkak botatzen ditut, batzuetan irabazteko eta bestetan galtzeko. Ea entzuten dugun esparza jauna. Todo el trabajo, todo el magnífico trabajo en un contexto muy complejo. Eskertzen ari da militanteek egindako lana. Eta esan nahi duen lehendabiziko gauza da. Ea bada. Del Partido Popular, del portavoz del Partido Popular, diciendo que era una buena noche. Lehenik eta behin oroitu da bidelagun hoiekin. Peperentzat gauna izan dela esan du. Eta esaten ari da EH Bildu indarturik ateratzen denean, beraz sekula ez dela kontenti izanen, eta sekula ez dela izanen gau ona. Hau da, polarizazioarekin segitzen dugu, interpretazioarekin ere bai, bideoiek itxine dituzte. Pese a todo, alata guziz ere, hemos vuelto a ganar las elecciones y somos el primer bueno, bigarren gauza izan da, ez el primero. Ui, ia, asmatu duzu. Ez bete-betean. Lehen indarra dira Nafarroan, espero ziteken inkesta guziek ala iragartzen zuten, ea zer gehiago esaten duen upeneko buruak. A todos los navarros y las navarras que nos Nafar guziei eskerrak, zehazki boto eman dieten nafarrei, sorpasorik ez, egia esateko hori ere bitxia zen, iragarpen hori. Zenbait inkestak edo inkesta bakarrak irrati etxe batena zioena sorpasoa lortzezakeela PSNek. Eta esparza esaten ari da bere alderdiak segituko duela izaten erreferentzia nagusi, hiltzat eman dituzte, baina haren aburuz inork ezinen du UPN hil edo desagerrarazi, inorretzaio gailenduko. Irribarretxu, akaso etzegoen horren kopetilun arestian, Esanen dugu, nahiko pozik dagoela. Bai. Una mayoría absoluta en Tudela. Gehien gozoa tuteran. Y hemos ganado y somos la lista más votada. Zerrendari bozkatuena un aplauso dira. Para Tudela, para Alejandro. Non gehiago. Y somos la lista más votada en Pamplona, en Egues, en Barañain, en Estella, Barañainen eta beste balekutan. Nik uste dut honekin jada amaitutzat eman dezakegula kontua, eta itxiko dugu ere, hain zuzen ere, Iruña Park hotelean daukagun lankidearekin azken konexioa eginen dugu, Peio Arginarenarekin hain zuzen ere, Peio, ze giro, deskripzio bat nahi dugu, zer esan duen entzun dugu, zer ikusten ari zaren ez dakigu? Bueno, ikusten ditugunak esparzaren aurrean batez ere dira UPNeko karguak. Hemen publikoa hundirik ez dago eta bueno, zinegotziak direnak eta parlamenturako kideak direnak ikusten ditugu. Eta ezer gutxi, bada entzun dituzue, mezuak, zer esaten duen, espartzak eta Ibarrolak eta bueno, EH Bildu eta UPNren artean hor dagoela lehia eta tamalez hori dela errealitatea. Gutxi gora bera hori da giroa, horiek dire adierazpenak. Ederki, bada estimatu dago lan bikaina, Peio. Eta jada ongi iruditzen bazaizue, amaituko dugu bi galderarekin. Nor zai, barkatu? Ganuza zai deneukan berarekin azken konexioa ez dugu egin. Josu, Ganuza, zuk ere lan bikaina. Sarasate pasealekuan guk ikusi ditugu irudiak, baina bakarrik oholtzarenak. Entzun dugu zer esan duten, zer kontatu duten, jakin nahi duguna da. Sarasate pasealekuko egoitzan, ze giro hori oso adierazgarria izaten baita. Beroa, epela, nola ikusi duzu giroa? Nik esango nuke Juan Cruz, zera, lehen holtzan ikusi ditugun irudietan, baina berotasun handiagoarekin, eta nolabait festa eta ezakit, emozioek estanda egin dute, behin Maria Txibitek holtza utzi duela, zuzenean etorri da, gure ondoan genituen militante batzuen gana, hemen ere zituen senideak, haiekin besarkatu da, elkarri besarkatu diote, eta horri iaia negar malkotan ikusi dugu Maria Txibite, oraindik Nafarroako presidente denak, eta sentsazioa hori da, askoz baikorrago agertu direla, behin holtzako deklarazioiek amaitu, eta urbeldu zaigu ere Ramon Altzorriz eta mikroetatik kanpo esan digu, haien aurreikuspenak edo gogoak behintzat bete egin direla, mantendu nahi zutela haien indarra, eta gobernu aurrerakoiaren barruan indar gehiago izan, eta hori bete egin dela, eta beraz behintzate legebiltzarrari dagokionean, pozik, esan bezala askoz unkituagoa ikusi dugu Maria Txibite, behin
oholtzatik jeitsi dela, ere hurbildu da kazetariak agurtzera, eta orain, berriro joan dira bigarren solairura, bertan bilduta bai zeuden esekutibako kideak, eta beste guztia oholtza gainen esan du, bihartik aurrera, balorazioak eta mahai gainean aukera guztiak jartzeko unea izanen da, oraindik hemendik hainbat militante gelditzen dira, eta kazetariak ere gutxinaka gauzak jasotzen hasi dira. Ederki Ganuza, lan zoragarria, mila esker anitz. Eta aitortuko dizuegu, ikus entzuleo gauzatxo bat, hemen hitzarmen bat genukan gure maiko kideekin. Hitzarmena zen, saio egitea 11 arte, merenduaren truke. 12 dira ia, 12 eta 27. Ez dakitoren gehitu beharko dugun zerbait, tragoluzeren bat edo zerbait. Gosaria edo zerbait martxa honetan. Amaitzeko, nik uste dut analizatu beharreko guztiak analizatu ditugula, hori horrela titular bana eskatuko dizuet, nahi baduzue, bi titular bat izan daiteke parlamentura begira, bestera udaletara begira, titular bakarrarekin ere moldatuko ginateke. Zer diozue? Nik titular bat jartzekotan esango nuke Nafarroak berretsi egin duela, orain arte zeukan egitura politikoa. Eta esateagatik zertaz postu naizen, posten naiz, lehendabizi EH Bilduk aurrera egin duelako, bigarrena naiz eta pixka bat jetxi den gero mantendu delako, eta hirugarrena eta batez ere, eta gero ikusi behar dut estaduko beste tokietan zer gertatu den, Elkarrekin Podemos eta Ezker Batua eta Batzar eta guzti horiek osatzen duten plataforma horrek bere sarrera egin ahal izan duelako. Etorkizunak esango ditu beste gauza askoz gehiago. Edurne? Nik esango nuke bai Nafarroan eta bai hainbat udaletan, momentu honetan, bai PSN eta bai EH Bilduren eskuetan, eta haien emankortasunean edo eskuzabaltasunean dagoela hainbat gobernu progresista lortzea. Aingeru, azken hitza, ardura handia da. Sekulako irrati gaua itxiko duzu. Hitz bakarra. Bota. Ikusiko. Ikusiko. Ordan zentzuga behutzi duzu saioa. Ez badu balio, deus argitzeko, ederki gabiltza. Bueno, tira, nik beste gauza bat gehituko dut. Egiaren aitortzeko, azken hitza nik hartuko dut. Hasieratik esan dugu, gaur irrati gau interesgarria izanen genuela, demokraziaren festa ezkenekiela izanen zen ala ez, oso lelo, igatu eta tipikoa iruditzen zaigulako, baina bagenekien irratiaren festa izanen zela. Hala izan da, gozatu dugu, baina sufritu ere bai. Zergatik, bada lantalde osoa izan dugulako lanean, hainbat kolaboratzaile ere bai, egin genezakeen guzia egin dugu, talata guziz ere gure esku ez zeuden zenbait alor teknikok huts egin dute, infografiek zehatzago esan da. Zenbait lankiderentzat oso egoera gogorra izan da, asko sufritu dute, eta ikusten ari naiz kristala zaharago, aurpegi luze bat, baino gehiago. Argi, egon bedi alimaleko lana egin duzuela guziz eskertzeko eta alegindu gara gure komunitateari alik eta zerbitzurik onena ematen. Gertazitekeen lehen aldia zen irratitik telebistara salto egiten genuena lehendaizik ordu terdia bikain egin dugu gure esku zegoena. Hortik aurrera arazo tekniko hauek izan ditugu, ez zegoen gure esku, beste enpresa batek egin digu hau eta beste plataforma batekin egin dugu eta plataforma horretan bazkide txikia gara, tokikomen barruan. Sekulako zerbitzuanak ematen dizkidute, baina bazkide txikia gara. Zer eginen diogu bada alimaleko gaua izan da, eta akaso lantaldeko kideek pentsatuko duzu, Juan Cruz animatu nahian ari da eta zurikeriatan. Bada argi gera bedi enaizela bakarrik ni hori uste duena, hitzez hitz irakurriko dizuet Jose Luis Aizpuruk Euskal Irratietako, Ipar Euskal Herriko Euskal Irratietako lankideak, zehazkiago adierazita albistegietako buruak bidali didan mezua, izan ere aurretik mintzatu zen gurekin, ikusi zuen zer egin behar zuen, interes handia zeukan Ipar Euskal Herrira eramateko eredu hau, eta zera bidali dit, ikaragarria egin duzuena, zorixonak. Bada hori, lantaldeari, zorionak, eta bihar gehiago, eta aldela, hobeki. euskalherriairratia.eus
Iruñerria entzun, ikusi, gozatu.